Haupa, arratzaldeon ikusen zule, hemen gauz, buletin serieseko laugarren asteburuen, 3 master jokatu hostien, 6 talde hasi ziren, 6 kolore ezberdineko, eta 4 talde sailkatu dira, slam nagusi honetara, hemen 10.000 euro diru sariten banatuko dira, eta gaur barisekuen, oin, 6 eta ontxe lasterraziko da 5 minutu barru, lehenengo final erdixe izango da, 4 partidu daukauz, eta, bueno, lehenengo komentauko dugu ze talde sailkatu den edi, talde baltza, Erika Talise da nesken bikotie, eta Aron Dargoitia mutilena, talde urdine, oin jokatuko darenak, talde La Rosa, Joseba Zuloagoan taldie, Maite eta Maia, Txanika eta Atain. Gero daukagu bestaldetik talde urdine, Urbieta, Iñaki Urbietan, Lur eta Frida, Erik eta Salegi, eta talde Morea, Atainen talde Morea, Naroa Arai eta Zelaia Oienar. Orduan, oin, lehenengo hasiko gara, lehenengo nesken final aurrekoagaz, Lekue da euren kapitaina, Roberto Lekue, Espainiar hautatzaile bada bera, eta bere neska bikotea Erika eta Alice die, Markina Xemeindarrak, eta euren kontran Joseba Zuloagaren bikotea, Maite eta Maite Ortiz de Mendil eta Maia Dodikotxea. Ontsa hasiko da partidue, Erika, Alice, Maite eta Maia. Ontsa aurkezpena ingo dozkue, lehenengo goratu behar dugu, Erika eta Alice. Erika oso neska potentie, momentu honetan dauen aurrelaririk onena esan genke, edo onenetaikue, inor gutxietzi barik. Eta bere bikotie, Alice Arriaga. Oso pelota sartzaile, pelota asko sartzen dau, asko benetan. Eta bere euren kontra, Maite Ortiz de Mendil, Gasteiztarra. Oso teknika ona dauken neskie, eta abiadura faltajako pixkatxo bat. Eta Maite Ortiz de Mendil, egune daukenien, alde paredik, oso aurrelari fine, eta batez ere teknika politxe dukena, eta atzien Maia Goikotxea, berritxuarra, 14 urte daukez, 14 urteko neskatilie, eta oso indartzu bera. Euskal Selekzioko atzelari titularra da, Elaia Bogenovaren bikote jolastu izen dau, eta hortxe daukau, ontxe Jaialai ligeko txapeldun izen barri da bera, oindala 2 aste jokatu zen, eta partidua azteko talde La Rosako Joseba Zuloaga kapitan modun dauken talde La Rosako Maite eta Maia pelota hautatzen ikusten ditu, hemen kamaren aurrean ikusten dozu ez, Erika eta Alice, honek lasei dagoz. Ia ze pelota klasetate hotzen. Ez dakigu motela bizixe zeinetako da den, nik uste dut bizitxuetako da dela. Ze Erikari peloti ekentzi hori izaten da nesken kategorixan helburu nagusixe. Eta ia ze pelota klasetan da den. Erika badakigu gero, bere gustuko pelota bat topatzen badau, oso aurkari gogorra dela, eta hori. Partidu bat galtzen ikusti ez, oso zaila izaten da, baina, Maite eta Maia oso aurkari gogorra di, eta ikusik hau. Hemen hasi da partidua, Maite kondo kendu saki, Maia
Erika. Hoxe, Erikari pelotik kentzen saiatu bida maia, o bote lasterrien oso ondo. Erika katzera, hoxe ingo da, batzera eta atzera, dominau tantu, eta gero aukeri daukenin, ikusi hau txapelketa honetan, aurrien bukatzen abilela. Maite kondo errebote hau, ezker horren ikutu da kanpora urten daren arren. Baina, eta Alisek ezin sartu. Partidu hasieran, azkenengo partiduen ikusi genuen, Aliseri aurreko asteko finalian ez, finalerri dixen bardine pasau jakon. Lehenengo lau tantutan edo utze iban, palo, eta laute bapes hasi zile pentsetot. Baina gero, partidu guztin, geisha ezeban utz bat iken. Ikusiko dugu gaur olako egune dauken, eta hementxe Maite bigarren sakian bile. Alize atzeratu. Alize. Bueno, oin lehenengo partiduen, berbalagun Jon Zabala bulet eukiko dugu. Arratzaldeon, bulet? Arratzaldeon da nahi. Bai. Zer moduz, azti zelan junda, aztelenien posik egongo za, aztelenien Durangoko masterreko Boixe, Jai Alailik hori izen duen, ez da? Estreno izen duen aurtengue, temporada barrikue, eta gaina irabaziz, Bai, Martinez afizio bien duen, atzien, ibaluzea biso jogatu duen, da... Maite mi paret politxe, eta Erikak emoteban helduko zala, da, tanto politxe. Ondo eta, da. Bai. Eta, bueno, ez apena mazego, joan jogatu duen Aztelenin Durango, li hasi, eta, bueno, hori irabazito izan. Izan nintzen, oso ondo hasi partidu, apurrepe galdute, kantxa faltio geixea pentsatu, baina, bueno, gero kantxan topetan hasi ginen, da, ondo guzan, da, hori Aztelenien, aurtengo zazpigarren finala dute. Nik pentsetot, irabazti toketan da. Bai, lehen nina guzinen komentetan, ez da, zazpi final jokatu da, sei final jokatu da, seire galdu duzu zela, ez da? Bai. Asko da, sei finaleta egeti, baina, ostras, seire galtzi, nahitxe, Eterno segundo, hombre, ez da, da, a ber, hori guen, kontra dizu, gogorra eduz, handik aleke, defentsan oso ondo jogatzen den bi pelotari, aurrekun kriston partidu jogatu den, eta, bueno, alegin dugu, atetan, baina, bueno, a ber, partidu politxe guztuan da, da, zogu emoteun. Hartu, bueno, amenga lehenengo final aurreko ikusten, gaurre lau partidu luze daukauz, eta, bueno, gero suerti daukau, gero bigarren partidureko Mikel Arrea aukiko berregalagun, iruta, Alizen haitxe, hirugarren partidun atain, eta gero laugarrenin, laugarrenin bat ema, sorpresa bat aukiko. Bai, gaurre luze egon bio berbetan, goixe ikutu egon maiak, eta tanto ere. Baina lehenengo bi neskak jogatzen dabe, ekipoa goitxeko neskan. Bai, altxetu da, bai. Eta holan emozio gatuko, atzenengo bi partidutako, hemen nahitxe, edozein resultago egon dabe, edozein pasaulik gero mutietan, finala zein izango han deziditzeko, atzenenak horre dira, ja ekipo modu puntuetan da dela. Ja astun dira, zela kondizien puntuetan hori arte. Eta hori ja, neska eta mutien artean lortzen den resultago, bizena sumauko da, ekipo zure finala ditzeko. Bai, orduan oso garrantzitzu da, aldala zek bitzen irabazi, eta gero gaina tanto berak girde, Bai, da hori puntu erdi zeu, importanti, Claro, horra probak eitzen hau simulazioek, ez da? Batak zet bitzen irabazi, ez dakite bestik iruzetetan, da euren taldekidiek galdu eta ez da ize, Pentsote, txakepeten modun probabilitatean ikusi duzela, eta hori pasauko da, ez dugun ikusi. Erikari motx gatuako, Alisek ezin sartu eta Erikari motx. Bueno, ikusten dugun lez, lehen komenta gotena, ez da?
pasan azteko final aurrekun be, hirugarren masterreko final aurrekun be, olaintxek, hasi zin, laute bapeseo galtzen hasi zin baltzak, ez da? Bai. Eta bai, Alize utz eta utz, gero utz bat ipesoan inpartidu guztien, baina lehenengo lauretan apurtxu bat hori gozan, despistaut edo kantxan jartzeko. Bai, emoten duk, azpadizen kostetan dukela partidu hasierak partidu sartu egoti edo dane kostetan. Apur bat, beti za apur bat hasieran ostio edo, baina bueno, bestelan kiston partidu jogatuan, finala jogatuan, finalan gaina hasieratik amaiera. Bai, finalin esan, Erikape oso ondo, beti beran mailan, baina Alizek harritxuzten zelako ondo jogatuan, da hori joko maili ere guztien badu, pareja gogorra baltzena. Bai, Erikak normalin beran partidu ditzen dago eta atzelarixe laguntzen botze, ja oso gatsa berari irabaztie, baina bueno, hemen partidutan agaltzotxu, behitxu honek Erik eta Salegipe, emote ben txapelketa guztien ezingo dela partidu hori galdu eta batein ez du hartu txue eta bestiek galdu indabe Antxon eta Aratze gaztian kontra. Baina lehenengo zeta 15-3 irabazitxe. Bai. Lehenengo zeta ia noko zango irabazia duela baina. Egin izan, lehenengo zeteku are joku zen izen normala. Erik eta Salegine. Tanto baten zenbat, bote pronto. 6, 7 bote pronto bata bestean antzetik sartu bizien artean. Aronek isakoan ikusunan, ez gauzaute, desesperote, esabizen zer. Eta ulertzet eta, kanpun ero barain epentzean, ze bota dituzu honik ba. Baina, gero betxu, bigarren zetin da hirugarren, buelta. Gaztelerin gero, urrestiaz da honek inberroetan, komentetan partidu da, da eza inozien hori da. Are jogatu den lehenengo zeta, eramaneko pareja honen nahi behar, gerra asko mogotio. Bai. Asko izan zilekin, are gehiena. Benetan be. Gero guzta, bigarren zetin da hirugarrenin, gero Argoitia eta Aronepe kristuan zeta jogatu zituen, bigarren zeta hirugarren nahi zezin. Lehengu txartu ezo jokatu. Ez. Baina ez ziakuen tanto bat, Dana eltzezin. Aronek utze iban errematean, baina bueno. Atzein arretxo biban da. Ikuste zen, imposibilizala, ari tanto bat eitxi. Maite luze. Hemen dabe... Horre zentzazio, akordo ere izten diri, Winterra baten aritzen kontra aurre gurtien jogatu duena. Lehenengo zetin, pentsot numeru gerote honen bizitzu zen, 24 pelota sartu zituen, da 12 tanto egin. Da bota, 13 jugada dizitzen. Danak, perfecto. Da faiau gana, zabaleko txapi ikutuan, osate, milagro sartu. Impotentzia, zentzazio bat, zetaz amaitu zain holan nahi bezan, holan desespetu zen, holan. Tranquil, holan zelako tanto izena, barrun izena? Kampo roto. Kampo markau dau, bai. Ondo oto da. Ez da. Holaran bera izan, ez desesperau, ze holan badi, leziako indezen, kontradizioa meritxua. Gero holaran nahi be, desespero erengo zentzen ez da, hor, astelenin. Irabazin otrago? Bai. Esan, telebizioen ikusteko esen bota, orduan ez dugu... Ez dugu, enoan auki aukererik ikusteko partidorik, ze berta ezin izenoan jun, eskerra horban gora. Lehenengo zeta adibes, hasi ginen, laune. Ez. Lehenengo zeta laune hasi ginen, da sortzi tantu gizezin, Ibar Luzeoan ere fallu. Alkarre bitutze duela, pentsatzen duen, bueno, partidu harra batu du. Ondo, zeo. Beha gero ze partidu oso onak urte bela irakurriot, Bai. Bixek, ez da? Lehenengo zeta gurie, izan, esan izen oso ona. Neupe bastante fallo, enitzen topetan ondo kantxan, lauzibe kosta jakone, partidun sartzi, Baina gero, bigarren eta hirugarren nahi izan, nik pentsuto bigarren eta hirugarren pelota bat faiau nahala, urrestipe tantuk eta ondo moritzen, da Ibar Luzea berak, kiston pelota gatxak sartzen egin izan, holaran be oso ondo egiz izan, gero ja, partidu txudutu zen. Horre gule, maiai bote korrido lagabotzen, hobeto ez da? Bai. Maite bai pelotari bat... Batzutan itxutu itxen da, pelota gatxeta sartzen
frantzesen estilua. Beran paretik hori errak, zestipin eta askotan sartu itzen dugu, baina horreko bada, atzela izela. Baina, behitxu, bosna partidu, oin arte ez dugu gauza hondirik ikusi, baina, bueno, berotu ala, honepe, pasan aztin partidu bi oso politxek ikusi gendu zen, eta, behitxu, maiten errebote oso ona, Bai, lehen komentu gana, maiteke tekniki oso politxe duke. Gero beste, gul pelotak atxegiz eta sartzen alegintzen da, eta hortxe gule erigabe ondo, barrure. Delanteri izeteko faltagona, beloztziai hainketan. Ez da oso harine, kosteitxako mogitzi aneurrin da. Hori faseti bai pentsetot, mejore bileko leukela, bera fokun gora itxeko. Baina bestelan oso pelotari tekniki, juak eta ondo botatzezu. Da maiak botako zuen berane hori rebesa zeitzen da bene dejadatxu edo... Bazten bat seguru botatzezu. Azkenengo aztitan botatxu batzuk, Bai, 14 urte dukitzeko kriston personalidea dugu. Bai. Da oso ondo jogatzen dugu, Astelehenin Durango jogatzen da, Bai. Ligako txapeldunek, Women Winterseko txapeldunen kontra jogatzen da. Hori da, desafixue, ipinitze izena ez da, eramanek, desafixue, Elaia Amaia, azken baten Euskal Selekzioko pelotari titularrak izen zinek, Elena eta Arain kontra. Elena bertan Durangoku eta gero Arai Markine eta erdi markinar bat. Bai, gurasu markinarra dukez, markina xemindarra dukez Elenak, bera Durangarra izenarren. Eta hori mone jai handi zeitze maitei eta buruz gain. Gupa elekitzegotan, Elena Arai azungo ez da, edo? Bueno, guke, komentarista onda, imparzialak izen bidau, da, bueno, bai. Baina komentarista onak izazu. Así que... Zik egin Elena Araien alde horre gurin. Ona zintzela baina... Partido on batek urten da izela eta gero mutiden finala edarra dago. Urreizti Zabala, zeinete hori, Barandika eta Lekerikan kontra, Gernikarren kontra, hori horren astun bixen kontra enbiko zube biharra. Enbiko, bai. Enbiko da biharra. Behitxo, haitxoetu hau eta egin gau tanto, ez? Erika aldo. Bai, Erika da pelotari bat, beratzi txerdixen asko ikusten dana, ez da? Indarra handu izauken lez, alizei laguntzen. Atzeratzen da. Baina oso ondo kantxan koloketan. Atzen hori zen, injarra eta horre gauzak eta badeukez, baina nik geixen apresietotena o geixen guztetatena kantxan zelan. Zelan mogitzen den? Koloketan den. Beti da beranto gizen. Ez hori muti eta erunde, López eta Mobil. Eta Maite gora. López askotan egon, ez dara Mobil zen, lehentu hori, baina beti da pelota. Bueno, atzenera llegoa, sortzitxe bost, azkenin, lekuen taldi aurretik. Esan dugu oin emakumezko daz jokatzen, baina euren emaitza oso garrantzitsue dan arren, beste bikote... Txein, bai. Ia, entrenatzaile entzungo dugu, kapitxana. Atzera, segi atzera. Zu oso ondo, venga. Maite! Maite, vamos 5-2 ganando, no eches dos paredes. Sigue, tenemos que seguir la misma dinámica. Atrás, mete derecha, pasito al ancho y dale de abajo, a los pies. Venga, Ya, que estamos ahí, ¿vale? Oso ondo. Y de revés sin levantar tanto. Levanta mucho y dale abajo duro, para que le venga con un poco de escapada a los pies. Vale. ¿Valiste? Venga. Venga, Maya, Beraien pelota aquí no hay hondo, Beraien pelota igual chua. Es la misma, han cogido la nuestra. ¿Están con la nuestra, seguro? Sí, están con la nuestra. Vale. Ba, gero aldatu ingo dugu. Vale. Beste bat. Eta, Alizeek hartzen duenean, igual egun pixkan atzerago. Si no te va a echar al puente, Ya. Venga.
Venga, oso ondo ari da, Venga. Amaita, serio, atzera. Venga, amaia. Bueno, danok entzun dozuen mon, Bulet. Honek, Joseba Zuloak ezagutze Maiteri, aurretik doizela, aurretik jundinen partiduen, hoxe dinamiki jarraitzu bibala. Ez azteko biparetak eta botaten, funtzioneten daben gauza bat eitzen dago zenean, jarraitzeko bardinean. Ez itzultzeko eta botateko atzera, eta hori, eta rebesaz joten denean ez altzetako hainbeste. Joteko frontizen beraua eta bizi-bizi alizei hanketa legetako pelotie. Maia baduke kapaziai hain goizien jobarik Erika parestako egisa. Maite izatzen, Maitei. Maia izatzen olantxe segitzeko eta azkena, ez botateko beste olako inventoik. Han, behitxo, beste tantoak Larrosen alde. Boiz ezatze eta gero peloten kontu meinda berba. Itxurie Maite eta Maiak eta den pelotiaz jarraitzu dabe Erikak eta pelota bardinaz. Eta Josebak ezagutze pelota barrixetateko, aldatzeko. Baltzak nahiko pelotie bizitzie, Erikak atropeietako. Da isa Maia deukene inarraz, pelota barrixazu Erika paestako kapaz izen bileuke. Egisa Erika lehen zazumun atzeratutzen da ondo. Da ordu kantxa asko kurtzetu, baina, bueno. Sortzik sei, Erika taliz aurretik momentuz. Eta hori partidu ez du, ia Joseba Zuloagan ahindu edo gomendizuei kasu itxotzen. Basikamente atzera jokatzeko, bizi-bizi jo, hanketa aliz etorteko da. Maitek aurrin hartzen da nien eskumiaz, hanketa mozteko hori, bixen tartera. Eta ikusik hau, ia zelan doien. Hemen, atzen noin tanto dana kontan da. Bai. Empati gonesko gero tantoak gaitxik igual paso balza finala. Maite, ondo. Eta korro permiso da regula finalin, así que... A ber, permiso gogoratu zelan izango din, Bulet? Permiso ekipo irabazliai, 9.000 euro, emongoakoz, haurek repartitzeko. Nire idei da pelotariko 2.000 euro eta kapitainai 1.000 euro. Eta bigarren gatzen den ekipuei 2.000 euro emongoakoz. Idei pelotari bagotxai 5 euro emoteku da. Adibidez, Erika Alizeia 1.000 euro irabazteko. Master bizek irabazitxo ez, master bagotxeko 5 euro, imagino irabazten 3.000 euro. Ondo da. Nik Marquinhos Granes lama irabaztxe, eramanaz beste toriko horretan. Así que... Hombre, zuek semi-profesional modun da gero aparte gauke zeuen diru sarreri eta, diferenti bada ez da. Baina, bueno. Bai, bakotxak patrozinorak eta hori eta... Eta, bai, hori da. Zentzik arua, dizu, laguntza. Hori da. Baina, bai, honek azken baten honek di afizionau edo promesa batzuk sartu ezu ez, gero pelotari honape bai, baina ja puran dozitxoen, erika salegin da modun. Eta ero neska bonek, azken lehenengo ligan jokatzen da neska di, dauzenik honen adidataz jokatzen hemen ez da. Izate garrantzitu izen da hemen, neska zein mutil, permiso bardinek eukitxe. Hori ez da paestan kirol askotan, zestan be ez da paestan da, bueno. Zestan mundun paestan da gauzo bat. Da igual, txago guztoko ez da, baina zestan mundu paestan da gaur egun patrozinadore aldetik. Neska baduk ez diru laguntzak erretza lortzen du. Atzein laguntza fiskala duki, nesken txapelketa bat patrozinetan mazu hori. Eguneko 40 buelta bitxatzu da horre guztanak. Orduan hor aldetik neskak dirue lortzi honek guztako eta lagun ditxetzu da. Gero egizea, baina gero aparte... Mutilek igual, jente gehiak hartetzu
zein velozia itxik eta hori ba. Eta tradizioa itxipa, mutiek, orduan, bata bestiaz, nire ustez behintzet, konpresa dutzen da, zein honako kirol baten, ba, ez izan tradizioa eta baina, nik nesken partik ikusten goza gutxot, Ja, asko vale, gaina. joku gelditxo edala egixea, a ber, normala da, baina sartu itxen dabe, zu baino gehiago, arai bat... Arai ni baino sartzen dugu. Arai beste zein sartzen dugu, esan bat, nahi esaten nesketan dugu, arai baino gehiago zein sartzen dugu. Arai ne baino sartzen dugu eta Erikak esalei baino izan mutitzen. Baina, bai. Ez, ba, orduan, klaro, hemen, behitxo zela elegante, rebote da ben maitek, oso postura politxe. Asko mejora di. Da, untxatzen esatzutena ditxipa. Niri justuena behitxan duten, bat danei premiso bardinek. Bai, izen bilamon, gaina gaur egunik olako... Partido bardinek, importantitza bardinek eduki neska eta mutil da dinot ligarako puntue zinua asuntuen da hori. Nitzak garrantzitu zen da, bardintasun, igualdadie, ez imagen aldetiko. Geixa, justifikauten moduz, motibatua izi, ba. Azken batean di, pelotari xedi, bardin. Osa, di pelotari xedi, a punto. Hemen ez da... Bai, baina, klaro nirean laga ez dara izen, ja. Ondo gatzeko gaur egungo... Keba. Ez, hori... Justifikazio bat deuke, logika bat deuken ditzat. Zuk hori beti demostrazu, ikez be bai, eta zure beti tiru korti jundila, ez da? Orduan ba... Bai. Hemen, bueno, partiko horra jarraitzen dugu, 12-7. Markiño eskolan, 25 neskadaz. Eta urten, 4 barri apunto di, pelotarisek 4 barri apunto di, eta 4 neskak izen di. Hori gorakai eta hori... Apoio den bida, lagun den bida. Aldan danien. Venga, Erika, txupa! Pelota zuan, goixe, gora jonda. Gaur nik ez zait, danape apur bat kokildut edo, bixer klasifiketi hori garrantzitzu da. Finala eta... Ez dugu ikusionik, ez remate politx bat edo... Baina, bueno, baltza ja 0,5 eta seguro da dintzen. Bai. Apurtxo bat segurure jokatu nahi zen dabiz, eta askotan segurure jokatza zoi zenin behakatzak eitzen di. Ze segurure zoi zenin esan dugu asko pelota asko sartu bizule, eta hemen mundun peloti sartzia gatxean azkenin. Behin sartzen bozu, botako zu, eta beti izan da, pelota bakitza sartzen denak aretxik irabazten dugu. Bai, berez, entendiuk eta dena esan dugu errotza, la kontraizu baino pelota bakitza sartu bizule. Bai. Hori errotza hono gatxan, ja... Alperri da, 20 tanto itxie, gero ez pozu sartzen. Alisek esker horman ondo itini, maite. Maite gedarra pelota zue, ondo alize. Boti baina, ez dut ikusi. Ez, bai, nik ez dut ikusi, eta maitek... Justo nire pari izen da, egizea, jueza esazpiko harren onda ez da erretza. Bixerre finaletan bi eukikeuz, bi juez eukikeuz, da... Bi juez eukikeuz. Esan, jueza oso ondo ikusi hau txapelketa guztien zierre. Jueza kategorizia dura. Bai, nire egonda pelotazo bat edo beste jugada, bat edo beste... Hori, kejauaku ez, baina... Da nire utzate... Falleti normala. Bai, baina fallo bat oso gitxi izen da. Guk ez da ikusi holan fallo exagero horik ikusi. Neupe, sarri ojo ez da, gero importantia nun zeu izan... Eta buruz gain, Erika gozo indartzu errebote dau. Untxe adibidez geuk ikusi dugu, hemen boti, 12-13 arro inguruen, zazpitzeko hori ikusi, ez da errotza. Da geixatu duzu, ba. 14, Erika eta Alize horretik. Eta azkenengo sakitako hau Erika luze espada bintzek. Sake ona. Maia gazpi-azpitxi jo, Erika sartuko da. Maita esatotza itxepe, baina maita bari garroti duke darra. Eta maitek ezin erun, bastartu de joako, eta lehenengo zeta talde baltzantzat.
ikusi daun, txapelketa guztien ikusi daun lez, talde baltza izen da, talde erregularrena, zailkapen ligan be, punto geixen eta txune, punto geixen eta txune, partido geixen irazitxune be bai, ze bai, Erika Alize alde batetik, eta Aron eta Argoitia, eta euren kapitana bezan emida, Roberto Lekue. Bai. Perfecto. Ondo Erika, ondo. Velozian, beratxua, arriesgau barik, bixen tartin boti moten badau, baki zelan ibiltzen izen eberate kantxak kostau itxeako, mobi du, ez daka horrebotera, bota bixen erdire bai, no da? Ali, perfecto, zabiz, bi, baina, bueno, zuko lantxinik, ez da guzi, ezkani bera behatzen da errebeza bixan di, bueno, batzuen alde tokatzen da, bestatzen kontra, osea que... Nago lantxen, Erika Saki oso ondo izateten, erreboteaten mararia, Importantia, eusezeta, irabazten azten bada, muy importante. Eskani mentalmente, venga, ekin, Erika, entzun. Bueno, Bulet, esaten ebarin ez da, talde baltza, bai neskak Erika Alize eta baitxe Aron eta Argoitiak itzesko txapelketin dabe. Jokatu itxuen Master Bixetan oso ondo ibili di, partio geixan iraziz. Partio bat galdu ez da. Hori da, bai. Eta kapitxana be oso ondo ibili da, berape Erik eta Salin kontrako partidun esate baterago aginduk denpora guztien moten joku aldatze ban eta azken irazi ben. Nire ustez kapitxana be oso ondo dabil. Denpora guztien da pelotarixen gainin. Horre hierten da kapitanen esperientzixe eta importantzixe. Bai, eta ontxe Alizei be barretxuk urtetze, esatze, Robertok esatze, kapitxanak esatze, Alize oso ondo zabiz, oso ondo zabiz, holan jarraitxu da, Alizek barretxua esatze, bai, da izten boti, zuk ikusi zune, betxu, Alize berak esan dago da esatze, leguek, bakizu zelan da, epailik batzutan aldea, bestetan kontra itxen dago, da, bueno, ez da belago ikusi, orduan geure alde toko da, eta, boixe, orduan ikusik haune da, eta beste gauzat ezautzena da, Erikak peloti bixen tartera botateko nozipein esatze Erikai. Dana beti rebotera barik, bixen tartera, bixen tartera botaten da benin, naztau itxen dile apur bat maite eta maia. Orduan nozipein botateko tartera. Ikusik hau horretan saiatzen dan, ikusi gendun aurreko partidun bekaso hitzela eta partidoi buelta mototzen, kriston ratxi gero. Bai, a ber, leku eduken esperientziziaz eta atzei selekzionadora Espainian da hori, bai pelotari mun da bai entrenadore mun, esperientzia askoko pertsonia, orduan neupe horre izango bazten, zabala bota kostau botako naz. Ez topestan esango zenik. Ez topestan esango zenik, baina... Zuri asko bota, zure eskuma kortadi eskapadan, hori bipareta, kortadi esparkatu bipareta. Baina bai, atzei netu esan da, lekuek esaten matzu zoze, kaso eitzeko... Bai, ze kanpotik ikusten dagoena, beste ikuspegi bat eukitzen dago. Kanpotik dana errotze ikusten da. Gero barrure luti egatxa, ez da? Bai. Betxu, betxu, esan da, oin motxien, ez hau pelotari bisek mobitzeko. Oine motxien, rebotera bota biharrin, oinea rebotera botaten da ben. Gauzat diferenti bota. Bai, diferenti dabil botaten, betxu, maite karri dago beraz itxerdire. Horan kantxan huelgu zabaldu. Bai, ze ikusi da gaur ez dugu bota oinei, baina aurreko finale aurrekun batez be, pasan aztin. Zemate, betxu zabalera maiak eta oso tanto politxe. Hori adibidez goiko gehitzen dugu oso ondo errebesaz. Botatituz 3-4 behatzire. Aurreratu ireitzetzu, da gero derremende atzera botatitzu. Hori errestasun eduke. Bai, eduke hori errestasunea kontrola, oin ona, da orduan zuia mobitzeza, koloketeza kantxan, ona dabil botaten, da derremende atzera botatitzu. Zein gantzi dabil? López.
López, goiko esan duzu da esot. Ez goiko, López. López ikustu hau indartzu da, baina espaldixen, Ez da, barrio txizpi errekupero du, edo... Eitzen dugu pelotatzu zuaia botada nahi da benin, danba. Claro, es que, a ver, berak bauke kapazia di, baina ez dauke sentidu pelotazo danetan, dana emotia. Osta, rebote luzie, ia Erika zelan Erika perfecto, barrure, ia Maia beste aukerako pelota bat. Azpi-azpixen jo, baina Erika sartuko da. Erika goitxi bera, ez dugu pasau. Maite moztu, behitxo, Joseba esatzen mon. Ondo botado, Bai, Erika korta eta sartzen da, bile da. Eta oinuen bai. Adibidez, ni lele gurti, Lopezen kontra jokatu nuarin, Gernik eslama. Da, iraz izten, iruaren zetin, baina nik urtena, partido ona jokatu du, baina, bueno, alanda guzti, iraz izten. Da, pronto inotzen. Ia, ze ikustezten hori. Mejoretako? Hori da, zautzen, nik zentzazio hori, baina ze ikuste zeuke hori zatzen irabaziztezu da, nik ez dutena ikusten da. Esan egizten, zabala, hartu zu pelotazo dana eta danei emon itxetezu. Da, nahi txek goraua, beraua, danei soltau itxetezu. Orduan, niri erretza itxeate, epintxie, zure peloteta zebakit, solteta zoizela. Orduan, asko mogidu bihar. Enbitzezu, bata soltau, ebi soltau, beste bat iguale suabe bota herrimaute, tak, urrengo soltau eta holan dudi generetaztezu. Da, egizea, gero alein duintzen horretxe egiten, da egizea, holantxe dala. Atzenin kontra egizua, dudua generetatzezu, hau kapaz da botateko, baina hona dukete botaten. Orduan ja ez dakit nun egon be... Kontra egizu bota orduko ja, koloketan egin izan, deuken velozia egitxe. Adibidez, eskumiaz da, fijau. Bitxu maite zelago errebote garra bain, Ez posturio oso politxe duke, Adibidez, eskumiaz da, fijau, adibidez, derrio deuken kapazea goitxu bera da albotik eta hori. Posturi epintzen dauela, ja begiro gombiza ze postura epintzen dauen. Epintzen bada albotik edo goitxu bera. Segun ze postura epintzen dauen, zu kantxan posizioan edo biza. Adibidez, derrioa zu geldi gatzen baza. Goitxu bera soltatzea pelota iztozu ikusten. Edo albotipe bardine, zu albotipe, azten da albotipe pintzen da, zu behatziko arruzak gora begire, pagestatu da entero egiten. Orduan, konstantemente bilibiza, fijetan, bestiz errori. Errebezaz gatxau da. Bueno, espaiazten maietan hori, dejagatxu botaten. Gaur ez dutze ondo urten, gaur goiz samarra. Txapatik metro bir urtetze, gora. Horre gauza, ondo urtetan badau guapo baina berez sobran daz. Goitean biparitak eta mun sakien. Bai. Aurten ez da min bat bez, Egin baten bat. Bai, baina ez biza... Lopetaz jokatu da deni ez? Masterretan da, Marginez ban egin. Margineko Gran Slamin ez eban egin. Lopez euken atzien da. Haiz aurre urtin Bilbo nahi duan, 3-4, da gaina bate amaleun edo izela, claro, ondo urtetzen. Da, ondo urtetan batzu, atzain panika mo. Ondo urtetatzu, iez, puto amo. Baina berez, probabile behize guzu txarro urtetako, da... Eta gora maitak. Bitxu, lehenko markailo bardin ez da, bat eta lau jundiatzerik Erika eta Alize. Bai. Baina, hoxe, talde Larrosik kontutan hartu bidana da, Zuloak esatzena, ez da, euren kapitanak esatzena. Ondo funtzionetan dagoena, olaintxe segidu bida. Espada... Bestik urratzen espadie behintzet, olaintxe segidu bida. Baitxo, Maiak ondo kendu, Alize? Maite gatzeratu, errebotera, Erikak barruen perfecto, da bastar-bastarretik gaina, Maia, txopa, kendu gaina, edarra pelotaka die, Alize, Maite gatzera, oso pelotazo ona, baina Alize barrure. Leguek ezautzen lez Alizei, oso ondo zabez, behitxo Maite saiatu da sartzen eta hori be, ez dait, zeuza, zelarixe eta igule esateko hori behizango. Askotan paseen da, ez da? Aurrelarixe sartza badoi eta utzoitzen badau,
gero atzelari sartzeko gatxa ukitzen dago, ezta? Despistau edo ez dakit? Urranda basa bai. A ber, gauzia zua atzin zat, ikusten mazu delanteruan peloti dala. Epa, txitxaka, oso txitxak edarra. Bai, parkatu da gulet. Ikusten mazu delanteruan peloti dala, oso errez daukela. Berez fallu da, baina askota relajatu itxeza ez du, sartuko du. Eta errepente ez da ikutu behitzen, da eza, kolokaute ez tozu espero. Pelota ganeta koloko bida baina. Berez, daneta presto, hori paeztan damu niñoz atzin, bota dizun, txitxaka edo delanteru bota den txitxaka lo que sea. Eta kontra dizu reboteta, eta buena reboteta hori. Askotan da, batez gaztetan da, paeztan da, pentsetan zu, hau ezin da buena bota, da gatziza atzin. Botaten da buena justo-gustun, botetan da biko arrun, zure delanteru junda bi aurrera, ez da heltzen, gainetik paeztatze, da bigarren boti, zazpiko arrun. Da zageru, ez da denez preste gonda, igual, 11-12 arrun, gora behira. Hori da, zegu izasune, beti egon biza, beti segiduako pelotiei. Gero paseena, klaro, esate baterako, aritzerkiagaz basa bikote ez dago, honek ez dugu falletan, da falleten badau, nik ezio sartu. Ez da, igule hori relajazioe, holako pelotari bat aurrin daukezuenin, edo ez, edo beraz jokatzu zuleko ja behartutele sentitzen ondo jokatza eta partidu irabazta. Ze sentsazio egoten da, holako... A ber... Zu bardin jokatzu zu? Bardin sentitzen za, edo... Ez, niri ez idea eta pastatena. Aritzaz jokatzuten atzein bakit. Berak atakostera partidu eta geixa soiez, ez faieta edo aritzei berai laguntza partidu erresten. Eta egize da gero, pelota gatxa asko salbau ditzetzu, edo txartoko lokautu basa, salbau ditzetzu, orduan zure faiuk edo zure faio txikisek disimuleu ditzetzuz. Kantxan deskolokautu eza, ere izatezu sartu, da sartu, da peloti sartu. Pelota gatxa, eta tanto... Petxo, maite entxufaute da bile, Da hitzetzu kriston tantu, Gero segun zeinaz jokatzen zuen, adibidez, eta genik, olaran bataz edo adibidez telaiaz tokabatela urtean 3-4 bider, ja partidu beste sentidu baten hartu, ja partidu hartu zuen plan. Bale, hemen ja ataka duen bihot, ez da bakarrik eutzen ditzete hori. Ja. Ez da zure lagaten beran gaine joko gana. Momento batzutan aurrera erun bihot, adibidez, faieta zunin, segun ze pelotariaz, faieta mazu parea diru, ez dutzu horrek buelta moten. Aritzaz me cago en Dios, ni winter baten 16 faieun itxun da alan da guzti pagaitxu galdu no partidua. Zein Oixe Lopezen kontra izesana? Ez, hori izan... Eta... Frantzese kontra. Horbe igul maite bertan egon da, maite hilaga bihurtzen igul. Da askotan hori ez da, pelotari xepe alkarrei geisha altua berbain bide leukizu ez da. Boi, edo... Atzelari xegin dugu, beti berba. Aurrela ize bakarrik esan mitze atzelari xegi, horre rebotin... Hombre, pelota zeharra maite... Behien doi esen pelotak, delanteru esan mitze libre. Baina bestelan, atzelari xegi gomio konstantemente. Barrure bez pelotarixek. Sortzi txeiru, maite eta maia aurretik. Oingoen, abantaila edartxuaz, Ia... Ia, eustetzen, da hirugarrez eta eltsa zen, naholan... Hor, hemen pantailean bezalin zau izen, nahi bozu etorri frontora, gaur sarreri duain daukezu, Eta aukera garra daukezu, Honi beste 3 partido gatzen di, hau eta beste 3 partido. Da tensiño ondixe baina, Bizerko horako tanan idabe zailkatu, eta... Bueno, eta gaur sarrei doan, eta gero Bulletin Series Instagramo paginan sorteu deukie gaur, gako 12 arte. Bai, hori zelan da, Berta Bulletin Series sartu izari Instagramen, eta publikazioen bertan agertzen da, bizarrera Bizerko finalako, eta Winter Seriesako bono bat sorteetan da.
Atzein 150 euroko bonue da. 150 euroko bonue da. Eta, bueno, emisuen bakarra sartu horraze publikaziora, jarraitzu Bulletin Series pagini Instagramekue, eta komentaritxo bat bertan publikazioen, da ja sorteon sartuko sarie, Bizer goizin, emongoa irabazlie zein izendan, eta, bueno, aprobetxeu da, no? Bonue, Winter Seriesako finalak eta guztiak eta hori, premiso da harrala, pentsatot. Bai. Hemen barrido pelotarisek kantxaratu dira. Erika betilez kanpotik bintze tranquil ikusten da. Gero barrutik, bueno, bate jakin ez da. Atzera... Gaur, claro, hemen jokatzen da esan bikote bisepe, esango dabe, buf. Hemen aldanik eta emaitzik honena eta bi hau, puntu goixen eta bitxu, gero bigarren partidu, hirugarren partidu jokatuko da barrido baltzak Larrosen kontra. Eta... ez da argi, zeinak irabazileiken. Arona Argoitia Txanika atain. Atain bigarrena. Oinek ikusi mier, bueno, Erika Sakie, Maiak ezinke, hanketa botatze Erikai eta bitxuk, Erikak ezin sartu. Horra adibidez, hori zen da ejemplo bat, atzekuk horra euroera enbioan, da eskatu nintzen berai, atzekuan zata hori boteko horrio erretzau da. Ja egondan toki zen, ez iban. Peloti jagixo itxen da ninbe, gero velozia galdu itxen da apur bat ez da. Bai. Alisek bastarretik, Maite sartu. Alise. Maite Ortiz de Mendibel. Oin be, bigarren zetin oso ondo ikustu Maite, Joseba ditze kasu, jokaldi bat bera beste gota, petzot pelota bate bai dela txapa gainen, da bera Erikak sartu hitze. Orduan itxuri danez atzera kargeti erabaki dugu berape joko guztien. Maite, hogeta zenbakizaz lepuen. Hori zenbakizan handi dator? Bakotxak aukeratzen den zenbaki bada edo... Bai, bueno, oin bai, lehen izetezan Ameriketa altzizan egin emotetzuen numerua. Nik abiz berrota amasei, bertan, Dania junitzenin, haxe moztien da Eta ezker hor jota gero? Haxe gatu bate. Da, emotot zuena ez da? Eta zeitxozu, zeu izan, pentsau, urrengo urtien juten baza barrido numero bardinaz edo aldatu itxotzu, Ameriketan, da? Bai. Ez bardin. Beti za berrota amaseixe? Bai, emotetzue numeroa eta ja zer numeroa. Zuhor oine Dania jungo bazinak berrota amasei izango zinen? Argoite hau da Argoite emotien berrota amaseixe, baina esan da dutzeta Argoite, nipan oie, que se olvida. Winter eta Markine irabazti da Soser hori, ez da? Cristiano Ronaldo lez, ez da? CR7 hori saspixe ez dutzek entzen... Bestelan berrota zizi hartuko nahan. Betxu, beste tanto bat, eta betxu, 11 eta lau, emote bana, baltzak errez irazi dela, betxu. Oine, bigarren setien, 12 lau, talde Larrosa aurretik. Haue, holan amaitzen bai, tanteorako, Zenbat egin da belen, 8-15, ez da? Gero ikusi, haue 3 setetan erabakiko da. Larrosak irazten badabe, 3 setetan erabakiko da. Lehenin dabe, 8-15. Eta urrengo partidu set bitxen irazten badaue Larrosik edo baltzak, jazta, erabakitxe gatuko da. Betxo egun Erikak bastartute eta maia gutz, bonu gutz. Hau ez daki hau, batzuk marketen dago hori egindako alez Erikana bastartu dikote eta dalako. Baina maia oso ondo ikustu hau, oso gutzik itxi da itxen.
momentuz, eta ia holan jarraitzen daben. Euren taldiantzat. Ez da eskumiaz, bisegin manejetan da ondo, Bai. La mala urte urtxo. Eta maite gora. Gora. Maite gora. Gaur maite gora botatxu batzuk, Petzo goiko zarera pare bat botatxule eta esker horman beste bi edo. Ni pentso ta mala urte nego zenin maia baino bitxoa joatzen da. Akorrete zara, amala urte no zeukizen ezen? Ja pasai batzu. Ja. Zema pasai? Hogeita hiru urte etxo. Hogeita hiru, nien hori izata zema pasa bat esan. Maite katzera barrido, hortxe dauke hori. Da, Alizei desesperau eraitxe da euren fallu antxe topetia. Bai, zure lasta ziko, astigmatismo horre da. Ni? Ja ikustetu behiz egertizarra dute kantxa begire. Astigmatismo pentseto dala, enaz oftalmologu, baina betxu beste tanto bat atzien, eta mairugarren tantu, talde larrosantzat. Hau estu da. Han, epailai eskapo jotzer raketiek. Baina, zera, astigmatismo dela ustot hori begixan deformidadi, ez da honek presbizia esaten dana hori da, etorten dana, gure adinine igarten aztxena, Bai, bihar egu gauru, ezazten behin perrota ez itxik gauru era, da egizia, bi hiru jundide beti gora, da dana beperrota ez du izenin, Bai, Ojalá neuri toketan bat, señal honi izango ga. Heldu nazela. Da, bestela egin goztizu ez da, Memorial Bullet edo hemen. Memorial Bullet. Premio bakarri. Elegante, baina esku-eskure Erikak zengo mostingo. Ez? Itxo, atzera. Ez? Eta tanto, bai. Hori azken baten, bai, txitxak egin daue pelotik, ez da urten asko, da Amaiai uste baino berara etorriako. Hori be, izeden da, batzutan, Ontxe, zazpigarren tantu egin dago lekuen taldiek, amairutxe zazpi. Erika, tapa, Maite katzera. Lehengun ezagozten hemen partidu ikusten egoten damatek, azte garrile historia kontetan, gero naztetik garrile beste gozataz, da ez du lan maitzen historia parkatu hori itxen bau, baina... Han beste txitxagoak, Izaten bigu, Malagarrena Maite da Maiak, eta betxo, buelta momentuz partidua. Igual, urren urtita bengo, hemen txarta epini. Esan txarra izango da. Txart bat, jetik idazteko. Iaztu batzu historizita, segi kontuan da. Pentseot horren ere, badauke laukerie horre txatien ez dakite zerreinok esan daben. Horre zailkatzeko zein horre larrosak ez du ego zeinin, Zuloaga egon izan, jota hortxe idatzi han aktibo egon izan, bera. Han ondarri bikue da, eta han YouTube bidez egozan ikusten, eta... Mutxo, bali... Niri WhatsAppetik idazten, horre kalkulu bat, teuk eta bat abestie. Maitek ez da nahi zer jakin, atzera, oin ez dago bibider pentsetan, atzera joko dago. Ez, oin irabazten babe, momentuz, tanto bateko bentaji eguen alde. Lehen 18 da dela esango nuke. Bai, 18 da beren. Maia pe, tamba. Erika sartu. Erika, Amaikako har. Gainka dizen, Amaikatik 10 gote. Hortxo, bota bide duzu ze. Maite moztu, Erika ailego da oin, rebotera botako dau, ez da iritziko. Mutxo Maia. Kendu, eskumiaz. Tanto gorra ez da han, eta... Ondo. Talde larrozan, tantu, Ondo botatu horrein. Nok esango ban, lehenengoz eta 15 eta 8 galdu hostien, oin 15 eta 7 irabazi. Tanteun, Joseba Zuloan hori guztok baten entzuti,
Ez da benai, kapitanak itxuri euren sekretu gordena itxue. Ondo zabiz, Hortxe, akorda, pixkat, ikuste soina, pixkat bera hotxoa joten. Hortxe juntza zenuen, popizantzia azten dena horrela, Tranquila, ez da bastan da. Venga, barriz azten da, Venga, Erika, oso ondo, venga. Venga. Venga, zerdia. Eso, presiona usore buru. Tranqui. Ontxe juntza zen burun. Behian joten nabela, oazen bizkata aurrera eta blokiana. Ez ditzi boti motia. Goxan joten nabela, bai jatzen za. Justu behian joten nabela, aurrera rekatzen dugu. Hauzo behin monda, aire da goiez. Venga, lasai. Venga, hauxe haziria, Zema ditxu ez lehen eurak? Egu? Venga, guazen, Venga, hauxe hazirik irabazten, Aquí tranquil, venga, neska, venga. Venga, hortxe, venga. Hortxe jokun sartu bia Erika, aldan modun. Venga, sakarreztutik iazten gazen, bale? Venga. Erregustatzen nahi nindak jatu sopletien. Entzun? Erdi ahotapauen esatze honek Robertok Erikai. Hoxe, esatze, garrantzitsu dela zeta irabazten hasti oingu, Eta hori, Alize izahotze, Maite behien joten da benin, poizo bi aurrera etorteko. Atzingatzen dela, jagire txarto dela, poizo bi aurrera etorteko. Eta rebesaz, goixen joten da benin, gatzeko dagoen leko, ondo dagoela, baina atzin ez gatzeko gero. Eta Erika izatze, sartzeko bilurri barik. Sartzeko eta... Eta hoxe, garrote. Bueno, hemen ikustu etxu, bigarren partidoko neskape beroketak etxen. Alize barrure. Bueno, historia eta esan da, oingu amaitzen labi iztezu. Bai. Bai, ala bai. Gazte tokiot. Gehixak aurrena etorriko eta bixer ez dakit. Aurten nien ezki da bixok, supentzot bai izuleo, zelan humida galduen duen, aurten aldi zen. Eta bueno, horren arire ikusi nahi alde bat neuri falta batela edukazio asko horre asuntuen eta gero ez deuela oso normalizautu hori, informazio asko faltakule horre asuntuen, da gero... Zetan humigaltzen ingurun edo esatozu? Bai, pentsa baino gehiago pastan dela, emakumean situazio ez da oso ondo, gauza batzu ikusi nituen faio batzu dugusenak eta hori. Eta horretan laguntzeko eta psikologia asuntun da, asoziazioa da, esku utzik. Eta bueno, aurten, haurekin berroa inde, bizilea emoteko danak, Winterrin hauren imagena eta erungot, eta gero sorteo batzuk eta noi ditza. Zekaskun erungozu, ez da? Bai, diru batzeko eta astero pelotari baten kamiseta bat eta sarrera batzuk sorteuko di, eta gero finaleko egunin, nire zesta bat eskuditzeko logu pintxaute, eta nire kamiseta bat, eta Winterreko finalerago sarrera. Betxu, talde baltza, betxu, irute bape zeurratu da, segida, hau Erika entxufeten dani. Bai, eta esaten ego zarin, eta horre zozketan eta parte hartzeko nun zerri zelan eitzen da? Horre lantzen gabiz, hortzino diferentiek, behitxu mion euri lehenengo za, holako gauza deitxotena. Baina, bueno, juguna informazio pintzen, bai neure Instagramen, Bulletinse Instagramen, informazio pintzen jugoa, hastik pasau ala eta gauzak lotzen jugun ala, baina, bueno, aseguro badutena eitxago izela, batzen den diroana hori asoziazioan izango dela, atzenin ezin da benak pagau psikologo bat eta hor situazioan dipazten izan, laguntzeko intentzioaz, bizilea
horrei asoziazioei, eta, bueno, gungoa informazioei pintzen da, baina, bueno, danoi animetatu dut, papurtxo bat aldan bestin laguntza, eta, bueno, toketan batzu, momentuz dugu erkian, kamiseti, Barandika, López, Wintergo pelota dizen kamiseta, gaztero bat sorteuko, diferentie, orduan aukeri dugu Orduan, ikusten zut, behitxo zelako aukerie, aparte, kauza solidaritxo baten lagundu kaule, neube banoia punteta hor sortegoen. Hombre, eta, lagundu itxen da, eta gero, erregalo bikaine. Bueno, bagoi ez, ontxe, lehenengo finalaurrekoan azkeneko tantuk ikusta, 3 tebapes talde baltza aurretik, eta Joseba Zuloak ze agindu emonetotze. Seguru esango zen tranquilo egoteko, bigarren setien lez jokatzeko, baina ez dakio, edo igul peloti aldatzeko, tanto itxen da benin, edo bete a saber. Bate daki, ez dugu kiukerarik, Maitek zengo dau, atzera. Maitek eta argi deukela pentsa dut, lehenko moduan jarraitxu, Erikan peloti barruen sarri zengo da, da Maitek Maiak atzera behitxu. Dutaz gona. Alize leku nini egon da, ondo kolokaute egon da. Kruzau ondo ino da. Bai, oso ondo kruzaute egon da, eta betxo, 1 eta 3. Erika eta Alize aurretik. Roberto da ninda, lehen pregunto ditze Erika, lehenengo setin zema galdu hau, ja tantuei begire egon da itxuri, Orduan Bai, kapitainek oso aktibo gondi, niko aurten informazioana kapitainek moten egona, da gero horrek ekipuei transmitu ditzi, da kapitainen taldien WhatsAppin oso aktibo bili, legedanak eta gauzadanak galdezka. Maitek sake ona eta dau, kendu Erikai, eta betxo, pelotazo edarra Maiak, baina Erika sartu. Erikak atzera, pelota gatxa, eta Maitek iseixerun, baina iseixan gatu da. Eta, bueno, gero esan bida, legedanak eta normatibie, ez bakarrik neuk pentsetan, atzen alegintzen aurrek urtin bai da urten be bai, haurien opinioi kontutan hartzen, haurien konpartitzen duzu, Nikola Nikona, zuek zelan ditu, eta danon hartin pentseta huz, pentso garrantzitzu da, onduen egin aldizena gauza da, opinio diferentik entzun du, eta danon hartin pentsatuko, hasi, keja egizin da egin. Edarto, betxo, hemen azkenengo tanture, azkenengo saki Erikak. Aia, Larrosa koñoik erra pixkat emototzen, partidu ez da igulolako ikusgarri izen, baina gogorra eta nerbixuk ikusten di, eta errebote gatxa, baita ondo ikusi hau arte, betxo oso elegante, eta pelota gatxa gaina, Alizentzat. Hemen edo ze pasatu, finalako ondino, dana zabaldik. Bai. Hone, 3 eta helduta. Erika sartu da, bote lasterrera sartu da eta ezin sartu. Hemen Maite sakera. Venga, Maite Ortiz de Mendibil. Saki luze, Erika ikentzi da garrantzitsue. Erika korre sartzen badu pelotie, bizi-bizi joten daue frontiz erdixe baino beratxue eta... Da hoin beste tanto bat egin babe, tantutan empate ez da, gatzen di? Bai. Ez, baten aldi euki dabe. Ez, 5 eta 4 irabazten babe, tanto bardinak. 5 eta 4 irabazitxe, Erika eta Alize. Eta hori da, eta bestelan, tanto ginaldiaz, oin irabaziko bale be, tanto ginaldiaz, jongo zen talde baltza. Maitek zengo atzera, Alize barruren, bastartu inbiko dauz, Maite ondo kolokatute da, Maitek atzera, behitxo ezagutze bai Joseba joteko lantxei bebeien, Erreboti gona, Erikak errebote edarra, Maiak errebotera gotako hau, Eta Erika zeitzen hasi da. Errebeza da ziren bitzen, baina... Zo zerraru indago.
aldaketi aurra azkenen momentuko, Bai. horrek azkenen momentuko inventuk txarrak izaten ez da. Bai, da dana zabaldik, Bai, ondinoik kontu, ze maite sake honak etaten da. Eta laute hiru. Nok esango gane, lehenengo zetin olako partidu ez ikusiko bendenik, behitxu. Ja, maite sakera, hemen danak isilidaz. Alize. Maite gixen tartera bota nahi, baina Erik, epa, eta Erikan beste duz bat. Launakoa. Laune. Ai, baltzek ez du ipiniako oina zuntu, Oin puntutan ego esan diferentixe, baina tantutan, tantutan... Ez da, bardin. Puntutan bardin, o tantutan bardin. Rosak irabazten bade, bi, tanto gomentak. Hori bai. Rosak irazi eskero, talde la Rosak irazi eskero tantutan bi, eta puntutan be, bai, puntu be, ba. Puntutan be, bi, ez. Talde la Rosak Bai, 3 punto. bi puntu gomentak. Motxo Alize, zelao peloti sartu da Bai. baina. Buah. Eta maite dutze, zelanen kontu Dan alde eugio, Zelao peloti sartu da Alizek, Bai. eta osta-ostan irun, da betxo azkenen. Tantutan empate, baina generalien 3-1. Ezta? Bai, hori da, 3-1. Baina tantutan empate, ezta? Bai. 15 da 7, 15 da 8, da bai. Bai. 17, 22. Ota 3, ota 7, ota mazazpine tanto. Ota zazpine. Orduan amendik dauena puntuen aldie. Oine ikusik hau, inok ezin izan dugu puntu erdi gehiago raskau hori, 12 tanture heldute, galdu daren zetien. Ia, lehenengo ekipun jaga egon bian empate, puntutan da tanteun. Bueno, ikusik hau, Hori egon esko, ligago klasifikazioa hartzen da puntutan. Oine... Eupe, honek, berotzen den bitxartien atzentxu bat hartuko ez da bulet. Bai, bentsu da merezi gula. Ez da rixaik, aurre lau partidu daukauz, da, ez du jungo da beste landa. Bai, ikusentzule, hemen, beroketiaz lagate zaitxo be, eta jazter arte. Oine
Arratsaldeon barri dobe, Markina Xemingo Unibertsitatetik. Hemen gauz, Bule Team Serieseko bigarren final aurrekuen, nesken bigarren final aurrekuen. Eta oin zeintzu dukoz, daukau talde Urdine, talde Morean kontra. Da euren kapitaina zeintzu di, Urbieta eta Josu Mugartegi atain. Lehen jogatu da ben, Erika Mugartegiren aita. Lehenengo, talde Urdinen ikusten duzuen lez, tarde urdiko emakumeedi Lur eta Frida daukauz. Eta talde Morean, Naroa eta Arai. Hemen, oin, bigarren partidun berbalagun zein daukau, beste pelotari, urte askun pelota anan, estatu batuetan ibili izan, Mikel Arriaga, Iruta, guk Iruta modun ezaitzauna. Hola, arratsaldeon, Julian. Arratsaldeon. Bai, bigarren semifinala, gukeku. Lehenengo baino kompetitu bezilik izen, Zet bat bestik, lau. Urdu diongo zinen ez da, alabie jokatzen hori. Beti, txeku danin beti ez da, bane modun. Bai, horre Roberto momentu oro, hemen aukeri aukitzen dugu entzuteko inoz. Bai. Eta Alize izaten onda, Alize, zu ondo zabiz, tranquil. Behien joten da benin aurratxua, kolokau giza aurratxua, eta bestelan ondo za. Roberto, kapitan coachea hona da. Bai, oso hona da. Animau, txartu da bizin animau, tranquildu. Bera ez da izan, ongodan barruti, baina kanpoti baintzen bera tranquil da, nire guztetate. Coach modu, bai. Eta oinamen, ikusten dugu zen jokalari segaitxi, ze zazeink, Zeuken gozo apurtxo bat euren hori? Jokatzeko Lurra ez da Frida zaitxo esate baterako? Bai, hemen ni pentsetot Lur da Frida, adibidez Lur da Frida, hone bize die batipat Lur, ez da? Lurrek aukeri dokenin, ni pentsetot ikusitxe beste parejan atzien zein dauen, seguramente ez dude barik dauenik eta nesketan pelotari seguruena eta kantxe gehien kurritzen da bena eta gehien sartzen da bena izan da arai. Ni pentsetot Lurrek hartzen da ben pelota bakotxa, atakera jungo dela, Naroa ataketa. Beste parejako punto debiltzu hori zizelik, Da Frida gehuzte motze pixkat. Ze paseten da beste partin Naroa eta Arai, lehengo domekan ez dakit nun jokatu beren Gipuzkoan, eta partidu bastante da jokatzen alkarraz. Da ikusten da bizien artean ondo erutin zila, kimikiru dut kantxa barron, kimikatxu dukea. Egiz izan Arai gaz kimik eukitzi kantxa barron, ez da gatxabe, ez da ze 6 kuadrotik eta 4 kuadrora danak ubritzen dugu berak. Ibili, sartu, hueku bada zabalin bota, oso pelotari kompletu da. Ia zepazeten da. Errebezin beti esateko, ez da, errebezin daukela apurtxu bat igule zulu eukitzeko eta nun indarrea hundirik ez dutzela emoten errebezaz, baina, ezke hori ona eukiko baban, nok irabaziko zen ba? Claro. Baina, betxuk, kontauen gauzia zemat, ni baket igule amarretik atzeko hormaztea botako errebezaz, maia batek botaten da modun. Kontauen gauzia zemat palo joto itxun, partidozun, errebezin. Hemen kontagoz, partido pare bat egondi, palo bat bez dauen, ez eskuma ez errebezaz, partido guztin. Partido guztin fallo, erregalo bat bez. Bat bez. Hori bakio zer dan, erregalo bat bez, danak egin bitze sustantuk. Hori da. Eta... Horrek emoten da, ben tranquilidadea aurrekuai, hori itzela da. Gero bestaletik esan dozune, Lurre tanto amaitxukiko dela, Lurren partidu ikusi naban Barrixegunik, eguazten arañon jogatu gane partidu bat amentxe, eta Lurri bilizan oso ondo. Errematau nik usteot, partidu hona begire be, apurtxu bat horretxai begire dobe, lagun arteko partidu basan, baina hemen zurizko sartzen dira kara perro jogatzen da. Jentetxu bada, gero premisu bada, paseten dana finalak, segun gero muti ez paseten da, ez da igula amistozu edo honek aukiko da guren presiñotxu, jentetxu ikusten da, gauza dazkokun. Gero arrizka bida benak askotan bakiz edo gen, bos arrizkete mozuz, iruen biozuz tanto, partidu eruteko. Ze bostetik iru falta itxe mozuz, ezin dozu ira partidu aurrata. Hori da eta gero Lurrek hemen ikusten zule batzuk ez da jakingo, askotan esan dugu, baina Lurre eta Arai aizta di, Dalkarren kontra jokatzen, Dalkar oso ondo ezautzen dabe. Baina horrega itxek esabezune,
lurre badak arairi atzin ez itzela sartu, ze lur bera besta oso indartzu. Eskumia zondo mototze, baina errebesa oso asko mejoretako daude. Motztsu hau dauk errebesa. Oso motza. Eta orduan, kao. Arai pasetako Frida besta, hori, intarrun gixe dukenen eskien. Betxu, jazta, ja lehenengo. Lehenengo ondo urteutzen. Bai, betxu, zuk ezazune... Zein da kapitana Lurrena eta Frida nahitzen? Inautik kostatzen legi hor? Inau dagoela ematen dugu, ezta? Bai, Urbieta da, berez. Ez dut ikusi lehen. Ez dut ikusi, igule zingoan etorre, arepe umetxik iso ez eta... Ja, bai, beti dakizu. Umetxik ibidaz, beste parteku Josu da, atain da. Bai. Horren atain haukiko da horz ikusi, peloti edo beste, zare partikuk eta lehitzotxu, oso ondo lehitzotxu. Bakutxe izeko meni jakon eta... Interesanti da, berra, beste pasatzen da. Bai, ez gara espertuko, seguro. Akorda guai, araien palu gerrebesaz konteti, apunta hor Bai. Ez duzu boligrafo asko gaztako. Enoiet, apori peston enoiek entza boligrafoa. Ia, Fridak. Ia, Frida zelan da bien. Frida beti izateu, Fridak eilik edo itzerezko partidu da bera bakarrik iroazi, edo bera galdu. Fridak ikustu deukela zesti, lehenen txama entzut... Handitxu, Handitxu ez. Horrez iztero deukela urte eta erdi inguru. Ja, zarra. Zarra, oso zarra. Urten ez. Sartu bai, bauf ibini da, hangatzen da berrun, baina gero botateko aurra. Eta ontxe barri zein da bela eta ontxe hartuko da bela eta... Hala ze hau eta etxua bileko da. Karo, ez da zarra, egur zarra modun, pelotian gatzen da geldik, baina gero urteteko zaiez nimbre danetik urten orduko ingerdana galdu, besun mine dan apurtute gatzen da besue. Ze, berak Frida berez, eskumiaz bastante ondo mototze, Bai, eskuma nolok, paseta eta gero antxe aurra juten da nire nahi izaten daure bi paretak edo enredau apur bat. Eta bera muru enredau ero, ez da? Nire guztit dejat ez da geruk amazaz bitxula otatu txuena partidure. Bai, zu gaina aurrelari xe zinen ez da, eta zageruke, klaro, txula botaten badukezu, aurrelari bat entzape beti erretzau hori, gero errematerako aukera gehiago goten di, eta tranquila jogatzen ez da. Ez pasa, Elizei bat, o Feliz bat, jota 6 azpitxotu zela da kriston trasteu mon, bota horra txula, marretik hogei segizen. Normalin partidu zeutzako. Lehen zanotzun, honek partidu bat zeuri urten gotzun nigul, hori Lalo Elordu eta... Bai, izan hori zen. Elorzan kontra. Arepai, karrote darra bezun, Lalok itzela, Lalok, bai. Mi amigo Fontaine da botaten marina jentik, bitxuten, nahin beste mie persona, arek jota portu. Horrek, zu jokatzen hasi zinen nien erretirut ongo zan, edo hortxe bueltan igula? Bai, onio bazauen, baina bai. Zea, hain erretiru zala ezagen, ez da? Gero ni Mexikora junitzen Elorza neuen, lesionetu baina neuen hon nio. Mexiko me jugatu zen duen? Bai. Ze frontetan jugatu zen duen? Mexikon Ciudadin, Tedefin, da ero Milforren, horrez epizitan. Milforren. Urte batzuk izan duzen, ez da? Guztire zemar? Ba, guztire izan marre edo. Badi urte batzuk, Hamentxe... Legun entzun izaten, ezek izule atok honen aitzek, nun jokatu ban, Cancunen da Newporren bai behintzat. Da Milanen ez dakit, seguruen na. Bai, Milanen ez dakit ez tozten urten bat edo. Igultza? Bai, izeleik, Newporren bai, fijo, da ero Cancunen bai, horre bizetan bai. Milanen esan izan, Goikok esan Milanen debutau, ez nun debutauan? Goiko pai Milanen. Milanen, atok eta hartuen, ato dugu esan pesto Milanen, eta Goiko juzan ineurek pestote... Erok igual Cancuna handik edo? Ez, eurek, ez dakit, pentsote... Bai, Goiko eure lagundutzela alojamentun edo eurek etxin, ez da izan zan historixie, baina bai. Iurin inaki jun da honek galde edo, zer? Ez da, bai, enaz akorotan ondo historixiaz, baina... Bueno, Garo, eta arai hori aurreti ez, lauta bat? Da momentuz gauz ondin barik, Bata faio, besti toldora, besti palo, ondino azteko daz, eta... Bai, bentajatxo, ja. Bai, Erika Dalizek irazien partidun behar ikusi, ez da hasieran, ez da izen partidu lan oso ikusgarri ze. Nerviosuk eta... Behitxu, lurra hasi da. Hola intxeik ibili da, eguaztenin be, sartu ditxun tantu, da no izata zein kontra jokatu da, ze. Lurroso, peligrosi da. Bai. Ratxa honin bada, gaina itxetxu tantuk
eskumiaz dibuja hutzen dau. Bai, Bai, bipar eta eskumiaz barruko partien dagoen dauke ikusgarrixe. Osea, Da. tantu gehitxotxu, bostetik lau gehitxotxu. eta kostaguaz beberan dejadatxu oso ondo botatzen dau. Bai. Ondo meditu dut ez horrek. Aha. Etxo, ara ikaxe, tak, indarra handi bari, baina kendu beti, kendu. Hoxona. Epa, han, ez da sartu. Hori eseko kontako zau? Ez, hori egindakoa. Hori egindakoa. Fridan egindakoa. Vale. Fridan egindakoa, etxain. Hemen ikusten hemen. Zer? La rosa, ez. Gauza, nien ikusi, bueno, gero ia astiri dauketan behitzeko, goizan partidaz jarraitza. Ia, lurrek bigarren saki zelanetan daen. Lur, lejarde, beranea haitxutxe be, txarto bolu hori izan ez da? Patorze bai. Horre Gero- Madrilen da bai. Tio bai. Bai, gero, bai. Tio bai. Así que pentsau tio, aitxitxe. Tio, Feliz, nire tokaio, bueno, tokaio, bai. Handa, desietan da gero berape komentetako partidu bat. Ez, zema biderrezatetan, Feliz, berbetan pertsona egokixe da gaina, gu baino zuzen hau, da... Ezateta askotan, Feliz, egun baten jarri zaitez, amentxe da, kontu batzuk kontau da... Txandaka, bako txinbatek. Bai, baina... Ondo ez da, pasatu du. momentuz ez da, A ber. ze horrepe historixe asko duk ez da... Behitxu, Ondo, buena, egin dago. A ber, hor dauke ba. Oina honek, Hor dauke ba. eba ingo dau. Bai. Han, Ondo, arrimaute da ondo. Ingerraz Arratxo. eskerroko ama. bost eta lau, nina ikusi, Lur eta Frida, partidu honak itxuen arren, ez dakite Zet partidek... bat pentsetot irabazi da bela. Bai, ez da be... Lehenengo jornada maintzet. lehenengo jornadan galdu iben, Bai, da gainera, set bitxen galdu ben. tanto asko galdu zituen berbain barik euren artean. Komunikazio tuia, mia tuia, da azkenen utz. Bai, askotan hori ez da beti zau garrantzitsu edala berba ondo itxi, eta lehen hori, bulet esaten batena. Zageruk aurrelaritxe. Hain duen bidau. Zageru. Atzetik zeu ikustozu dana. Bai. Atzetik zeuk eta hemen kasuen, hori be komentau dau, eta nahoran bigarren palu ez da? Bai, bost da, betxu. Bai, Sei da lau. Bai, 6 eta 4. Buletek esan dana, ez da? Hemen kapitanen kasun, hemen txapelketan, hori badaula, kapitanak oso lan hona dauzela itxen batzuk, bestik igule... Bai, nik ikustot igez... Eta kanpotik behitxute, Han, zailago bote di. Igezeko txapelketatik oingo urtekora, egon da, paso kualitatibo erdera esaten dena, bai kapitan aldetik, bai zeide bat egoti, zeigezeak horretenaz batin bitxori zen, urrengo biarretza, urrengo ez dakin ora, egun oso beratzi partido, begire inorbez. Da aurten pentsetu da zertu dela beti fonto baten, eta pelotaren zintzapeko modua, da danentzate erreza eta hobeto, ni pentsatu ondo urten da bela, zuntuk. Betxo, ezaune betxo lurrene bi pareta, da ingun ez da sartu. Mucho. Betxu, ze zautu lehen? Eta oinguen, bai. Bai, ondo urte utze, baina sartu baban gor, Bueno, hartze dana, libre. Ondo ez dutze urten. Tanto indau, baina hori bere sartzeko peloti zen da. Hori sartu baban aroak, atzeko sortzi kuadro, libre. Da gero, parkatu, aurreko bai. Baina sortzi txelau, Lur da Frida aurretik, aurten txapelketa guztien lehenengo ze, doi, solako abantalia, ezagun, lehenengo partidu, zerbitzen galduen gaina. Gero Lurren... Kapitanen. Erregez zaindu bizue, bi jundigona da, altzago atzi. Naizot buena botati, aragora botati baino, bai. Bai, behien golpie, boti jo da izela, gale? Alur, oso ondo, perfecto. Lehenengo zake aprobetxau bizka luzetxuatetako, gero aurrin aukerako zeko ikutxeko, baina bota bi urbarik, Lur, bota, venga. Abi pare eta bota zuen, baina urrengo bota kortai da mogidu inbera ibe, beraz. Kortai o ormaixe? Kortai, igual, ondo, maso kortai, baina bera mogidu bestera. Bai, ondio.
ikusi goratxu bat bota bi parta, bestela. Oia, eta bestela Bai, ondo da, beraz... Aurre ez da neixasen, maztuz igual, nagoela batza botatzen. Ikusi, aldatu zen jun, bera eurek ez da izan komodo, bale? Bai, eta venga, fria, hoxi alegin diga... Ba, pixka beldurtzeko. Bai, ondo izue. Bai, da, venga, segi. Saki aprobetxau, da urin topa da, valiente, Baina, bardin jarraitze gure eskak, Oazen, ezi bat deskonzentrau, bardin, venga. Urrego, bi tanto segizen da... Bueno, Zer esaltze ba? Inoizale, kalkuleko zunlez, bardin segitzeko. Ez hotze... Erregeza sengibilidad gesto ketzen. Bai, frida izatze, neixa dela, gora, goizen joti baino beratxua jo... Da jausten laga. Bai, ez indarraz joti beratxua. Ez arrizgetako. Ja, alturi ez arrizgetako. Bai, zara izartu ingotze, alturi ez arrizgetako. Eta lurre izatze, bi pareta baino bai korta die. Claro, ba. Ebateko, baina hoxe, korta die, ez da bela alborek itxe, ez da bela goitxik ondo jo, eta... Baina bota birra botateko, baina korta di neixa da bela. Neupe neixa korta die. Korta die hartzen motzu bestiepe, como mucho goingo dau, tantu segidu. Oin, bi pareta txartu urtete motzu, eta errapete motzu, ja erdi zaldut ezaz. Betxu, lehen ezagun ez da, lehenengo masterrin Lurda Fridak galduen 15-8, 15-9. Elena eta Iarren kontra, galduen talde zurixan kontra. Eta gero, hirugarren masterrien, aurreko aztin, Elaia eta Maialenen kontra, lehenengo zeta galduen 15-13, bigarna irabazi ben 15-13, eta hirugarren zeta bat eta 5 galduen. Orduan bueno... Gerda bizondo txuen, ez da? Bai. Resultau aldetik baintzat? Bai, resultau aldetik eta joko aldetik bai, nik zentraua ikustu txut, ez dakit... Ikustu txuaz bat abestiaz berbetan da, animetan da... Hoiz ezatze, salegipe hori ezatze, Frida, zuk esan, eta lurrepe ezatze, bai, Frida, zuk esan, botatzera esan, ikusten bozu arai aurra etorri dela, ba, kortadi bota biharren ze... Abisa gustatzen libre dagoela? Bai, ze lurreke eskumia ze atzera baki botaten, ze eskuman indarra hondi xeuke. Claro, gero zelan azte zartin be... Arai pelota gatxe ipini dugu. Mutxo! Gatu dago, Bai. Ondo. Hemen, naroak errebot... Ezkerro norman gora. Ikutin dau. Ezkerro norman gora. Nora kontxe amentxe 8 tantutan eitzu, oin arteko bi partidutan baino fallo gehiza. Daro ez partido bi oso zerizuk eta onak, Bai, baina lau bate pelota galdutxo. Ongo zetien. Bai. Beratzik laut. Bai. Claro, gero zeu irabazten zau, epa. Erregalu, eta oina lurre bi pareta. Eta hain ikusi dago erretz. Hain ikusi dago erretz, ez da bota goitxi berabez, albotipez, erdi eskapadan. Ez ebez, azke. Bai, hain ikusi dago erretz. Gaur ikusi gabe lurrena dejadatxu, Eskumia zeitzen da bena, panti, Eskumia zeitzen, ikusi gabe? Behitxu, lehene... Eitxe ma dago, txarto urtete motze, ona gora behitxuko dago, seguramente. Gero partatu eskatzen dago. Oin, ondo urtet nahi politxe da ikusteko. Bai, lehene buleta izatzet. Hori etxe bat gehitxuan ondo. Txikito berape bai. Mira eza, mutxo! Txikitona, komentanoan ez da lehenengo masterrein edo baur parti bat ikusten honitzen horre YouTubeen dauena. Zeuri esan otzule bentzat? Bai. Han behitxotxu hori... Buena! Ederra! Naroa oso... Ona, tantu, huekora. Eta txikito, que haxe berane ona, gesto, kerbatu zet. Bai, baina... Zema dutz urte osun, 3. Bata febrerun, besti julizun da besti novembrin. Eta mabili jokatzen. Da, zema zake pasa, 2. Bata junizun da besti novembrin. Da, robotan moduku. Fuera de serie. Da, kinilitan barretze, robotan moduku. Taka. Ara ikendutze lurrei. Ia hortik nora. Aire. Berai kentza junda rapos. Kentza, ondo kendu beha. Ara ikoingun pelota zudarra. Oin bebardine. Kentza ustabe. Bai, kentza. Bai, ze hoxein bideu ez da. Azken baten, arai buruz gain ez dugu pasauko. Orduan Mutxo. Hoxe. Askotan, injerrez asko espaukezu, jausten laga daurrekoa ikendute, atzekuk 9 hartu bidau.
Betxo, Arrizgau dago, baina, oin, Erregalo. hartu. Eta lurrek ez izan. Auki dago ba. Da betxo, azken zazpire. Zer? YouTubeko tanteadora ez dago ondo. Beratzik ezazpi, hori da, beratzik ezazpi doiez. Eta, listo, bai, akatza zuzen dute. Da betxo beratzi del lau egon dian. Bai. Hoxe pelotazo ederra, sí señor. Zipin ino kursaute, 8 eta erdi, aurreko antza txarra, atzeko antza gatxa. Eta, tanto. Tanto, bai. Tanto norberan alde danin beti ona, ez da? Izen da nire pikai bete nahi barik, gero eskumeko batzeko toldora jute da nien da, arnazien norberak, Hori dara, favore da nien esku altzeu parkatu, da barrutek, Tomas. Da kontra da nien, no me jodas, vaya churro tu. Baina, araike gora, ez da? bai, gora gota dago, eskumiaz fallo, berantzate bastante raru dan fallo bat. Amaika da zazpi. Amaika eta zazpi, bai. Ez da igula gota marra edo amabosta. Ez da igula, ordune atzetik doinak. Gero gaina hemen kontutan hartu bidana da. Tanto Mucho. berak, balare. Tanto berak oso garrantzitsua dela. Ez da bakarrik eta dotxuen puntuk, ze... Claro, gero azken punto gardinek etaten botxue... Kantuen gora behin. Bai, ze esate baterako, zure alabek eta Erikak, eta txue iru punto eta txue, eta dauke, hori, tanto beragin parragatu di. Karo, eurek, bai. Punto gardinek egitxue. Hemen, honek, seten partidu kemoten daukeri, tanto bardinek einarren, partidu irabazi jozu. Edo tanto gitxein debe irabazi zenke. Karo, bai. Orduan hori setena, batzuei guztena, beste batzuei ez. Beste batzuk izan, tanto gitxein dezelan galdu partidua, bai. Zuk irabaziztezu lehenengu 15-14. Nik irabazitzut 15 bat, bigarrena. Opa, zein dago Frida, baina... Beratzi kuadrotik, eskumiaz 11-8 dagoen partidu. Akatza hondiz ez da. Bai, segidu, aspertu barik, segidu. Bai, behitxu, zalegi, inoz hor da esaten, Frida, tranqui, holako izten bihar. Hori regalu itzela da. Bakete, segiduen bidar, pixkat, sufriduen bidar, pixkat. Lau kuadrure juntzaile dejada baten biletan, libre da, bueno, behitxu, arriesgau da kortadi, baina beratzitxik aurrekue kolokaute, atzeku prest, dos paredes albotik, daz, aukerak hori tantu izeteko, 1,3 entre 100. Oso gatxa. Da hori matematikei, nondik eta opa? Ba, hoxe. Eunetik bat da besti txapa, 1,3. Bota, lehenko modun, beratzi kuadrure arrimaute, Bai, edo ondo ibilida eskuminaz, naroa ikenduten nahikoa. Betxo, duen, arrimau beratzi kuadrure. Hori, ondo, hor be. Ai, basatu zekendu, pelota gatxa, Libre! Ze, Frida, hortxea bi ondo. Eta kentzen motzen, naroa ikentzen badabil eskuminaz, listo. Hori pentseto zaleik edo zautze lan atzetik, igule, araidik kendun bota bierrin... Ez dakit. Ondo. Ez dute... Ikostozu berak seguridade gehitxua dugu eskumiaz. Denpori mototzen pelotiebe, errebesaz barik, eskumiaz ipintzen da. Bai. Bat derrigorra daukalako, baina... Bestako errebesarra Fridak, Errebesa bastante decenti dauke. Mira eso. Entre Jauzi hormi da hori... Amabigarren tantu, Claro. Orden. Segidu, aspertu barik. Da hemen partidue gora berak inga ikusten, Zati batzuk oso politxek, akatzape ikusitxu, tanto politxepe bai. Eta, hoxe bida, Ambiente. Bai, da gente txu da frontoien. Bai, gero bai. Da horre ikusten zauzenok beste aldien, egizue, etorri, hemen gaurre berandure arte gombiau. Oinek beste partidu ikatzen, Bai, taberni zabali da, ambienti da, musiki da. Bai. Nuno beto. Taberni, hemen. Bai, taberni, izotzape badaz, Jausten magado, minartzen mago. Bai. Eta hori, hemen ikustau, guken propagandi, guk eskerrik asko gukei, guken laguntza ondixaz eta bebekanaz antolatu alizen dugu Jon Zabala buletek.
eskertzeko da olako txapelketi horrekin diru sarisekin ipintxie eta berak esan dena, balixo bardinen monda emakume eta gizonezkoen partido eta puntuei. Oin be lurre tapa. Topau, laugarren kuadrore jun, hori da lurreko zondo. Jun, bile jun. Besti botatzen daben ordureko, berandoi aurrera, bile, ta. Hau txiki da frontoien da, edo paliaz, o raketiaz, edo txestiaz, orduan frontoien sentitzen da gustora, baki nun dauen. Orduan baki aurrera jun, ez jun. Edo nun da, gero ikusozu zela gorputza duken, da, gogorra, gero frontoien espada ikusozu, mountain biking, amendik, baina lekuteko puntan. Bai, ez dut ikusi tranquil bibliotekan da, basapiesti txiki bat, energia puru duke. Hau kantzau mida, ze bestelan, errepikapen tak, zelako zelan ibai daben. Botau bez. Bota itxu laguarta da, perfecto. Begi, esatago. Lur geixa kantzeten dau bera nerbisuek, eta arnazi hartzen sake bitxartin da hortxe kantzeten da geixa, fizikamente beran esfuerzu gaitzek. Lurre Juliek Santa Fomire jundatorri, bizikletan lehengo, gero oinez, gero torri, gero trineun, hor ez litzak kantzeko egunosun. Baina nerbisu gehiotze geixa kantzau erain, bera fizikamente exigitzeutzena partidu epaino. Bitxo, azkenengo saki... Azkenin amalo da beratzi, bentakatxu, Amalo eta beratzi, nok esango ban, eneuk esango... Eta ezin kendu, da ordauk ez da, Ordauk, atropelleta bota dau? Leku txarra. Hori atropelleti leku txarra. Bitxo, arai bera biparetan, bizkor! Ondo ebai atapa. Oso ona! Lurda marketan gaur partiduan herrimu, Zaldu, deguazten inbe oso ondo, intxifoute gozan, kriston partidu batuan. Ona. Bost botaitxu bostak ondo. Bile jundeko guz txikin bat, baina... Lurren aktibidade hori hiperaktibidade haitxezen. Udan da, beraneko harrilaguk, honek mutildan neska ibiltzen di. Bai, zerbait. Da kuadrilaguk... Tranquitan, botera, ez, prespita hori. Lurs, oso ondo, kampeona, bai, horia. Horaz pelotia ez dut paseuko, azeuko eskumen da. Horia. Boti joten badau, ondio marken aukuzu. Saka eta aurra. Bai, ondo pelotiaz da, bai. Da eskumiaz be oso ondo ditzu, perfecto horia. Bota, altura pizkatxua eta sartu kortai, naro hasta sartzen marrura, arai etorri bidata. Vale, perfecto, sabize, oso ondo. Bardin jarraitzegu, Vale? Oso ondo, sabize, tranquil. Aziniztu bigarna baldugu irabazita, Venga, lehengu indugu, bigarna baldugu. Desde cero. Laura, empate eta jungea. Bai, venga, guazen, Hau be hasieratik, deskonzentrau barik hasieratik, ba. Hostias, ¿quién cierra? Bale, inautek esatze... Zautze ba? Bardin segitzeko, eta hoxe, mozteko, barruren mozteko. Goratxoa gotata bardin dala, bai, zeharai etorri biko dala, naroak ez dutzera sartuko da. Da bardin segitzeko, ez aldatzeko. Nintzako joa daunek jugarik onena, delanteruana. Eta pelotie, esan da, ez pelotia ez da bilen bitxartin ez dutzela kenduko. Claro, orduan, segitzeko lantxeik. Bai, eta lurren hiperatibidadena esaten no, udane beran kuadrilaku, jota, espertut egoten nahi die, lur noz etorriko, ze gaina planak ditzen da da. Etorten da nien jota gurri. Etorten da nien da nahi, erreka, edo bizikletan, o patine, o pali, o... Itzela da, lurre... Dauke, bizitzasun itzela dauke lurre. Bai, biziposa eta esagero da. Osasun polza handi bat. Bai, da barren dutze, 100 urtekoaz, edo 50 edo 5 urtekoaz, barren itxen da. Sana da, lur. Zela, no, jostatu. Kortadi da, delanteroan zat, jugadiko horrenan. Jose Urizar, segundo izena zukatzen banaz. Urizar primero izango da, Jose. Gorkan arraibaz konte hona. Harikoken kortada bat. Castro, kondone, Poldinek eta bai. Da gero, ez dago gaur asko ikusi, baina erikape itzela duke kortadia. Bai, txe. Erikape gazten du peloti jagirip ez dotzera itxen. Gaur taktiki klaru, onda beste partetik, debitxu hau bai, atakau, ja purte zanantxe. Normala da modun. Bai, eta joa ikusi hau, erika onda beratzi txerrixen, onda jokatzen. Bai, da hortik, epa, araina, palo. Bai, gaur ez da bildo oso... Gaur ez da, ez. Gaztion bezala partidu jokatu dut da. Arai? Honen trote handixe, honen gurtien zierre trote handixe.
Bai, pasan aztinelaiak ezaskun, lau partido jokatu zitzu Lepesto, partiduke, lau. Dori bera gaixoik egozara, Da gaixoik egozan, gastroenteritizaz oso egozan bai. Karo, negalaik Botaka egozan, ez daite, botaka egozala ezazten aste guzti. Entre kampeonatuk besti, gero bako zepazten den udaletxiko jai dauenak, zeintzu dineskaik honenak, zeintzu dineskaik honenak, hause eta hause. Bueno, bildu horretxe bizok eta beste bi. Baina nahi txue honenak. Da, honen eski honek... Gero kantzaue bai, kantzaue ingo da. Claro, da gero universidadin da bil, da... Ez da egula, egun danak ez da egulak. Bai. Entre estudizu, partiduk, nire gauza golik ez da. Oso, pelota sodarra, eta... Aiten ez. Alurre gero gau. Ondo. Ia men, naroa arrebesaz. Horrako zua. Barrure? Joder! Seixen da hori baina! Oso ona! Ia horren errepikapena ikustei daukaun. Betxo. Milimetriko. Perfecto. Bai. Perfecto. Jugarrek hoxe eskatze ban, baina bota dau, ondo, Bueno, berak ez topestan olako bajune ibani bota, ze leko dan auki dau. Lur zabala kurbritza, beran leku, da fridantzat, ezin esku, edarra, tanto. Betxo, bera barrezka da. Naroa bai bideo arai mogo bat atzin, lehenengo galdu indabe, doin ez dakiz pasako da, baina berai rekto jokatzen exigitzotzena. Urten barik partidutik. Bai, gul, arai berak exigidu baina geisha da. Imponidu. Arai atzin daukezunin, bakizun lez, zulagatosun dana sartuko da dela. Bai, da... Ordune, klaro, ez oso. A ber, partidu galtzen mot azkenin... Beixo, apropos dabil, Bai, apropos, da bengo ebe, Bai, esker hor mikututze baina... Baina... Bixen tartera. Berbain dukia hori gauzioi, ez da normala fridak horratzetik. Erdikorta da modu nagotate, ez dakit, inautaz berbain dona da, baina... Bai, klaro, igula mene gurie... Kapitanaz berbetan ikusten igula aurretik berbain duke, gauza batzuk oineztotxuenak esan. Ba, ez, amaikak, amabi kuadrotik eta erdikorta da modun eta... Zorilen bezate ben, estatu batuetan da betxe zion dezela estrategia. Betxu, gaur esaten motzut barrure, zuko bota bipareta edo tal, beti igule tanto tarditan da berba itxezen duela, ez da? Zeure lagunaz, segun... Bai, zeure lagunaz, gaur igule... Bai, loko pasa, nik oin zuga sokatzen mo, gero urrengo tantu zeure kontrana, da ordune... Epa... A ber... Pixka trasteetan dabil, ez da? Bata bera, besti gora, bata bera, besti gora... Bai, hori bezatzea, mobitzeko pelotia. Bai, mobitzeko pelotia. Pixkate... Beti leku bardina barik, ba... Ui, ez da, librado dago goztauztan, Ipintxe ma da ondo, hankakin. Beixu, ipintxe ma da ondo. Mutxo... Eta, goiko horman, goiko horman. Bai, falta. Bai. Betxu, ez daute honea, araik ez da dela failetan, gaurre ez dauke beran egunik onena. Hombre, hone behan darnazi hartu biko da usta, oser robota da bezala oser, no? Ba, ni pentsaten baietz. Ni pentsaten robota zala, ze... Etxain ez da partida maitxu hori nio, Ez. Nik untxe jokatu bierban euke. Nik guztot lur ikustot ondo. Bai, ondo. Lur dabil, txufaute da, tope. Peloti topetan, dabil oin momentun disfrutetan dabil. Bai. Gero lurre berapea euke gainperak bitxotxu, azan inutzeitzen da hori, sartzen da holan bukle baten... Bai. Oin, disfrutetan dagoenin, peligorosu, ze... Gatza dauketa. Zose, tanta hora? Osea? Bai. Tanta horak batzutan falla hutzen dago. Botoi dugu sensibiliketa. Bai. Elektroniki tabletetik eitzen da, eta... Tableta duken. Ai, ez bada usartzen agur. Segi! Hori lur, venga, hori, bideo jundida. Inoz pasa batek, geure kanalin Markina Ximengo zesta eskolan. A ber, ikusen zuleok, sartu YouTubeen Markina Ximengo zesta eskola. Da horremon, suskribirse edo arpidetu, tak emon eta partidu botaten gauzen nina, eta kabizokiko zuera. Hor tipe, partidu botate itxu. Honako kalidadien ezin da, ze hemen hau lantalde hundixa zeitzen da. Baina, bueno, geure alegin eitxau. Barixekutan partidu katzeko kamaria zegoten di, komentau bari normalin, baina partidu garrantzitzu, komentau da kamara desberdinekin eitxau.
Ja, jenti segitzen dago, Bai. beste partetik eta baina makina segitzen dago. Azkenengo bota genduna, 400 pertsonak ikusi ben. Bai, Atzeko kamariaz bakarrik, 400 personak, Bai, aurreko, oindela aztebi. San Miguelen asteburun, bulete esan inogon hau, team seriesak ezin inogon. Jo. Bai, 400 lagunak ikusi ben. Ondo. Partidu peonak, ozin, egozan, gero haue... Haue Golden Boy, Golden Boy neuki, mente hor, baina haue esan dau, kanpandegi, ondarri bikue. Bai. Eundaka jarraitzaile euk esena. Jota, ondarri fantoi bete izen dago, ezta? Bai, otile indartzu, da gero presentzisi hona duke, hori be esanen bida. Bera atzaku da, ezta? Bai. Hementxe, segula ikusi barik eta hemen ikusteko, hor, esatzutena hor partion, horre azkenengo gota genduen dela asteburu bi. Bai. Barisekoko hor, atzeko kamariet, kanpandekin partidu, betxu nara, Mira, ondo! Oso ona! Betxu errepikapena, Mikel. Tapa, betxu Diego zelako errepikapena. Ondo, markaute eta... Eza hone partiduk ebenirek botatu etxu, ebentu kantonatu etxune lagun batzu di eta bagotxu. Betxu zerreitzeko kapasa egin. Bai, jauna. Hemen, sakera, naroa. Sartu lur. Ui, Epa, entzun egin da. Regalo ambizio, ez da, sakerreztu. Betxu, naroa eta arai Sei da iru. Ja, elektronikun zeukau. Zigar. Ez da bepinista. Ja, listo, oin bai. Hemen jokalari xape atento daz, Hemen ez da erregaletako. Ez da. Bai, honek elektroniku guridik edaukena, bai da, oixo, pasape, ikutzen bozu bate, igule bi hiru marketotxo, orduan. Sensibilidad. Bai, sensibilidad. Sartu lur, berbaneskak. Mucho! Eta, barruan. Buena, zer undaben. Eta tanto, Ez, tanto. Buah, Frida. Ze pelota erundaben. Ataini sinistu bizta, baina buruaz ez dut dino. Ze pelota erundaben. Egin dezegoen tantu, remangile erdi hori. Zazpi da iru zan, Oin zei da laua, baina... Bai. Hombre, holakutan ez dago, ez da, azkenin tanto bat bi tanto di, Zuk eitxosune da bestik eitxan ez da bena. Eta... Askotan tantu banamanan... Sartu lur, valiente bilibidago. Betxu lurre zela eskumi daukena, ez dugu bastartu. Aur, azkenengo partidune jokatu garen hemen, esatotzen. Ai, ama. Mucho erraz. Urbietak esatotzen. Lur, eskumia zindarre monba, baina importantio da bastartzia. Ja. Bai, da esatotzen berape, bai, enaldi bastartzen. Ixe, lurreko ixe, faltau, errebesa ez dauke... Eta bera oso indartzu da. Ai, bigarren erregalu. Ja, bai. Honek... Ezaten da, azkontama Real Madrid aukeri dokusen ilimitala. Arai auki dabe hortxe pixkat lehengoz eta galdut eta aurretik junde. Eta lagautzi pixkat etorten, da oin... Ez da egitzlan gatu bidaben hori. Arai bakizu, arai... Zal, hor daukozu. A ber. Errebote edarra. Barruri da gora. Bai. Fridak... Pelotazo edarra. Oso araiz ezartu da benoin be. Milazo. Arai jokun sartzen hasi da eta hori arriskutsu da talde urdinantzat. Oso arriskutsu da. Beste bat? Bile doi pelotian errez da. Bai, betxo eskumiaz nun ipinea benoin be. Ze hori egin deku da argi. Arai eskumiaz jokatzen hasten danen eta ondo. Betxo, sortu txelau. Iruta, nok esangoan? Hone zetoko moten da ben aukeri da. Pelotari se gaitxetu ze zureko harrean pelotari batzu bai, ezta? Edo? Jokatu profesional batzu, baina bestelan lehen bezan dutzen jakin jokatzen. Danak, zango da. Profesional zeintzuko zin, zeu, txampidu bai, ezta? Iker, niporren da, brisporren da, milforren. Bai, gaina urte pilo baten estatu batuetan egon da ontsa, hiru bat urte etorri zan hona bizizutan? Ez, bitxia, lehen urtin. Lehen urtin etorri zan, bai. Zebo zan, pradera, Danian hainbizte urtin.
Alex Pradera, beran haitxe zestalarixe, Bai, Edu. Jose Antonio, ezta? Edu Arrieta bai. Edu Arrieta. Eta Milforren urte askun. Bai, Gero Niporren beba ikusan azkein, eta mantxa maitxu ban. Edu Arrieta hemen ultzen da, atzera eta aurrera, aldaben guztixen etorten da, baina handa, kamioi gidari itxen dauan, eta... Da gorka aurki di, izenaz, bebai urte askun. Gorka urtiki Raio, Milforren gero Mexikora jusan gero hemen jokatu ban, gero Danien urte asko. Artistie. Gorka fenomenu da. Amasei urtea zuzan, ez hau, beran esemik, horre, zaz, Miami, horre, Messin... Interren, bai. Messin ekipuen, horre... Bigarren ekipun, Bai, bigarren. Baina, bueno, ondo, horregoti asko da, ja. Bai, entrenamentu batzu, ja, Messigaz behin egitxu, ez da? Hori beha, bakarrik albun ikusti, Haitxan kompetitibidade hori jena badoke... Haitxeniak ortenaz, futbolin makina bazan. Ona zan. Futbolin Gero zan. baztait, zer edo elegitzeko mono, berak elegidu zestio gehiago gustau, ez da, zepa zeu zan. Baina debutaban duren gonda 16 urtaz, ja, jusan, zen, Milforra. Bai. Eta hori. Da, ez da, lehenengo urtin, igulengo da entzuten, ez da, bilduko da gero WhatsAppen baina, ez da, lehenengo urtin esan singliru bazi, txikito eta honetanak eguzela. Bai, Bai, ina seguro 100%, baina... Gero arepe, pelotari asko mun, Mokorrak eta Jota Sisko, ez da? Hombre, urte askun da, beran kontra askotan reboti, beran rebezan, reboti ditzuteku zan. Ba, etorte asko gero. Urte asko. Betxu, zebota da ben, 13. kuadrotik, da tanto indau. Bai, baina, bueno, ja, pesto, suerti zen dala gehiago, ez da? Hortik, indarra hondi zeuki bida hori, bipar eta gotateko... Neuriz jatez asko horrek ustetan, 12 kuadrotik, 11 kuadrotik, bota 8 kuadrora, arrimau haute. Baina, bueno, ondo urte dutze, da, 8-5. Bueno, ikusen zule gogoratzen zabe, Bixar daukaule final handixe, Bixar zelako egun eduko Mikele, Markina Xemeingo felizik, gero urriko azterena izaten dabe, Gernikeko, nitzako hau, nile bider politxo, bueno, markatu, ez da nahi faltau. Urriko da, zoragarrixe gaixe, baina Markina Xemeingo felizie, benetan hemen inguruko baserri txarrak, Depora hona da, kriston ambiention da. Itzesko, girue, tal, zema gente. Hoxe, problemia parketako dana horrek kanpun variantin Laga izu bitzen da autobusin. Bai, hori behileke. Laga izu bitzen, edo Bizkai buzin, hortik torri lehike, Bilbotik, Durangotik, lurralde buzin bai, berritxure da ero Bizkai buzin, Gipuzko aldetik. Eta gero, final handixe, 10 eurotxu sarreri, 10 eurotxu bakarrik. 10 eurotxu, trago bat hartu da ikusteko pelotak ondo, debalde da. Zein da lurrek? Lurrek indau, beran buru saldu, ardago zu gaukeri ba. Ez ba, beran buru saldu do. Ontsi esangotzen jautek, ez botateko bi, botateko ebai. Jarraitzeko lehen modun. Eta hori, Markino ganau eta baserritxar asokan, gaztaiek, danetik duguzu, danetik. Txorizo, talue, horrek bejamiko di, Koxine bat baina entzat. Gero, jas, aspeko sardeu eta larruzko gaztai eta, jas, horrek, olakoik, ez da... Oin besti ez ondo arreglau. Ez di arreglau. Oingo, bigarren zetin ez da biz. Ez komunikitan. Ez da biz. Ja, ez taktikamente ez da biz. Eta, boixe, goxa pasau, janera nahen, sendo, hor postutan hauten di, pintxu gaztaian, ez da ize, tak, da gero atzaldeko seiretan, Ordu ona. 10 euro txupaga. Partido bi, ezta? Final bisek. Bai, final bisek. Zazpite, beratzi zetan kanpun, posta beni, da bena txikiteo baten. Eta 11.000 euro jokuen. Atra. 11.000 euro, iroazlik beratzi 1.000 euro, eta galtzaileek 2.000 euro. Txarto espana bella. Permiso ona, Gaur egon? Bai. Buletek dino, beran, hori dela, pelotari bakotxak, irobazliek. Zer motel? Pelotari Kontur buruaz. Eta kanpora... Pelotari bakotxak 2.000 eurona eruti, da kapitxana 1.000 euro. Hori dela, irobazliek 2.000 euro, sari darra da, 2.000 euro. Io zubi errain de bezematek irabazten da, 2.000 euro. Lehen batek, esazte? Nik eki... Berroi ordu biharra eta 3.500 esatzea. Dichoso seas, Jos.
Hori segieko pagi izango da, seguramente. Hora. Apa, batzuk Bora. ikusi urrepe, berroan esatu itxuela esan da, eta... Daneteku da, bai. Bueno, tontokerizekin no izataz, Santi Olabek izatozte, tontokeris asko izate uleta... Iaz lehoi esango dugu. Ai, bueno, ba... Amaika zazpi, ontsi bi, ondino estazea partidu galdute, amaika zazpi. Hemen esatuz. Lehenengun beratzi itxue. Zuk esazune, ondo. Lurda Tigri, horrek... Azkena arte. Azkena arte. Horrek amaitzen da, Ordoie. ez daula baten, ia egiten baina... Ez, gora. Egetako altzagun bier. Ez dauke, rebesa ez dauke solti, ez dauke bezu, ez dauke soltetan ondo. Ez dauke eta atzina altzaguen boez, edo zer eitzen da ben. Gero atzera altzetako altzagun bier, goizen peligrosari. Eskuman dauken indarra zen mobileu gixo ba. Gero lepuen edo bizkarra gukue, Gipuzkoan bizkarra. Bizkarren toituk emoten motzezu, jota atxalaku, arrixe. Da ibiltzen da, aitxasi ibiltzen da mejoretan da ikesten. Kanpora hain be. Kanpora hain be. Jugadio itxesan, baina... Bueno, beran dejatxu betxarra izan izango da, Horre txak suave barrure bota hogan, esan nahi. Bera barrune onda lehen aroa, Jugadio izan bi, baina hainbizta arrezga guarik. Betxo estabe. Betxo esasune dejatxu itxen da bena ondo. Ondo. Da betxo zelan egin da ben. Ondo. Aurreko bizek fallau, da oztabe sartu eta bota. Bai, hori da. Hemen honek Santiola beti izagotze. Ez bilurtu, sartu den sartu inbida, bi palo izu zela, bitzu utza izu zela. Hirugarren inbe ikusten bozu sartzeko dela, sartu. Zeuri bada, egin bizu. Sartu, ez. Kikiltzen mazaia zeuri joku behi galtzen zaz. Da honen joku da, bibra. Bai. Gero egiz esan, araikaz jokatzen da benen esate baterako, aiziaz jokatzen da benen, tranquila jokatzen dago. Ez da horren beste arrezketan, badakiatzen zer dauken. Bai, delantero danak, ez da hori? Hola irazi da hori, Donostiko Gran Slama irazi ben, bisek ez da, Lurda arai pareja. Bai, udan bai irazi ben, bai. Eta hoxe, bezaten da, zer dago arrezaukot. Hori. Mucho... Claro, atzen dago seguridad eta... Epa, ezkerro orman gora, araik. Kutin dau. Bai, gaur esatau, Zortzigarren tantu, tanto berajerako, hortxeaz. Bai, beratzi oin, amairu beratzi, lehen beratzin dugu bestik. Tanto beraji holan esango da edo inventau jot? Bueno, tanto gora beri edo. Bai. Bai. Gola beraji, tanto beraji. Gola beraji, tanto beraji. Ez da futbol salina zelako, baina... Ondo topaute. Ez, baina erregalu. Kontuz, betxu da, tanto. Baina bile juten da ondo eta hoxin da ondo bile jun. Betxu hamar, tanto bat gehizalean baino. Da beste bat eitzen badu edo bi... Puntu erde, karo. Karo. Bai, puntu erde eta totxu. Garrantzitsu da, puntu erde dana kontauleik, Ze ez da bakarrik eurek zeirra itxen da, gero finala zeilkatzeko, gero Erik eta Salegipe, gero ez da bardine, bizetetan edo iruzetetan irazi biharra aukitxi, Ze derrigortute baza, bizetetan irazi bazta. Hanba, 14. tantu, narua eta eraintzat. Erik eta Salari pareja onduize, guztok, gero erako. Bai, ez da be, aurreko partidunen... Lehenengo zetan 15-3 irabazi ben. Bai. Ni junitzen etxera, eta alabi gatu zen ikusten. Hainbeste falta, hainbeste denpora falta. Nun sabiz? Partidu ikusten. Hainbeste denpora. Hirugarren zeta eta Garonek eta irabazi dabe. Zezaten zaz? Ostabe gula. Oso ondo. 15-3 irabazi ben lehenengo eta dago vuelta. Ederra tanto. Ondo etxen da hori, Edarra. Hirugarren zetera. Hirugarren zetera, 15 eta 10. Kara Cruz. 15 eta 10. Zuk ezazune, zu etxako zinela alize gatu zela. Hemen partio, Sarritzen... Hiru orduraren gerua. Nun zabaz da? Sarritzen komenta bau, alize oso zesta sali dela. Da humien partidu ikusten dabe, askotan agertzen dela frontora bera bakarri peigute. Gustavitxako askotan. Gaztien partiduk edo nauzizienak eta baigul tartetxo genin bakarri askotan etorten da edo lagunen bataz. Afizine edo gaso guztete jako. Da hoxe bida, Hoxe bida, goguz kontra basatoz, derrigortute etxin edo, justetxez partidu zeuri guztetez pagatzu.
Ba, hor ikusten ze... Atainek eta zemat ordu sartutu etxu hor kanpoko. Atainek eta Markineko geixenak, fronto txikixen kanpo hor. Milioiek ordu. Lehen ez hauen bestek. Hortxe kanpun edo ikasi edo hortxe kanpun. Pelota maziziaz. Gu badaki hori ondo, dano izata zehaitxik. Nauzixo ezin atakontuek. Honek ostikadak emonda kanpo da, ezta? Atakontuek, Bai, josan da, peio da. Baina danak hortxe, herri oso hortxe, kriston gustora. Gustau, afizioie, gustau. Honek, pelota maziziaz, semat ordu. Da, akortezak, igul hor fronto txikixen ordu gehien sartu txune aldiaz? Aitor igual. Kaballo. Aitor Uribe. Aitor Uribe. Ez da, entzuten nengo bada, nengo da, trumule mesida konerikuten. Saludo handi bat hemen itxi berai. Bai, kaballo, zaizu zarretzen, pasan urtein, noz ikuset, udan. Andreas, pentsot, hemen hon Ba, ez hemen bizik nengo zan igual. Hortxe terrazan, zera ikusi gan. Kaballo, frontotxik zen tanto bat eitxik gatxago esan, aletizu egire basti errezago da. Honen azan, fronto txik izen... Gero handi zen bebai, jarek ondo, bai, tanin ondo. Ikesten esan... Ez? Bueno, etxakon guztetan, hori, holan dago. Da, klasera batzutan ez da, nik astu etxakon bide edo. Frontotik pasau bier da, ona ez errezat. Fronto txikitxe, bai, ez da, segundo erremen edo, horre zemat urte egiten dira, amasei urteaz. Bai. Da, fronto txikitxe jata, juego, horre gotezan, bera bakarrik, zemat izerdi baina. Pelotik gatu ikesieran, gero, ona zaundixaz, asko erreza. Eta hori egon jokatzen ban, haundixen be bai. Milforme bai, Damian bai, darin jokatu da ondo. Trumbul lemizida, korreko lemizida. Urte batzuk jokatu. Ba, kaballo, hamendik agur bero bat, Personi, bizizi azizan, jota nervixute, aski, jota, bai. Alegri. Bo, da, hende bai. 0-0 bosta, Eta gora, Ostia, lehenengo regalu. Bai, ni pestote honek atzetik aurra torna beti egutzen dugu beste bentaja bat, ez da? Bai, aurretik jundana pixka ja, bi urroste amendatoz. Da atzekuk amendaukauz. Bai, ja. Epa, lurre sartu, dejalatxoa, tanto. Erra, valiente, Buah, zelan... Gaina harin bota dago, indau, hartu da bota. Bai, da gorputza sartu jako, pikau, edo ez da gizien dabe norma, baina... Da bat eta bat. Bana markagailoen, da... Pasakin ez duke batepe arazorik. Urbietan taldeko lurrek beste bi pasa etalik ez. Orduan betxoin behar, sake hona, kendu. A ber, zarratu gueku Frida. Hemen da, esasune, ez da la robota, baina nizau bastante robota. Betxu, oselak ondo bai baden. Home, bai, zona. Edara tanto. Martin eta Oien Ardiz, talde lilako mutilek eta bestik Erik eta Zalegi, ezta? Bai. Partidu politxe, mutiena partidu interesanti daz, Bai, ia Oien Ardizelako egun eduken, ze Oien Ardiz gora bera undisekin ikusi hau. Kiston partidatu, partidu esain ona esan gau. Bai. Mucho, ondo. Baina, hori. Eta Erik epeukiban partidu bat txarra, Horra guz ostabe ba. Betxu, oin bai harrapau dau. Lekeitxon lako ibak izan esakon? Arrapo. Da narroa gain dau, den behitzen dau. Piskat parin ipini, ez botateko... Baina hori zin nahi ez da? Hombre, zeure arrisku da, jarra ezin desunein. Hori da kursetin modun piskat. Piskat buru bata, ez botateko besti, baina lurrek bribra. Lehen hori ze kanpora botaitzu, baina hau bribra, barrure. Entzuteko aukeraik eukik eta hau? Bai. Emoten dago... Horretxan da, bardin, zake atago zu perfecto, da zeuk. Bota, bihur bari, zeuk iraz, tanto biziko lantxe egingo zuz, bardin egingo zuz, Venga, sinistu, eutzi, Fria atzera zu, berbain, boti da eutzi, bai, hori da. Sinistu, bostarte goiz da, bai, venga. Bi gatzeak guzta? Bai, venga, bisek eguz. Zaki, luze bi pasa gatzeak guz. Lur bi pasa zondio, bisek luze, lehengu luzateta jun, bale? Bai, bi pasa gatetea berdin dago lehengu, venga, bale? Bai. Guazen. Da, zerrez hartzen dago horre bat junguna eskumiaz baino. Bai, zerrez hartzen zaki jausten dauke, bai. Jausten dauke, horren aurrera jun. Venga, guazen, hau guri da, ba. Guazen, venga, guazen, sinistu.
Zaleik ezatze, naroa izaki jausten daukela, da aurra juteko eskumiaz. Aurra juteko eskumiaz, eta tanto bixe berak amaitxuko txule ezatze lurrei. Iba. Zeuka amaitxuko zuz tanto bixe lurre, venga, hau irabazitxea, venga, zeuka amaitxuko zuz, Da, ia ba. A ber, hola nurtetotzen. Komeni, talde urdinai komeni. Karo. Da zeure alabiantzate... Ze talde nahi xozu, kontran, finalerako? Talde baltza edo... talde baltza, zeure alabiana, morea edo urdina? Bueno, baina hostia, llega guri, bizta, baina... Ez dira llego, baina llego ezkero, Nik ara egiztu nahi, kontra. Ara izazu nahi? Ez, gaur igulu galduko dau, baina... Baina igule Aronek eta Argoitiape, naixo izango dabe Erika da horren, Erik eta Zaleik ez eukitzi kontran, ez da? Karo, bai, ba. Ba, bitxu, lauda bat. Laute bat. Ia, txalo bat... Eta horiz, lurre izate, zaki luzeetateko lehenengo, pasa topeta juteko. Ondo, ba, bitxu. Hori pasa bideok ezela, altxo, ondo, bai, hoxe zautze. Zu, ba, bostera lauda bat, Bai, gauzak asko okertu bidi partidu galtzeko, Baina, bueno, hemen ez da gakitxeik. A ber. Ondo, sakazo, a ber. Araik, eskumetik Hor dako esu, topau. Bai, bota ingo dau. Sí, señor. Sí, señor. Betxu, azkenin Zaleik ezatzen mon. Bai. Topau da zeuka matxuko. Zeuka matxuko zu partidu, betxu, bost eta bat, nok esan Ba, berat ezidu dau, Lurre eta Frida, lurrek urten dau momentu dedizigu, klabien. Hirugarren setin, bera galtado buru, ipareta, beste kortada bionak, peloti topaute, errebesaz bitxarrak sartute. Lehenengo zeta berak irazi dau. Ba, zango bera decididu dago la partidu. Bai, gaurre partiduko honena, eure ustez dudai barik. Bai, akatzen bat Betxu, barrez, betxu zela oposizio, oso oposizio, Oso oposizio, Galtzen da nik beste arbi bat erututa, Hombre, danak, ez da? Ze berez oso alegri da, baina fronto barrune ez dugu horrek lagunik. Ondo, partidu ona jabatu dabe. Baina partidu bisek hirugarren zeta. Bai, eta, bueno, Lurda Fridak lortu itxue 3 punto, eta Naroa eta Araik, punto bat. Orduan, bueno, oine jarraixen, hemen ikusten zuez, mutilen beroketien, Aron, Xanika eta Atain Bigarnak urten da momentuz. Argoitia falta. Laste urtengo da Argoitia. Argoitia gaur ez da guki final aurreko Durangon edo? Lengun. Ez parkatu. Domekan etorrezan partidu bi jokatu bata Durangon da bestean. Bai, da bisek irabazi. Artisti da. Artisti. Potenti, fizikamente, aguntau. Eta Guerrero utze da. Guerrero. Aurrin, atzin, aurrin. Hemen komenta hona asko bulete da bisio. Beran buruan kriston konfiantzi dugu. Bai. Ez dago, hiru utza ingo txuzek isen, urrengun be, konfiantza bardin dugu. Ez dago... Da daukena hemen atzin, berretsuko eskolako izan da atzeko hormiaz, biurrik ez. Biurrik ez. Hori be, komentau izen dugu, berritxuko eskolakuk hori badaukela, atzeko orman apoiaute duten dakizela. Prosi kontra, ez da? Posturak eta mosu hauek, batulik ez fantatxik izin. Kostau itxakuen luzetzi hemen gol peloti. Baina atzeko orman horraz familizaute, berretxu horra normalin beti. Edartu da, Mikel. Eskerrik asko partidu guaz egotearen. Ez da eskerrik. Eta urrengo baten behongo da. Karo, hongo gaire. Eskerrik asko, Mikel. Ederto. Segi ondo dano. Venga, gero arte. Disfruta urrengo partidukin. Gero zen dator, bai? Atain.
Bale, bai. Arratzaldeon barrido ikusentzuleok, hemenga Markine Xemengo Unibertsitate fronto zoragarritxik. Eta hirugarren partidu ikusiko dugu. Oingun zein daukau talde Baltza, talde Larrosan kontra, Lekue Zuluren aurka. Eta zeintzuk jokatuko dabe, alde batetik daukauz Aron eta Argoitia, talde Baltzekuek, eta talde Larrosako Xanika eta Atain. Oin, suerte pixkatea Josu Mugartegi Atain eukiko dugu partidu komentatzen. Eta, hemen, hone pelotari segaitxik zer esan genke. Aron eta Argoitia itzeizko partidu jokatutxu aurreko Master Bixetan be. Aronek euki ditu gora-bera batzuk, baina azkenengo partidu jokatu da bena ikaragarri zeiz esan. Erik eta Salegiren kontra irabazein eben. Aronek hasiera apurtxu bat eskasa eukiban. Pelota asko kanpora, ezaban azartetan esan sartzen jokuen. Baina bigarren setien hasitxe, hurrengo setbizek irabazitxe, irabazi jotzen. Erik eta Salegiri. Emote ban, bikote gaindezin ezala, Erik eta Salegi, baina ikusi genduen baietz. Eta hoxe hemen ikusten dugu, talde Baltzeko Argoitia ikusten dugu momentu honetan. Hortzi Argoitia pelota probatzen. Gogoratzen dutzu, Hortzi eta Aron berabe bai ustot. Bisek Daniara dogeizela neguko denboraldixe jokatzera. Floridara. Abenduan bixen urteten da beharutz. Eta, Xanika bebai eta Atain bebai, laure dogeizela usteot. Txarto espanabil, gero ontxe Josu Mugartegik hemen ikuste dute badatorrela ontxe. Digul, semiaren partidu komentatze kostaben goako, baina, hemen nire laguntzatxoaz, hau berbalagun hona da, eta hemen arratzaldeon edo iluntzeon, Josu? Bai, bardin, iluntzeon, ja. Iluntzeon, ez da. Ontxe, komentetan egonaz momentu honetan, honek lau pelotari xebiz Daniara, ez da? Bai, honek, Gorka eta laugarren urti, Aronepe laugarren urti, Txanikak hirugarren urti, Hortzi aurten esan june selektibidadi inbibalako, baina honek, da gaina urte guztizek bat abestian kontra jogatzen ebitzen dira, ez hautzen dira, raro, Raro. Hortzik palu joti, Raro, baina lehen komentetan askotan ezagu, ez da? Hortzik bera buruagan itzeizko konfixiantzi duk, Eta hiru palo bainarren be, urrengu baki ondo egingo da bela, eta lasa hori da. Da oso pelotari oso ona. Golpi gul faltako apurtxu bat onino gazten da, eskumi oso ona dauke, errebez asko sartzen dau, defensi itzela. Baina, posturi errebezaz nahi txon dinok motxu izen, bauke posturi altzetako eta 3-4 kilo hartzen bada, igerriko da, pelotari futuro. Bai, ez da. Eta Aron gaitxik, beste hiru pelotari gaitxik zer esan zeink, zeure ikuspuntu, Behitxo, Aron, hortziaz berretan hasitxega, Aron beran bikotie, Aron urte asko dara Markina etorten. Batipate horre olaben, Gasteizen egon zane proiektu bat zelan komplexu edo da, nadoko polideportibue, urte askotariku da, benen zarratu, tema de seguridades, evacuaciones eta horrek etxeko, da fronte egon zarratute, urte bete berri edo egon zan zarratute. Fronto danak, trinketik eta bera mendizerrosako komplexu. Da tortezan, astero, birritzen. Eguaztenetan, eta Parisekutan partidu eguaztenetan izeta, Parisekutan partidu jogatza, da aparte, gero, astelena etorte mazan ona, eguaztenen berritxu jogatze ban, irubio dutezan Gasteitxik, ona, Bizkaire, jogatza da ikesi ban asko. Da pelotari bat, gaztetan proiektzio itzen lauken, ondino gaztida, ondino gaztida.
Ni bitxantzate langile handi bat, oso langilea, oso, mutil oso ona, eta gero ikustuzugu fiziku daukena da dauke errebez bat impresionante. Eskumia apurtxo bat trankamotxa da, baina igul, ez da, igul soltauko da, ez dakit soltauko dan. Denporia zikiziko dau beste era batera jokatzen, bauk ez gauza. Saki dauk apur bat raru, ez da, beso posturi dauk apurtxo bat raru, ez da? Zuke bitxu, saki goin, por ejemplo, ez da, botietako bitxu eskerreko eskua, muerto. Ez da dutzen eskerreko eskua. Eskerreko eskoaz lagundu bidala, bai. Hori, ez que gaina, zestaz, ia larre irakutzi dituten, Bueno, nik dana dauketik ez teko jozu, Konturatzen maza, eskerreko esku esposi biltzen, esan nahi dau, estotzen laguntzen eskerreko eskua. Ez que frenu itxotze. Aparte ez laguntziaz, restau itxotze. Konturatu zu pesatzen itxira bene. Bai. Hori aurreko baten ez da, izeinak komente osten gauza bardina, ez da, bulete bera izan edo, ez, Ibai erkeak ez hostela pentsetok. Bai, behitxu zelan bezue barrun lagaten da ben. Eta, bai, hoxe, neu hemen ikesten nahi apurka. Zue beste urtein orduko zoze ikesikot, baina... Eta, bueno, nire honi neu ikesten nabile. Gure haitxek esatozken modun beti egune oso zer ikesten da, Bai, hori da. Bai, da gero hau batxanika bazterra, hau zan, argala zan. Ondala oso denpora gitxi arte. Da gero, beran buru preparetan da, ikustuzu jokatzen, da ikusgarrixe. Gorputze, ingerra, fizikue, hortxe faigiten da digul, hankak digul. Ze da, pelotari bat un poco provokauniku, no? Osea, gimnasioku. Ja. Ez da berezku igule horti, Aron berezku da, Gorka berezkue. Arone dugu gorputz bat, ikusgarrixe, Bertati berta ikustozu ninbe, ez oso. Hau da, portento bat, berezkue. Eta, bueno, abe asko mejor hau da, mutil oso ona. Otze gixe igul, otze gixe nire esan aspektun partidu depende zelan jutunan, ez da nahi izan garko gune gaitxek, baina igul desagertu txena, partidutik. Bihurtu edo, bakizu, lotzatixe edo. Da, bueno, Gorka gaitxek ez dut zer esango, semidat. Zure semigaitxik, semidalako zainik tranquil. Zure semigaitxik askotan haitxetu, oin momentun ez bakarrik hemen buletin serie zen, eramanekukin konparaute be, revés soltiena daukena, hortxe ibiliko da, bera izangoa revés soltiena daukena. Garrotie duke, eskumiaz badi ikesi ez. Eskumiaz arrimetik kosteteako pixkat, hortxe duke fallo ez da. Bueno, pixkat esan egin ez esaten asko, segero izango ez izateko barbaridadek. Asko goztako. Baina hori da, hankak ez dutxuleko ondo ipintzen. Baina eskumi politxeuke, ondo soltago dutxen dau. Bueno, atzenin metro bat eta 88 edo daukez, da bitxulako gorputze duke. Zeo zer, medianamente ondo sinkronizetan bozu gorputze, ondo junbi dau. Baina, bueno, hau partidu txakurri izango da, ze oso ondo elkarri zautzen didanak. Gorrixek, baltzak, ilunek. Pelota bizizaz jogatuko da, por supuesto. Eta da segaitxik, mene entzulik jakin deixen segaitxik... Por ejemplo, lehen ezagun modun, igu pelota patalaz, hortzen errebeza, behi bajatzen da apurtxu bat Gorkan kontra jogatzeko, baina dauke eskumi, Gorrak ez dauke eskumai. Dauke apur bat eskumi, baina ez dek eskumi hori. Orduan bakoitza beran armak topa hori da, Beti esaten, guk hemen askotan komentagon, ez da normalen eskuma hona daukena pelota bizitxe bidabela. Bizitza guztixan. Arairi paseteak ona, ez da? Araik eskumeako pelota bizitxe bideo, pelota motelaz hile itxen dabe. Eta ozta erikak hori duke, pelota motelaz dana domineto etxu? Ze pelota patala, erika ikomeniako berak jokatzie. Eta berak jokatzeko, enbiako pasau ez. Eta ez pasetako, enbida, pelota patalata, da beraz hortzizen ipini. Eta gaur ikusi da, lehenengo zetin peloti neiko patala ondo da ondo, berotu da, eliminatu da, da, jazta. Baina, hemen bakotxak era bat dauke jokatzeko. Gero bebai handicap bat, por ejemplo, hortzik eta pelota bizitxetako dabe, baina Aron ez da pelotari bat rebote minetxen da bena. Hori Ibaipe komentauan, aurrekun. Hoxe nire neban zan. Da gero atzenin, jokatu zu pelota bizitzez, da gero kondenautu izan, rebote ime
prest egoteko. Aronek egun eukeni remata oso ondo txena, posturak apurutxua rarotxe euken Gitxi rematetan dau. Baina euki egue esate baterako, erida Zalein kontra, lehenengo setin txarto. Osea, rematean kanpo, bigarren setin hasian rematean akondu urtetzen. Bai, ondo. Final aurrekun be, remate pilo bat eta oso ondo. Zupestote horre egunin kanpo negozi, ez da ikusi zen. Bai, Bangoketik. Bai, hori gaina, saludetan egon gaina. Bangokek, hau laletxe, gaur egunin. Zue jokatzen zen duen, jau aukeri auki bagen don. Benetan. Bangokera jun biharra eta... Atzo gabaz, gabeko amabitxe hor santorentzat. Hori, ontxe esate baterako, iruta, Aitor Caballo saluetan egon da, esan da, seguramente ikusten egongo dela, hane Konetikaten bizi dela, eta hori, gaur egun gube, laretxea, ezta? Hemen edonok botaleik streaming bidez, eta... Bueno, partidu ikusiaz, laune doiez, ezta? Oinek hortzik eitxu hasieran lauak atze doitxu, baina, bueno, ja zenteu dala emoten dau. Da hortzik bardin da, zein deuken pare jaurrin, haindu bardin eitxotz horrek, Hori, partidun, 5 tanto die. Bai. Txanika. Ja, sartutez iruzkumiaz. Bai. Txanika gaitxik, aurretik komentau izen dugu, pelotari egune eukenin eta oso errematatzaile oso biziala, baina aurten gurtin, ez dela beran urti izeten ez dauela. Ez da txule, ez dakit, apurtxu bat igul bilurra ez da bilela, edo... Ez dakit beran partio asko ikusi zuzen? Bai, ikusitxuaz, bai. Ni pentsetot daukela Faietakola ez dauela partide jokatzen. Osea, desenkantxaute daz, nintzako. Osea, por ejemplo, Aron bai, etorten da bere txure, azte bitxartin, mantenidu utxen dago, ulertuzu. Baina Txanika, ondarri bin, Etorri, jokaten dira, ez da. Azken baten frontu aktibuk eta kalidadeko partidu. Ez que, gu bezagune, esatea dago, Martina Xemengo zesta eskolik, hemen bakizu, streaming, dakizule. Streaming bidez partidu bota dutxu. Atzeo kamariaz barixekutan bakarrik igul, ikusten di pelotarixe, komentau barik eta ezer, baina aurreko aztin be laurun pertsonak ikusi zituen horre partidok. Baneuken gogu ikusteko eta hortxe ikusinan haue zehan da, lehen komentautzet irutari, haue ondarribiko haue promesi, haue gazti, haue... Kanpandei etorri izan jogatza, eta babetxu. Eta aukeri da... Nik horrek ikusitxuaz horre partiduk, Bangoken armustan neuenien, resulta jakin barik, tak, pini, bota aurrera, ikusi, ni gustate. Nik asko da nitxote txine, honek telesenak izu biztu emazu, dana telesegrazizik besteik ez da. Benetan, egerri dala da... Da gaur egun Smart TV zibintxozu hori, da gaina arpidetute baza, YouTubeen suskribirse, daro tank urtean dago abixue. Bai. Sartzeza, Smart TV ipintxozu, da berrotamoz pulu bat ondo ikusten di. Bai. Da, antxe ipini da, kozina zeuzela, ez dakize, bai. Betxo Arone, taka. Arone esate bat, Aronek gero Marina Xemenaz bere lotura asko dukela. Ontxe... Bizkaiko txapelketi pasan urti... Aurten bai? Gu asogatuan eta urten bai. Osea, nire esan horrek kompromiso bat bida. Osea, bera, etorri itxen da, jogatu itxen da, claro, berak, nik oso lagun hon bixe dut, berak esaten da bena, me sirve mi preparación perfecta, berak esaten da, gona etorten da gorka sokatu edo gorkan kontra, edo hortzi, edo salegi, edo arbe, edo nalaku, da berantzako preparazioa da. Baina horretako, bizu, norberan buruan kompromisu. Kao, ordu asko Gasteizik etorri misa. Eta gero jun. Hori holaren egizoazten, men. Zagatzen, si es una gozada verte aquí. Si, a mí también me gusta, pero es que dos pautiko nahi dukez, ordu bitxerdi. Da gero etxen bate duk horre hemen iparraldein. Aitzeinarrak eta dauki apartamento bat San Juan de Luzen. Bai, da itxen dagoan. Hoiz izazten normalin ja, ona torten danin, arutzin, goni banen etxen abelago. Eta, betxo, kuriosua, baina hori, Aronek eta disfruta gutxen da, sema bider, hau, esate bat erago, gaztie, hau, bere hau, zemat barixekotan etorten da,
ondarri bitxik markina. Eta berritxure. Da berritxure. Zemat? Baina, Aitzebe meritxu, Aitzebe... Ez da bestek, Ez da sekretoik. Hemen ez da bestek. Zu usteik zu igurizak hor dauko. Guk zemate ordu sartzen gendune... Fronto txikixen. txikixen. Ba, iruta hoxe komentutan egon da, aurreko partiduen, esan da, bitxo hor, zazte, ba, gero Josu Mugartek atain nina, euko itxeko, hori, aukeria eukiko, hemen eukikote, urrengo partiduen, eta esan dago, horre bakiz eitzen, fronto txikixen, zemat ordu. Zemat ordu, bai, zazte, bai, bakit, gu frontotik bota behitxe ginu esan, zarra Gu gaina, lehen, justo bat kuadrian daukeu WhatsAppeko miletalde, ezta? Eta lehen goni urteban konversazioa da fronto txikixen gobatzen genduenin, da nahi izan eban, ia, korretazin, guk errebotitan ikisi gendun, zuak horrez hemen musikuen tarimi euen. Fronto txikixen, euen, erreboti, da gero kanpo lutz euen txapa hundi bat, hor taberni, da goixen euan, goixenez egotezan musikuen tarimie. Osta, tarimia zen segorta, baina txapiaz bai? Ba, tarimi, karo, goixen tarimi euen, da gu egote ginen zain, pelotia, nudik eta horren da bestik esan dira, eskerretik eskumetik, eta. Da, ez pasan bajatzen, tanto, bota banana. Bai, Osa, zu bota, orduan kurioso laga ezkero, eta nik gora ikon behar. Ja. Horrek, lehenbe, Txikito Bolibarrek eta Elizpitan da, gero abilezala elekun ipintzen, zemat Elizpetan da jokatzen. Nire tio batek eta esan dago, klasin alkarra zibilitxe, da horre Xemengo Elizpin, horre fronto txikitzu bidaz, ba, han eskuz da, zemat ordu, eskuz be makina. Eskuz makina bate izan, Txikito Bolibar. Da gero zestaz behitxu, zeiz esan? Bueno, ba, hemen, partidue jarraitxuz, ba, hemen, bardintxasune, markagaino, nik usta. Bai, hau ez topentzetan bekaie jungo da nik. Honek, alkarren kontra zeuk izazune, zemat partido jogatu betetxue. Eta jogatu bitxuenak. Da, gorka zelan ikustozu bat, aniarako. Ondo dabile... Ondarribin behiroaz iban, ez da? Bai. Bai, ikutu indau. Bai, ez da gora. Ondarribin irebazi iban, da gero, Donostin finala heldu zen, Ondarribin irabazi, Osegorren irebazi iban, Flama. Eta, ondo, goguaz, eskolan be ondo dabil, importantiena. Bai. Bestela bezan jungo. Bai. Eta, Zorra mabe, Andri Andereño deukezu, Bai, nik faktura pagau da Andrik besti. Bizion hartin pagau, baina eskolak Andrik. Normalin Andereñuk eta hau ezen nine, omaixuk eta hau ezen nine etxine oino ikasketei geixa legun ez hauzten honek. Bai, deparkatu. Nahi zau, baina ezin izen dugu, arazo tekniko mate onda. Ez, ikasketena, aurregun, egonien kometetan, honek argoitiatarrak, Amets Arano, gaztie, infantile kaetik, txikixe, zeu baina ondixo da, baina... Jatorra mati. Maiderren semi, da beran haitxek ez hauzten. Eskoli, baina ama handereinu, ama gogorra, haitxe igeltzeru, Bakiz sepaztan dan, oin dana bitxantzako, izeldu ditxe bakien ez da izer. Gero kontu dutuko. Besti hope etorri ginen Ameriketatik eta gaina, zeu zein, zeu moztezun eskoli. Hoize esatan gutenaz. Neu izan nintzen zure irakaslie. Da baina egizan, pelotari izan etorri eta benetan ikasle una eta aplikau ezinen eta asko galdetu da ikesteko gu erakuste zen. Bierratan nintzen, Bai, ez, baina nik ez dut, baina, a ber, ni irakasle nintzen sasoien, hemen eskola profesionalin, nik emoten aban ingenieritzan, emoten aban modulutan, emoten aban inemekuei, hobetuz, garatzen, mila eseretan. Da, klaro, ikustena jentitanetatik paseaten, eta esate baterago, ez da hemen peloti ditxeko da zebe. Zuzinen oso ikasle aplikau eta kriston gogui pintxe zen dut, da gero behitxu zen horreldu zaren. Azken baten, derrepente hasi zinen tailarre on baten eta gora igon dozu da betxo. Momentuz agunta bitxu hostia.
Bueno, hori da ez daki hau, bihar ginen za. Aurtenen bitxuaz, 23 urte, ja. 23 urte. 23 urte zure maixo izan itzela orduan, eh? Bai. Hori izango zen, 2002-en, edo? Septiembre 2002. Ez, etorri zinela, bai. Ba, segidun hasi nintzen. Ez, bai, baina ni pesto maixoa zen itzela, Segidun? ez, febrero del 2023, enero. Ba, harina belaborari nintzen, Ah, bai. Bai. Ba, nigaz, diseño 3D hasi zinen, hori. Zan, 2003-en zala pentsot. Hau baltzak ere baziko da. Boste itxuia. Bai. Bueno, oinek, partiu bueltasko, honeke. Ez, baina... Oinek pena hongoz, oinek beste talde baten egon da. Pena hongo zu, beste horrengo zinen gorka izaten, gorka, beste, ez da izela pelot. Oin izango notzen eskumia arrestar. Eskumia arrestar. Eskumia arrestar? Hombre, horraz peloti horrek bitxizelako dauen. Ateten dago arronek, kriston bizitzera gorka jabadoi aurrera. Da oin, atzeruz hartuko du pelotia. Eskumiaz. Horraz kaniki horraz. Lo que pasa que, bueno, batzenin ba, Gorka edo Erika finalindaz. Ja, bai. Da Erika asko esan biharrik ez da egoten, ez da? Erikak... Ez, behirakunean, ja. Neiku da. Neiku da. Berak ezatzu, ez esan ezer. Bueno, gehorra ez dutuako nine, nahitxe leku horre euki behitxu izte, Bai, Bai, hori da. Behitzatzu inoz, tak kopete zaitxu, gero hurrengo ezatutzu isilik goteko begirakuniaz. Ez, begirakunia, tak ezatzu. Bai, Alizek irutat hobeten nahelez, bai, bada, horre... Eta Gorka, konsego asko eskatzatu zena, edo... Zero. Bapez? Gorkak ez da nahi pelotiaz behar bain. Ez. Etxinda... Konturetuko da, egunen baten. Etxinda entzunotun, ez dait Zulaikan entrevistan edo izan esazen dule hori. Etxin aldanek eta etxen itxozuela, pelotia buruz berra. Zero, Gorka zero. Txako guztan da, gero, azarretu txinda. Baina, bueno, konturetuko da gero. Nik beti izatuzuk gaztiei. Bixei, Bintzat entzun da, gero baixe. Da nik izatuz, zuek bitxu, bakarrik pertsona bat mundun egongo da, zuek baino, zuek eure bera baino hobeto nahi izetie, da hori da zuen haitxe. Ba, hori da, haitxe dama. Danien. Haitxe dama, bai hori da. Osa, ez pelotan. Bai. Danin. Bedozetan, hori da. Da gu laguntzeko esateko, ez da. Da gero nahi edadibe paseen da, edadi baten daz ba, Bo, Gorka ja pasautu ez da, Gorka ja, hogeita bat, hogei? Hogeita bat, baina... Ez dauke hori personalidadean kontrola. Ja. Ez dauke, Gaztidi. Erikak engamia dauke, bueno, nire bider egiten. Imaginau, etorri semifinala jokatzaz, ez diaztute. Zein? Erika. Bai? Bai. Erika, ezatotze, horrengo Santip esamotze, kantxero. Erika, oin mantiaz etorriza, beti ezatotze, hombre. Gero lehen eurekin egonaz, gaur barretxu behizte, nahiku da, Beran egotzaz, Erika dan, beti ezatau, fronto barron da, etxako igarten urduri bada, edo... Ez, hori dauke, Etxako igarten da... Ez, da, gero... Dauke... Hori nintzako. Mucho... Osea, alkanzi itzela duke Gorkak, Dauke... López eta gero bera izango da geixen daukena hori ez da. Horien arrepaz duk, Ba, baina horien arrepe lotut ez da bukatzen apurtxu bat. Da ero pauzu parraruk ez daukez. Bai, soltau ez, Bai. Arrebezin da, holan, estropezan monun ez da itxan apurtxu bat. Bueno, bai. Egulen eure hori da, baina... Han ba Gorka, ba. Hoxez, ba. Ba, hau holan amaitzen bada, nahitxe galdu baltzak, neskak indaben tanteuaz. Bai, ontsa esango zut. 3 punto...
Bueno, oin arte, a ber, lehenengo, eizen da, baltzak, a ber. Txanika potente baina, Aron heldu. Mucho! Osta, zelo, peloti sartu den Txanikak, Etorri da, zeun uzaz, ba. Ba. Eta lehen irutak esan dena, haue jugadibe hona dela. Gero lan, parka izaten dela, baina barrutik pentsetan, toma. Nei sekulo ze parkamenek eskatu piki dut. Toma, Sekulo. Niko Norbera tanto egin da parkatu? Niko hori zarritxene, komentat, ez da horre, ikustu nire horre Rafa Nadalek etxan, asko igule, bota sari joda, tanto, da ero parkatu eskatu da, zer parkatu eskatu? Tanto da, beste dan aldez. Ez da, hori ez da, ba beste batek belauna estripan emon da, ez da izerrin bozu, da tanto emon botzu, orduan parkatu, baina beste lan. Jokuan partida ez da. Bai. Bueno. Txanika atzera. Argoitia partidunez sartu da ikustot, da Aron be seguru. Hormal dubi da. Ez da pasoko. Zuk esasune, hau argoitia hortxatzeko zulun konpontzen da, baina... Bueno, hor da beste leko askotan, ze 16 urtea ze matazko zan Daniel lehenengo. Bai. Eta hige zeuk esasune, seletidai salata ezin izeban jun, baina aurte mode barri da. Ba. Bueno, erreboti darra. Hori izta fallu da, Hori da tanto. Hori da rebota. Bai. Horra botaten badau. No, Aron behar nazi bero dute da, Arone, betxo... Bakizu pastakon, Aronek dauk kriston korputze duket. Arek ez pelotazo bakotxin bakizu dago esfuerzo itxen da. Bai, kantzan bida. Bai, ze zango zuenik. 80 kiloa ze maratoik eta korritzen ibilitxe, Ironmanak eta... Azken ine... Ez, ja... Biziketan lehen guen ikusi nuen. Biziketan ikusi nuen lehen guen. Kirola etxen segitzotanetik, baina ja gorputz ez da... Bai, ja lesionau, harin da, ez ga, Ez da, orduan ze pasen da. Honek ez duzte ditzen niri? Ez. Izaizio, zemiai behintzeko. Kendu itzute. Barrizi eta jo, hormi bihurbarik. Bizitxaz. Eta egunez eskumiaz. Hoxe esaten ego garine. Gorputza hondixe daukon jentik. Bai. Gero rekuperetik ozta hutsen da gaixa. Bueno, a ber, aparte gero dauz pelotari batzu nahitxe gorputza hondikuk, bai gulba zuinebe diferente, sinkronizagua. Aramburu, esate baterago, Aramburu duken zuimaz, aizan kantzetan. Goiko. Bai, Goiko. Bitxu Goikoke. López. Imanol, Irastorza. Irastorzak aparte duken. Bai, hemen. Zuimeba baina aparte duken. 20 kilo, bakizu. Uin beha edarra da, bitxarraku, Bai, lehenko nintzen beraz. Amentxe egin izan nire hau diasporako roiu. Bai, daurrekun entrevista baten entzunan, ez da izan, Jaialai ligeko finalin edo ez da zen nire entrevisti. Hortxo. Bai, ze bazke da, beran herriku da bazke. Bidartekue. Bai, gaina, bazke beran duen jarri izan da, berak emotzan hiru lau konzego. Hainbeste partidu ikustu txute, naztau txute, partidu bat abesti. Neupe asko. Azken nire, baina bueno. Partidu honeko gordaroi, Bixer torriko da jentie. Bixer jentie torriko da, Bixer datorrela, bai, gaurbe, azken jentia arrimo da, oine rotetan doi jentie. Bixer torriko da. Bixer animau, 10 eurotxu, komentau hau. Hau da, jai egun bada, baina zoragarri.
Ferixi, Margineko Ferixi da, Margina Xemengo Ferixi, inoz ez pasari egon. Nitzako egunik onena. Baina, ez betxo aron ez zelau elegante, eta txanika bigarren jakixen. Hankak, Margineko Ferixi, ez da gubertako gari, zela ondo pasau guk hemen jaixetan? Nitzako urtean, Carmen Egune da, gehu Markinaro garileko, da Carmen Egune oso baitxe eguleko, baina egun bat lagunekin, da Baskaridar baten kontuk eza... Eta kanpotik etorteko? Boa. Zeman nire pertsona etorten da kanpotik? Bai, guk gaina plan politxe dukeu, guk berritxun dukeu Baskarixe. Gero frontora etorriko ze baina? Bai. Hombre, zuez pasa ez da partioik? Bueno, a ber, nire ekipu igaltzen dan. Gero... Bueno, jokatzen ez pasau zebe ikusta etorriko za. No, depende, ze bizar dauket, tengo de todo. Gorka espada heltzen finala erik altzen da. Ja. Baina Gorka espada heltzen, Durangon finalin da. Claro. Eta Durangora ja laguntza gomiko zeunke? Bai, igul bai. Bueno, ez dakit, ez do pentsau. Edo jarri hor lagunekin. Gorka Gaur ez dauke egune berape, Ez. Eta amagoz da zazpi, Eta daukie faiuz, por ejemplo, hoxe. Nik hoxe, hau Gorka izema bidera hoxe atxaketotzen. Lagunaz berbaen bida. Lagunaz komunikauen bida. Berbaen bida. Galdu izu, no pasa nada. Galdu izu, ya está. Hori holan, Galdu izu, ya está. Lehen zetasi da nintzen zeuk izan zuzta gortzi zelako metxen da berba, bost tanto partidun. Bost tanto, Bost. 5-0. Azten da irabazten. Da Gorkak ingami hori izteuke. Hemen bezarritzen. Da txanik apes. Aron bene pepera pestauke asko. Aron da, depende zelan doien markagailue, bai, bestelan, bum, txindu. Bai, Bitxu, Salegi, por ejemplo, Salegi da... Bai, hoxe esatago naz. Salegi zela manegen da horrelarixe, kuadro bat atzera, ez da ize, pin, pam, pum. Beti ondo kolokaute egoten digero. Salegi askotan haitxetu, da hemen imparziala izen bihau, ez da, baina... Salegi da, honek urte askon jugatu zen da pelotari onak izan pelotarixe. Eta gero Salegi duke aparte, a ber, berak, da no dakiu Salegi zelako pelotarixe da. Salegi ino iztut zer demostrau... Bai, txainia, Josu deskantzotxo emongo zau. Eta, bueno, partida segik gau. Hemen hori, atainek atzera. Argoitea. Gorka epeletan sartzakun. Gorka azten danin rebesaz, ondo bastartzen azten danin. Hori, pelota horrara, baina betxo, zeuk ezazun, Baina partin da, baina hor, por ejemplo, enbiako nada, bote Bai, jabixen Eta buena badabe, hor, norbera, venga, Julen, jarraitxu, lagune pelota partidun sartu Claro. Claro, es que zer espotzen zuzaten? Da peloti Gorkak perfecto ipini hau, eta zuk ezazun, ez da berritxu harra hori peloti zelan sartzen daben horre. Hori... Hanik berritxu nik izan Bai. Berritxo frontoi motxa hue da, laburre hue da, eta orduan klaro. Jakinen bier, hori dakizena, partidu gehiago eta dotxa hurreran. Berritxo mezan bier, ontxazten dela, desan ezin txapelketie. Datorren azten ez da inoz azten di? Aziri eia. Aziri eia. Bai, ez azten gurin epixe jogatzen dabe. Bai. Gorkak ez azten jogatzen dabela Xabi Arrasateaz. Bai, gazte batzuk hor utzik ondabe. Honek Aratz, Bereau, Xabi Arrasate, Amet. Gaian goixen, galagatxue, laga edo. Antxon, Kosme, Salegi, Daniel beha pentsetot. Bai, ikusi dela pentsetot. Eta Erika pesazten jogatu txena bela. Han jungo da. Imagina, bider junga berritxurea. Berritxun asko ikesten da. Asko. Berritxu... Aparte, berritxun hemen inoz komentau hau, bai handerrek eta baitxe leku epe, kanpoko pelotarixi dabe asko berbaitxotzela. Bertakoei eurinei, por supuesto.
Anderramen egon da partiduk ikusten. Berritxuar bat bada, Anderramen da. Eta lekue, Roberto lekuen Aitxebe, han egoten da. Jota fuego, egunero. Momentun frontorik aktibuenak izango ez da? Markina Xemengu da berritxeko? Gernikin bebabiz, Bermeon bebabiz aleginetan, Aronek ondo bajatu eta tanto, Txanika bigarren sartu dago. Hankaz dabil Txanika geldotxu. Geldotxu da Txanika. Gaur egun pelotarizek, konturatzen esku pelotan bebai, ez da gorka da Erikai zerre hori hitze zuen, baina pelotari asko da, honek entrenamiento funtzionalak edo... Gorka ibili izan Gontzala, ez? Gontzalo Uriona Berrenetxea, zelan daue... Gernik enduk, esatea dugu, Markineko sexta eskolik indagolan beraz kontratotxo bat hori, esku pelotik bebai, esku pelotik eta sexta eskolik, neidaben pelotarixek neidabenak, beraz, entrenetako, ontxe aztion hasi... Gorka, por ejemplo, dabil, beran buruz etxen dago, Gorka Gontzala zibilizan, bauk establak, eta gero gimnasio zen dago apunta dute, beran buruz kuten da, eta gero selezioneaz badaz. Osea, bauki ez, honek baukie. Nik, por ejemplo, lehenko nien asamblea egon zanez ez da eskolako, hori temi urte banin ez da, hori bitxantzate un plus, Osea, plus, nik beti zatot, horrek ez da urrestetan, ez suma. Kontu ukibide, adinaz, umikin, da... Halako krakada txikitsu bada, te puede joder vivo, Baina... Kontu handixe. Daukagune da, hau Gontzal da... Bakizu, da, apart, elordi... Eskupelotako profesional puntero batzuen entrenatzailez aparte, ziklistape bai, baki hau ez daite... Hau Peio Bilbao eta bepestote horre biltzen dile, edo biltzen zile, eta gaztikin bebiltzen da, Markine Xemengo eskupelota taldeku udatan eitzen da behan ez dait iruazeko... Seminarixo ikzta. Bai, eitxetxu eta badaki, profesionala da eta honek gaztiei behipinitze geixa, gomak, pesak itxi, orduan edadeka eta talde desberdinetan banatu itxu. Eta bai, Ez que behitxu nik behetan zangotu. Pelotarixek zestazkuk batipat euki dau ejerzizio gein lezin eute gero. Zer zelan? Gubeti izenga, ejerzizio getxekuk, baina lezin eute gero. Inoz... Preventibo sekulo bez. Hori be komentatu ez da, zure kasun pena hondiz izela, oso puntan zengo zela, eta belaunek eta mokorra paiautzuela ez da. Bai, mokorrak ez, belaunek. Kristelesko belaunek, mile lezino, oinez be justo guztun, gero bizikletan ebile bier, bizikletan be makina buelta. Makina buelta. Quebranta huesos behin dena, ni? Gero horre da gran fondo, 1 kiloaz. Con huesos quebrantados, Abaga ondo, suena, con huesos quebrantados, ala quebranta huesos, eso es nena, cago en esos, bai. Txanika, Aron helduko da. Alduko da. Ez que zelago hankabizkorra izan. Eta hori Txanika garrek listo bota da, baina luzi egi. Baina, lekure, betxu noz bota da ben, da gero pelotari leku zain du bidau. Bai, beran lekure buelta bida ensegida. Pelotari egin bidau beti prestipini, lagunek falleten badau, ezta? Aurrelarixe bat ez be. Zageru falleten badau, beti rebotera ipinin bida. Nik beti zatotzete, por ejemplo, Erika izta. Nik izatotzete, Erika. Ia gerua eta geisha rebote izan da benezkape bai. Erika, zela ondo rebote den dago. Da jokaldixe botan, gaur ez dugu botan, baina jokaldixe botan. Harinan, neuaz. Baina ez, da nik izatotzete. Ez egon piztaik. Nik izatotzete, Erika. Pentsau gizu, lagunek aire izatotzete, estropezau lekila. Karo. Aize da beti, egize da. Osea, pelotari beti preste egon bidau. Edo ez ipini dalboti pasau. Eta beti leku egon bisa. Eta gaina aurrelarixe batez be egon bidau, beti rebotian zain. Osea,
zageruketan alako haitxik, zeuk ezazuen estropeza indala, edo utze indala, zesti parein ipini da. Eta erreboti gule urte dutzu, esku-eskuri urte dutzu. Eta logatzearen, Erika gehizan, Alizegaz atzi jokatzen dago, atzi samarrein eta ero erreboterako beti da ipinitxe. Eski ipini bidau. Gaur ikusi damon, ez da? Ondo, rebote du gaur, Eta ero Alizebe gaur be, segura, ibili da, Hasieran ibili da apurtxu bat... Eure jokatu dabe oso inteligente, Maite jokatu partidazo bat... Maite gitzela jokatu dago. Faio, palo bat jodo bakarrik 4 goles. Gero gora botatxu, Maite egin dugu palo bat, eta gero itxu goiko zarera bi eta esker horman bi pentsatu izan dira. Baina beste nahi dugu perfecto. Baina, beti ezaten, Erika edo Araideuk ezuen kontran, eta bisek alkarraz egin alde paretik. Osea, Erika gainak, beran guztoko, gaina ni pestu dela, beran guztoko peloti. Beran guztoko peloti topeten da nire zestun, bardin da zin duken kontra, jairo hasi dugu. Gero beran jokatzeko eri da, beran ipintxatzuk kantxar dixen, eta esaten ez, bueno, pasame. Bai, hori da. Edo kendu, pasau. Osea, zubak izoleko... Edo arriesgau amarreti botaten deja. Hori da. Edo zubak izoleko esforzu enbidan pasetako? Claro, da ez dauko lau potentzia ikinope, maiak igul. Baina besteik ez da... Peñamendik ez. Claro, Erika gainetik pasauko da dena maia egoleik bakarrik, ez da besteik. Jode, Aron. Oso ondo, Aron partio hona jokatzen, Ba, bitxo, enan ez zautzen Aron, da, norban nire pelotari geixenak, txanik ez dut egin berbait sekulo, baina... Horantxe, partido... Horre detai erdi, ez dut eskatu rebotin. Azkenen momentu eskatu dut pelotik gatu inda, hor nahiz errebotea bot. Horrek ikesi niko di. Bai, baina, nik hor enbida berba da. Hoi, por ejemplo, lagunek esan bitzen, venga, Julen, eutzi peloti, asegura, o ez da izer. Ez, bota dau, eta jazta, nik horre, por ejemplo, faio bat gorkak daukena hori da. Osea, gorkak ez dut esango, Julen, ez, baina, nik bitu, ez que ez da porrike bota bier, baina, zujutik pasate edana da esatemo, Julen, eutzi tantu, venga, buena, ba. Edo atzeratxua jogatu bizu aurreratxua edo... Beintzet, jentik ikusi deixela, osta, betxo. Txartu hartu da mando bat toma por saco, eta bentzet laguna itxago guztau. Da horrek gauzak importanti dira. Bai. Eta, bueno, hemen partidun jarraitza. Aronek pasa. Da, laune bigarren zeta. Ia ez dutzen talde arroziek. Aurreko partiduen behikusi hau, lehenengo zeta, nahiko errez irazi hostien. Bueno, partidu bizu da, basada ordin ez da, lehenengo zeta nahiko errez irazi hostien, bigarren zeta, beste parejak irazia, eta Txanika kanpora. Bipar eta ez da izen txarra, baina... Goratxu batik ia ontsi ikusiko beto. Bai, indabena da, peloti gorei, esker horman gorei jodau. Honeke, Santik esaten daen lez, hemen jobi da, numeruen goiko partetxun. Hortik goruz jo eskero, txartu gabiz. Eta gaina apurutxu bat alboti jo eskero, txartu da. Hemen albotik biparetan neska joten da geisha, indar gitxa duken lezigul. Albotik joten da geisha, mutilek dauken indarraz joten badabe albotik, kanpo urten dauz, eta. Eta bengun, argoitean palo batzu ditxu, Bai, rematek itxiraz. Bai. Bueno, hemen, argoitia hemen da esaten, buskame ez da... Eta, bueno, partidu egoso ez du ikusten, ga?
Bosna doiez, betxo hemen, neure albuen ikustu argoitian haitxebe. Argoitian haitxebe, segon lez, argoitia beste anaitxa badauke. Bai, Iñar argoitia, asko guzteat, dame guzteako asko, pelota bat ez daue jaietan. Zesta zona eta futbolipio bai, Ibarre pitxedo urten. Haitxe makina kilometro emiko txukotxi, zehonik karnetatateko 16 urte dukez eta pare bat, 15 urte dukez zela dino ezte. Motorra erosiko zela, doi, lan motorren dino. Bai, laster ikusik hau ni pentsatot ja partido honetan, gazte mailan oso ondo dabil eta ja jokatzen dago, seniorrakin eta jokatzen dago. Hemen segitza hau, zein edo partidua. Oda, batzu duke kapazidadi goizabi batera itxeko. Pelota gatsa sartu eta gatsak ipini. Zein edoiez, ordune, hemen Josu, edo ze pasauleik ondo nioik, Bai, da bitxo gozat, esan gozat, zein edoiez, eta urdinek, rosak, bai, la rosa, desastre dabiz. Desastre dabiz. Baina desastre. Ez berba, ez da izela nahi txuen zei. Egizan gozut, ez da desastre, partidu be, como ya erdila gata, ez dut ulertzen. Kristo Moronki bota gotu zemia gero. Kristo Moronki. Suave esan bida horrek. Suave? Ez, pasena, ez da, igual generazio epe diferentik, ez da, guke kaldu baino hiltsi nahixa. Ni bai bintzat. Ota. Etxo, Aron be... lehen ez dut amaitxu. Honek, esatzen Santiola beke, inoz edaztena, azte za historia kontetan da, ero... Numero goitzen gote? Beste zo zer kontetan aztera, aztu itxartu amaitze. Ez, hemen esatea dira txanik, ez dut daukiek gure sekulo berroa itxeko, gaur ikustoten. Ez dut behitxu genik. Ez, kapitana da, gaur kapitana dauke. Da, ez dut daukik txanikaz berroa itxeko gireik, baina Aronaz bai, da, zela un maju, Maju da, esan hotzan txo, baina, ze pasa batzu, zer da jokatuzu itzila, da gero, eske irregularranaz, berak esan dau, berak, ez dakizela ze paseteak hone, aztetan nine hori, ostra, hoxe kostautxako la regularidadi lortzia. Bai, zure zeme pentsako horrik ustau, Bai, baina hoxe fallo duken. Betxu, hori izan horre honbia. Hori izan kapitana entzuten. Kapitana entzuten, da lagunaz. Hoxe, zema bidez, bronka bota dutzutan. Neri barrein txosta, ni gure frontora jun ikusta, jun bajatu eskiara eta jun berana, da niretzen hain kantxa barure zartu. Igule konzentretako era bat bada, ez dakit, ez. Eskapetako eri. Gustau ez. Ja, danope diferentia eta, baina bizelo pelotari xean, Gaur ez dauke egune, baina bizelo pelotari xean. Gaur ez dauke egune. Hau pestot, neko bizkor jongo dala baina, Bai. Bai. Zuke honen partidu asko. Oso entxufoite guztotxoaz. Bai, hau argoitia betia entxufoite. Horre barrin da, 14 utz junde be, hori entxufoite da. Hoxe, ontxe, ezatu beran haitxa segonaz da argoitian anai ebe, zelako pelotari datorren, Iñar. Elegantia. Eleganti, peloti asko sartu, argixe... Bai, da, ibili, aprobetxau pausuk. Eta kamara. Tantu La Rosa. Badaz, pelotari xe, gazti datoz, gaztik beti gora batoz, Bai. Inoz etxeto, Jokin Magurei bezelo pelotari xean.
Bai, behitxu, abe da oso hotza. Hotze gisa askotan. Baina eske atzen dine, handik gaztek ez dakizu hotzak dizen nervioso dugu zelako, igule presiñoi eskapetako era bat. Ja. Zaben, hausiek askotan ipintzen dabe, gero Santi balegintzen igul batzutan partido erreztxua hauek edo ipintzen nia apur bate tranquiltxoa jugatzen da, eta ez da? Bai, gero badaz, gaztik badaz bat. Bai. Ez da asko, egiz izan, baina geixa balego zoeto. Bai. Zate hot, bere hau ondarri biku, ostras, Aratzek ikusi gendu zela partidatu jugatu ban hemen. Ikusi neban, bai. Antxon beteranuaz, Antxone behitzela jugatu ban partidatu. Antxonek izaten, kriston partidu jugatu da galdu. Bueno. Baina, antxe bost eta lau galdu ben hirugarren setien. Eta, bai, partidu batzuk itzelak ikusitxu hemen buletin seriezen, Bai. Kapa, eta ingun mozik gatuako... Bai, pelota bizitxek lehen urten egin dau, da ondo laga dau, ze neupe egiz izan, pentsago gehiago urtengo bala, Ze, karo, hor, sartu egin du izen balitz, bote hostia gu izatuko moduen. Eta bote hostia, pues, palo edo dana dago. Betxo, hemen da, argoite ontxe be animetan aurrelarixe... Da kapitana. Ez. Bai, kapitana. Hauk ez duen kapitana, Roberto, Denpora guztin da, itzerezko tranquile deun dixe transmititotze euren horrei. Erika depozik ongo da. Erika, barrenatze. Ari barrenatze? Erika, Ez que, haber, robota da, txo. Robota dalako da. Galtzen hasi da lehenengo zeta, jotze eta upada batan goitxik etxe bat zena jarretxe eta... Zatzete, baina Erika, behitxizte da, como diciendo, tú, nire kapitana. Ezin oso animo. Bai, egizan... Kapitana ez, baina etxe bai. Bai. Fuera. Fuera. Mucho gorka. Egarra da hori. Bai, hori tanto izango da? Ez, erun horrek. Bai. Hori hemen ibaietan nik askotan komentago, berritxuarrak reboteetan, horrek aztin zema rebote. Baina berritu zepa ez dan, gure esazoien, gu hona barrure sartu baina horretik. Bai, fronto txekixen. Hiru urte da. Bai. Hain eguen pelotari asko. Da, fronto txekixen ego asko pelotia sartzenik ez, pelotik atzenik ez dezen eta reboteetan. Hauxi, tanto edarra. Ondo moztu dugu, Osta aron, agarra. Itxin dugu argoiteak. Ondo, Itxi dugu, tak, bai. Zelau tranquilea ez lagaen peloti, jakin lagaen bidean, eta oin peloti berutzen dugu. Lehen behar izan dugu, ez da, gorutz urten biharren igul pelotian aberna izango azozen. Estetxe errepikamenak usiko gu, baina konturutzen maza, gorriak errebezaz botamen, eskerrik gozku totalmente soltaben dugu. Totalmente. Bai. Osea, da hitze efektu berut. Osea, hemen sakatutze hemen, da hemen soltaben dugu. Orduan da, como lurre, osea, guke bajonazu modun edo dana daku, da matematikamente txitxekin hor. Da hori izan nahi txein, Zer baina ez dauk hori kontrolek etxeko nahi txein. Ja. Osea, fallu indau, bota eran... Bai, eta horra etxe ditzen txitxak. Hoi zuntzen. Ze hor, zelan urten da benolan, tranquilamente, hori nahi txekungo baliz botata, bai gule lurra urtelik iso pelotari. Ez que pelotari batzuk super kontrole dezen duen, ez da? Efektu emoti pelotia pixkat eta... Bai. Ez que hori, nik askotan eskupelotako afizionau batzu daz, daukaz lanin pare bate. Eskupeloti askoz teknikoa da, zestan... Bai, zan da ez da, dano posi. Bai, zan bier, zesti, itzerezko tekniko da, emoten dago sartu da gota alabakarri, baina... Tartik topau, efektu que emon, mile jugada diferente, da... Edarra hori. Ze peloti daroin veloziadiaz, azken ine komplikau izan dauz, da? Gorka. Gaur behar ondo ikustot, Oso ondo. Oso ondo, ez daue... Oso ondo, Oin igul joko palo bat, baina, bueno, dana dan. Ba, baina zena palo itxu ba. Ez. Han, behitxu baina...
hor bai bota du beruz nahitxe. Bai. Hor bere begerriak osan sakatutzen beruz nahitxe. Bai. Eta karo, Arone pesan da, hostia. Bere nauzien, karo, ekarretaz kuntzeko duzen, ez da gara onde ba. Aron, ondia, berak indiko zestiaz, Bai. Jatorra motia. Jan, la hostia. Hori, aurreko izegik esan zen, bardin esan zen, jaten da bela, baina... Sí, eso sinistu. Baina, hiru pertsona. Increíble. Oina, urte bi Ameriketa jonintzen gorkana bizitxe eta... Nau etorri baina urtik aurriko bonien esan zen gorka, ekarri danak etxakata. Amabi edo etorri zen. Hosti, binotzen jateko, okeli pikaderi nengo da, gero makarroiok okela pikau da, gero txartxidu da, dana, da sobra usana behitxa. Ya comeré mañana. Mucho... Larrey, arriba. Ufa, ese libro vendado. Dejada. Aron ondo. Edarra. Mucho, ona gorka. Bai. Joder, pelotiz hartu. Hanba gorka ba. Gorka gaurre triste da. Bai. Triste da. Pelotari batzu jarpeixen igartaku, Ez dauen nire semiei igartotzet. Buru bajatzen da benein, jazta. Eta gero gorkak bideu kontinuamente bere motibetan. Da etxako guztan, jentik behar da etxe, baina bidau, oza... Egun ematen gero, bost bat urte barro duk esango, joa. Ba, konturatuko da. Adina, azeptau izen bane ban, hau. Ba, gaztia, zen izu da. Ontsi behitxuzte. Ontsi, a ber. Bez, behitxuzte da berbehitza. Ja. Horka, animo. Hori baino gehiago zata. Hori bai pelotak adie. Dios, zelan solteu da ben, Horka, dale, azpixen, hori. Mucho argoitia. Oso ondo. Zeu izazune argoitia luzetzi faltako. Bai, baina, bueno, gero hortzik dauke gauza, peloti beti parrotik ibiltzen dago. Ba, hortzik gauza asko daukez. Bat barik asko, Betxu hori bez, gelako peloti zartu da. Eskatutze, da ondo, gaina oso ondo konpontzen dira aronda bera, Aspertu barik. Zelau garrotasun modutzen hortzik eskumiaz, Buah, peloti etorri da, baina imotean zuzen bez etorrela. Bai, zen nire eskumiaz da belire bazten partidu, Bai. Eskumiaz? Olago aztetan da, eskumi horren beste erabiltzi hona da. Bai. Bai. Gaina eskumi dauke libre dauke. Eskuturri biltzen dago asko. Ez da posturia, beti hau zorbaldi da forzetakue. Bueno, abenduen arutz guten, hor ikusi bikau, Daniako YouTubeen bauke kanala ez da? Bai, hor goten anitxin, sufritzen. Ba. Angor dute zein izan da? 6 ordu gitxia. 6 ordu gitxia, ze urtan jogatzen dabe bertan, amengo ze ordu izango zen gitxi gora bera? Esaten neu kalkuloek izatetako, Ba, por ejemplo... Epa, barrunda. Eta txapapera. Martineza daukien, jogatzen da, Martinez oin aldatu itzien. Oin jogatzen da, martitzena doblie. Da, eguerdiko 12ek amengo 6-ek. Eta gabeko 7-ek, amen gabeko ordu batak. Bueno, eguaztena jai, eguna gabeko ordu batak, badixeku gabeko ordu batak, zapatu bardin, 12ek eta gabeko ordu batak, eta domekan, amengo 7-etan. Ja, ordune zapatu, ez da ikusteko. Klasifiketan, abixerre finala duke? Ja. Da finalina iroztan, aperatzi 1.000 euro. Jokalari bako txapi 1.000 euro. Osa, Erika gorka bisedaiko batek, edo bisek, aukeri duke... Ez bisek ez, bisedaiko batek. Ba, behitxu, lehenengo partidu Erikak jokatu dau, eta irugaren zeta laune jundi, eta gorka fortu dekurten indau. Aldin dau. Bai? Ba, gorka asko sufritzen dau Erikak, asko, baina ez jozu imaginau. Bai. Ez que gorka honuna da, eta
Hauzu etxin leku? Etxin moku leku? Ez. Gorkantzako? Ez. Urte bete, Bai. Eusi kongeladora, sartu txalbi kongeladora. Betxu, atzo, tiok txala dauk ez. Da, atzo araña hon dituzten, ez araña hon dituzten, ja, ontsa, hilan azkenien etoketen dela hori. Bai, arkoi beteti, orduan ba, ja, hilan azkenien bete bihot, oseak, ez da, gule fetxa txarra, betxu, kasualia dira. Hango tu horrek, tranquilo. Bai, guri epe... La hostia puta. Guri epe jaten da, bai. Mucho txanika. Bai, zelako peloti sartu da ben, betxu hortzipe. Mucho horka. Hortzia horrega baina urte askun zemat gerrauki duen alkarren kontra. Bopa! Pasau txote. Pasau. Buena. Ez? Mucho, ondo, rebote, ostras, zelao peloti sartu da, Da oin? Bai, sartuko da hori. Utzi? Ui! Yeah. Osto-ostan, Bai, pentsatu duten bezala, Aron elegante. Horatxua gorka. Da oin? Oin bai, ai... Eskure motze da. Bai, hane ez dugu gozau. Baki ba gorka ipintzen ba. Bai, arrimo benbida eta... Horrek gauza bakarrik era baten ikusten dira. Zaietan, ikusten, entzuten, den zaietan. Nik hori zautzete nahi, jultena zen nina askotan, bai igule ensai bat txoharrin itxen da, txoharrin junda igula danelek ezin da nio, bueno, nik kaini sartu, nik idea hondiko gizarren, venga, pum, partidu ipini, venga, pin, pan, bata beste ez da ize. Nik zautzete, nego zue kaso ikezein, baina bintzet entzun. Uixe. Bintzet entzun da, entzun dugu igule zozen balixokotzu da. Claro. Dakixena da, dano gau gitxau, errezoian parte bat egutzen da gauza batzutan, da orduan beti ikesten da. Hone, finalin daz, ja? Ba... Amaitu. Berbandida. Venga. Berbi falta. Ba, ez ebeza falta izako, tanto itxeko, baina... alde bat jauzi bestera jauzi, Josu. Ba, Ola espagan jo. Bueno, pero animau bintzen lagune. Bai. Animau, venga, ez da zer pasetan, venga, bintzeko ze partidu basta. Eguntxe garonek bezue batu-batute, zakie. Ja. Gero horre duken indarra, zerago garroti duken. Paseta... Larrei. Ona da, baina ez nuen gau. Ona hori, txitxak, baina eruningo dago. Hortzik... Oingo beste txitxaga bat. Eta erun hori be, buatxa. Berda? Zer izen da hori baina. Eta hori be bai. Si, señor. Eta gora. Ez, librago goztoztan, ezker horman, Zelo tantu izan ikusten jozu, Han gainetik pasau, ia gorka, venga. Ia beste rebesazo bat. Ez dugu pasauko. Ezkerreko zu. Eta Aronen utze. Ba, betxu, gorkantza eta Aronek utz momentu gogixen egin dugu, Eurentzat. Amabitxe amalau. Aron pentsakor. Ni pentsetot egia finalin dago, zela. Bai, Erikak irabazin dau. Honek amabitxue. Da set bat be bai. Egon, txaina. Bai. Hortxe... Jo, ez ba. Erikak eta etatxue 3 punto. 3 punto. Eta lekuek eta... Erika lekuek. Bai, hori da. Amabi eitxue, bai. Punto terri baukia. Bai. Punto terri baukia, orduan ja klasifikotaz. Finalin. Bai. Talde baltzaia finalien da. Gure kalkuluk espaz txarto. Ja talde baltza finalien da. Eta, ba, talde la rosa,
Eliminaute. Eharra motze pelota zuen goa. Oso ondo. Eta kanpora. Ostia. Kanpora. Arreot. Da, bueno, bintzete partidu irazteko, keridoke, bintzete, Amairute 15. Amairute 15, talde Larrosi irabaz loin goen, eta 3. zetera. Bai, baina irabazten badago talde Larrosik, eukotxu 3 punto. Baina besti bat eta erdi, ja klasifikautu da talde baltza. Vale. Bai, ja ez dauk ereinik, baina bueno, bintzete, morir matando, esan. Eta nik daukete, gero niri? Zuke irabazi mizu? Punto bat daukenik. Zu daukezu, punto bat daukezu. Bestek 3. Bai, hori da. 2-0 irabazi da, ez da. Bai. 2-0, ja, hoien harria tranquiltzo son. Zelaiak egune badauke. Hane lehenengo semifinala jokatu bamu, bixe jokatzen badabe, edo nori irazi lehizu, Zelau partidu jokatu ben baina. Bai. Zelau partidu. Bai, nahi bozu Josu, tranquil eurekin berbeta jun tranquil, Bai, ontsi da laster junen gona, Bai. Zeuge nahi dozuniz, zeuza euren kapitaina, eta oso garrantzitsu da zuentzat urrengo partidue. Irabazin bizue aldala set bitxen. Eta 3 zetetan irabazten bozue, bai. 3 zetetan beste 12 egin de, bai. Bai. Orduan Bueno, ez... 3 zeten irabazten bot, 3 punto terdi itxen botxuaz? Bai, baina eurepe puntu erdi hileik, Set baten 12 itxen botxue, puntu erdi duke, orduan. Igual da puntos, da gero izango zan, tanto berak izango zan. Nik 3 punto terdi, eure punto bat. Eurek egingo ben? Punto bat etxen badabe, 4 punto. Da nik 4 terdi. Bai, hori da. Hori da, ez da? Bai. Txartu espana, Bai, jun tranquil. Bale, Bueno, Josu Mugartegi atain, eskerrik asko. Eta, bueno. Txanika zelao tanto indaben. Hirugarren zeta, emoten ezabana. Horrixa ipini da. Zelao tanto indaben. Eta, bueno. Arone, sake, remate, zelako elegantie. Hortxe, dejadatxo egin dau barruen, eta tanto bana markagailuen, eta 3. zeta ez du. Talde baltza, sailkatute dago. Talde baltza sailkatute dago, finala ondire. Baina, bueno, Larrosa azken baten, hoxe, partidua irabaztie, nahiko da beurepe. Gero, eman mikroa. Bai. Hemen jarraitzen dugu, Bixerko zelkapena ez dago jokuen, baina, Txanika eta Atañepe partidu irabazten nahi dabe, eta Argoitia eta Aron ez da lagateko prest. Xupa! Hori hortzi. Venga, gorka ontsa hasi da, partiduan azken lurez hasi da soltetan bilurri barik. Ontxe besta barri mau, eta Argoitiak ezin sartu. Bai, Argoitiak utz batzuk egin ditu, peloti sartu geran, baina,
Dana bezigako eskatu, eskumiaz partidu dominetan da, kriston tantuek egin ditu. Eta mendoi asuntu bat eta bi talde Larrosi aurretik, o bita bat talde Larrosi aurretik. Eta hemen Argoitiak gora beste pelota bat, eta hirugarrena partidu irezteko bidien talde Larrosa, lortuko leukez 3 punto, orduan ez. Iruta bat eta erdi. Sortzi hor dabe, zestia sasarratute edo bere buruaz. Ia Txanika sakera. Bega Txanika, haupa bazterra. Arone saker remate, bisen tartera botata, bi pare eta barruen harrapau dau Txanikak, eta tanto edarra, laugarrena, lau eta talde Larrosa aurretik. Eta, Roberto Leku ez dait konturatu dan, ja zailkatute hau ezela finalon dire. Hemen ikusten dugu atzera aurreran, ez nervioso ikusten, segurua jakingo ontsa ikusio eta hemen Xomin Juaristi Euskalteleko txirrindulari profesionala, eskondu barri berabe. Eta oingun ez die kontu datu, hau frotoizalea ondixe da. Joni Barluzea, Lauzirika, pelotaria ondixan azkeneko Winter Seriesan irabazlie. Beran kuadrilakue da, lagun handi da kuadrilakuek. Eta, frontoien ikustu dituz sarritzen. Gaina, bera hemen da, Lauzi, Daniel Mandiola bebai. Daniel Mandiola eta Sergio, Jokin Arbe, Daniel Mandiola eta Joni Barluzea Lauzirika. Hiru pelotari handi alkarren onduen. Gorka eta oin daroen utze, eta partidu Larrosa gauzi da. Baina, 5-1. Orduen esan dugun lez, talde Baltzak lortu ditu puntu bat eta erdi, eta Erika eta Alize lortuteko puntuekin, 4 puntu eta erdi. Talde Larrosak lehen puntu bat lortu dau, eta oin 3 puntu lortu ditu, 4 punturekin, kalien gatzen dire. Zolo! ¿Y? ¿Qué ha pasado? ¿Por qué es malo? Los rusos mañana tienen que comer. Es que eso ha dicho que tiene trabajo. Mira, ponle cuando eso. No sé cómo se mutea. Se mutea. No sé dónde se mutea. Vale. Aquí abajo igual se mutea. No lo sé. Vale. Horri baterixia gaztau biazaio, así que aldatzen diogu nengatxik. Osea, moskeo moment, hori gerrago izan. Es que... Hau zelan horitzen da? Egonen, pakete... Bai, entzuten da, bai. Bueno, hemen da biz, kapitxanak dudie dauke zein zailkatu dan, zein ez dan zailkatu. Joseba Zuloaga eta Roberto Lekue, baina, bueno, hemen puntutan argi da. Nesken partiduen Erika Alizek 3 punto lortu ditue. Maite eta Maia talde Larrosakuek punto bat. Eta hemen talde Baltzekue lortu dabe punto bat eta erdi. Zer bat irazi dabe eta beste zetien 13 tanto ditue, orduan punto erdi. Boize, 4 punto eta erdi talde Baltzak eta talde Larrosak Maite eta Maia puntua lortu dabe, eta Txanika eta Taina partidua irazitxe, set bitzen. Baina lehenengo zetean 7 punto ditue, orduan 4 punto argi da garbi dau, talde Baltza biserko final handian izango dugu. Eta
Eta, bueno, oin, azkenengo partida ondizan, beroketiaz lagatez haitxo, neuko atzentxu bat hartuko dut. Eta, ontsa gongo gara barrio. Animo, gente, eta bizorko zerreak erosi, kriston partida duko izain eta. Zelan amateko, no? Nerea, amatau. Etxan gara ontsa zamatu.
Bueno, amengoz barrio be, ikusia aurrego partidun tensiño ondala, zailkatzeko partido bardinek irabazitxe eta punto erdi gora bera esaten dune oso garrantzitsu izango zala, 12 tanto edo gehi zaitxie, kalduteko setien be, eta olantxe zailkatu da talde baltza. Eta talde La Rosa, justo zailkatu dena eslamera, ozta gatu da kanpuen. Jamen, beste partido azkeneko partido egatzako, gaurko laugarrena, eta Bixerko finalera zein talde pasauko da, hemen erabakiko da, bigarren talde baltzan eukiko dugu Roberto Lekue kapitan modure daukela, eta oin, bueno, ikusiko hoxe, ia urbietan talde urdine, edo talde morea, Josu Moartegi atainen talde morea pasatzen den finala hundire. Ikusten dugu lez, talde urdineko Einauz Salegi zuzenean ikusten dugu, YouTubeen ez. Pelota frogatzen egon da. Eta hemen ikusten dugu Erik Mendizabal Salegiren kamisetia gaz, bulet. Ja, Bixerko beran kamisetik dugu, Orduan, hemen daukau Erik bere lehenengo sake ateratzera. Ondo kendu. Ia, hoiena, harria gaur zelako egune dauken. Egun hona bat dauke, bufa, kontuz. Erik eta Salegiri be, pentsau baino geixa kostetan partiduk irabaztie. Hemen bestie pekaztipe beti buruz datoz, betxo hoienarrek lehenengo utze. Botela zerrean sartu nahi izen dau, eta ez dau sartu. Erik pelotia eskolazien saki eta aurretik. Eta, bueno, bat eta bapes Erik eta Salegi aurretik, talde urdine, gaur kolore gorriz, gerriko gorriz. Erik egora. Eta Martin Zelaia, zelau biparetan zelan irundaren Erik. Hoienar atento. Eta kanpora, asko haitxik. Atzegin gitxe egin da baina. Asko haitxik o gitxik haitxik, zabala? Atzegin gitxe egin, berez gehiago motean. Bai, hori bolan da. Nik uste dut, lurle jarri, oinek barri arpeitxik enduarik. Gaur bere aiztiai partidu irabazitxe. Bai, atzegin gitxe egin klasiko di, antxe... Amabigarren tanto indabelako. Gaur hemen... Partidu bitxe bat bezazia. Ia talde morekuek apurtxu bate... bigarren martxi esartzen da ben, honek urdinek karrerile hartzen da hemen. Aurreko azimeko ziren duen, bikote urdinek honek beteran isi badauke, eta hasieratik kontzentraute urteten erretza ez da gazti epaino. Baina lehenengo zeta erretze dira zioztien, gero partidu galdu deben. Orduan eta hemen lilak. Bi dautz irabazten bada haurek pasauko dira. Hori da. Bi da bat irabazten bada, 5 tanto baino gehiago bentajie, atabia, ondo aukerak badu diez. Orduan kalkuluek etaten, horre... Gana duk basatuta. Egon da, ez da, Baltzak eta La Rosa horre egon di, ez da... Bai... Segaitxe eta alako baten, argi da, garbi. Betxu Salegi zelo, bipareta sartu da ben, zelau bipareta sartu da ben. Einauz Salegi, holantxek hasi zen aurreko aztien be, eta gero azkenin galdi ben partidue. Bai, lehen apurra presinen sartu zen. Bai, Erik asko batzen da bela, eta irabazin dira dela, eta hola...
Saki edatera, taka, Erikek beti itxen dago hori, saki eta horretik. Bueno, barruen laga, baina Erik beran lekuen egonda, erretzaile gau, Oienarrek. Lehen Josu Moartek izauste, Oienarrek, ondo luzetzen dela, baina estabile. Oienarrek errebezi darregu egizon taketa ba. Bai. Eta ber, neuko apostegu neuke, ekipo urdina apostegu neuke finali hongo izela. Baina, ez da, betxu pasan aztin ekipo urdina betxik apostetek genuen, eta azkenen, ezkerrak etxerik ez genuen jogatu, ze bestelan zuhipera jumbiar. Lau partidotik 2 irabazitxue, baina beste 2 bata ez du irabazi den, da beste bat galdu. Bai, hemen erretzen lehengu irabazi ben, ez da? Bai. Lehengu finalin gero aronbe gizaku, hori olo ez da izetortzen, da oso guntxarra eukion. Eta ostan libro dau. Hemen ebai txapa gainin eta tanto. Hori sartzeko mogu izen da ez da, edo? Bai, momentu zaurreko gaztimogun hasi, lehenengo zekin, arroietan. Bai, bost eta bapes. Honek, hauren finaleko puestu niko lehenengotik asegurau. Talde urdin heltzen bada finala, partido gogorra mutiletan, Bai. Aron Argoitia, Erik Salei izango zen. Atzenengo alkarren kontra, Aron Argoitia irabazi. Bai, eta bost eta lau. Eta, honek hemen ez da, Nesketan gaurre lurrek, tanto pilo bat ditu. Hai. Finala ez du gungoa, segurua. Baina, lehenengo ez da maitxo honek, partidua zin da. Eta ia ze... Sale gozo. Ia Martine paseta, baina asko urten dau. Hamentaton, gure kamarelua. Daniel Mandiola, guztu baten beraz bedero batzuk eitxi, Bai. Hautene azarroetu da. Aurre urtine irabazi joan, da ez dut sartu. Bai, baina ez esan despiste izezala, ez da, despiste bat egon hortarteko, ez da. Bai, horre... Pelota hasi elekzioen, atzerin pioaz. Bai. Oso antzera jokatzen da benak eta elegidu imizu, eta niri guztoko litxaiak, Daniel bat ikustia jokatzen hemen. Bai. Gaina Danian baki ondo ibiltzen dela. Aurru, txapeletago finala duzan. Bai, eta... Datorn urterako... Hemen be, buletin zaur urdi irazi ban. Aukeri, datorn urtin beste bat antolatza bat zoiz... Ondo porta ma urtin zider, bai. Daniel, ondo portako ez da ba. Hemen etxebarrinen monitor etxeo kadetiena. Eta, sema guzti daten. Jota, eukitxotxu etana, baina belarri xetente, Daniel, beti da. Laguntzuko prest, ensaietago prest, egizan mutie kategorizagu. Eta gaztiei sartotze presiño bat ensaioen, ez dotzela baten tranquilio goten. Ensaioeten dabe iruk eta berape ensaioan parte izeten da, berape jokatu izen dago. Eta, bi ensaio ordubiz egiten, berape izardialdi edarra botaten dago. Zeia kadeti epe bakizu ez da parkatzen. Bera pelotari izan, ondo jokatzen dago pelotan. Bai, honekin jokatzen da, aurrin jokatzen dago, aurrelari bat jokatzen dago. Da aurrelari bat, da ordu baten Sagero bi eta aurrelari bat, eta urrengo orduan Sagero bi da aurrelari bat, orduan berak aurrin jokatzen dago, eta bera Sagero izen da, aurrin jokatzen dago, da, berantzape, Danian jokatzen gondo, etorrikoako aurrin entzaitik. Bai, berez komuneko entzaitik, egin dugu Hau da niri? Egin dugu apostu da, entzun dugu apostu famosu da.
Zein hori Sergio nata? Neu da poita, bera zalegi. Hori eitzen bada, benetan publizitate hon bizue, eta YouTubeetik bota gau, hori, Markina Xemengo zesta eskolatik, ez? Iraztinan hori partidu eta ez topetan sekulo eitzan egirik. Ez, zaitzen ba? Hoxe entzuten daro jundan, lau urtin. Politan felizidadi gaitxe badarrik, ez? Esperantze dut, itxaslurren eitxe unin beteran nuen afarixe, arraixeat dago, han proiektoraz. Bai, hori partidu ikusteko izango zen, Nitzapai, berantzat ez. Zeran izan partidu, zeu da... Bera zalegi, neu da pollita. Bueno, pollita, ni pollita aurren. Daurrin zein jokatuan? Hasi bere izan. Eta ero zalegi gamaitxo? Claro, hasi zen konfidutea. Guri erretira baziko eskuela, entere gorduko... Beitxo zelan ebai da bene, ondo zelaia. Ba, entere gorduko ja atatzen sorti bat handuko bentaje, hasi zen nervioso pintzen. Gero zali izaten danle lehiatzera pastako, ze pakete dala. Natzenin, gero biraz. Pakete aurrin, Pakete aurrin. Ba, aurrin. Danle legatzen oso pelotari... Mundiala iraztio danelek. Mundiala iraztio goitiaz. Aha. Eta zalegi izan hartu bota lasterren. Semifinalin ezen irabazi, Mexikon, bera goitia, Goixerri mantin kontra. Zentzot hori irabazi laurek, eta gero finala frantzesen kontra irabazi. Betxo, askotan Danel, apur bat pelotari ez dait. Askotan pelotari menorlez edo trateten da, ez dait. Neure hori, da gero betxo, Goixerri amantzi irabazi zen, Osea, Goixerri eta amantzi, Danel eugena, Danel pelotari txua. Ez duke inarrasko, ez errebeza ez eskumi, ez duke kiston errebezik. Eskumi, ondo, pelotia ondo, arrimetan dut hori dana, baina ez da. Ez duke zer espezialik esan du, pelotarixea. Baki partidu irakurten, baki duen egon, baki bauke hori habilidadi, baina ez dugu destaketan igual, hemen oienar, errebezaz, untxe monda den ostizipaz, igual ez dugu hori. Baina ez aterako oienarrep ez duguetan regularidadi? Ez, Danele dukena aurre gurtin adibidez nire ekipun hortxegi hartu nahan da Antxona zepin nahan. Inok ezoan emoten duru bat, Antxon Danel pareji gaitxik, nik ezadutien, bisei pelota egin. Antxonek izton errematatzaile, eta Danelek kantxasko gubritzen dugu? Bai, ezatut, bise bagize zelan jokatu, ez di honenak ezetan bez. Baina bise bagize zelan jokatu kontra izuei. Eta holan, txapelketik irabazien. Eta partidu asko, inok ezoan apentzetan irabaziko denik, junta irabazien. Bai. Zaten izutaz, aurrean Antxona bertan ditzen da. Ez da, zeuri ze guztia datzuno, zeuk zelan jokatu dizu, kontra izuei. Zer etxakon guztia, no zer etxakon komeni. Hori da. Zuri guztia balgatzu, pelota biziaz jokatzi da, zuri komeni datzu pelota biziaz jokatzi, baina kontra izuei. Zelan, behitxo zalegi horra beldu. Kontra izuei izpago komeni, pelota motela, eta dituzu eta jakin egizu horraz jokatzen. Ego zalegi hori zelan, rebote hau da, jaiki, da ero urrego kortada beha llegau, Gero zalegi bat eta bestie, zalegi honen. Parkatu. Beran egin kaukerrak eta beran kolore gorriz egin, seguro hola gabilia egin. Hori bere izan, ez duke... Ditzak izto meritxu duke. Meritxu? Nik txapelak entzuk bere. Ameriketan urte asko ondo jogatute? Bai. Eta guztu dute normali, jendik ikustetzela, kantxa sartzen, da normaleko komentari izaten da, honek zelan ez da izan. Da gero, partida maiera... Dana flipo itxan. Tolo kontrari izaten da, zela jogatzen dago mutiek. Exagerau da, Bai. Hori neuri pasa baten gaztetan. Palaz izaten oan... Jugun da... Kontrarixu da, ikusi nahan da horan, morro bate... Sartu zen holan, odolbako bate palita tarrez. Da esana, txabal, Hone mumitzet egurre bai. Ez da bostante inotze zen. Hemen... Bai. Frontoien kanpoko itxurik ez da balixo, barruko baino.
Zaleik, bera deuken pixua eta gorpuzkeria za hori, kriston agia, morroia. Bai, Kriston agia, kantxan ondo mobitzen da. Eta gero partidu, ordu bete, ordu apiku, eutxetzu. Bai. Nire, ara joten emoten da, baina bera gore ipatu esatu zen. Lehenengo zetin egoteza, emoten da dela, hilde dago morroia, baina, hirugarren zeteko atzenengo tantume, zeu izazune, lurra, kortada, bestia, zera nintzen. Da... Partidu jarraitxoz, zeitxe hiru. Honek ez da eskapau, Zakortza, Oienarrek zeiz izan, bigarren masterrin ez izan. Zela eta Oienarrek jokatu bena semifinale ikusgarrixe. Bai. Hone, Argoitia dira ez zitzen gaina, ez da? Aron Argoitia izan. Ez, Aron Argoitia master bizetan final eta heldu di. Bata galdu eta beste irabazi. Hemen da. Ea ontsa esango dute ze partidu izan, exactamente. A ver. Bai, izan, hori da. Kosme Bailo, Zelaia Oienarri izan. Hirugarren zetin lau da bost. Bai, partido ikusgarriz izan hori. 15 eta 14 lehenengo zeta Kosme Bailo girazi, bigarrena Zelaia Oienarrek 15 eta 10. Eta azkenengo zeta, 5 eta 4. Irazi, kriston partido horre YouTube ikusten zauzen hau, horre grabote daukezue, sartu hemen kanalien, hor daukezue Bai, txapelketa partidoan, Bai, partidoan daukezue grabote. Eta aukeri daukezue ikusteko, hori izan bigarren masterreko, ez izan bigarren asteburuko, hori jokatu zen, justo irailak 20ko partidue. Brutala, partidue, brutala. Brutala huntxo izen da, Zelaia gata errabotaz eskumiaz, da sale gustu nerundo, da dana puentera laizu. Dana Ibari botakoan, segurua ez da. Horrek epizta, zema partidu bat duzu? Baten nahi barik eitzi izelik, honek askotan eitzen dugu, nahi barik izin dut. Zuke, zemate milez, baina egun partidotik gora jogatu dugu zuz, Saleen kontra? Saleen kontra, bai. Eta... Tanean, alkarra zuen da alkarren kontra jogatzen du. Osea, ez hau zari alkarre, bueno... Larri. Bueno, alkarra dugu, pike naturala. Beti, irazkitu galdu baina gero, beti alkarrei laguntzeko prez, zestibizu aiba, bestie, aholku gemon, bata bestie. Zue baino zesti fallau zuen, alkarri eskatute bestian asko gatu zu, ez da? Nik winter bat irabaztio salen ziztiaz. Eta kontu? Atzei zesteruk ezin egin da, igual bat egin da, ikusten magua, zuk... Zuen neurrixe barrainoko zuen? Bai, da ikusten magua, zuk partidu importanti dugu izu, neurri mobizten zesti, baina hartu zeuk, jokatu zeuk eta... Ba, eta igule ondoinde zesti batek, igule momentun ondoinde duke batek zesti, ez da? Zalegi bezan dugu, berak hartzen ari lehenko iruaztitan, kostau itxakola... Bueno, kostau itxakola, horren kostau egin bakizu zean. Eguneko egunez hartza, iruazte ibili deuz zestie. Baina, egin barritxaz, sartuko, eguneko egune barik, eguneko larrota marra. Larrota bosta. Eiz esan bigu. Beti negarti bat izan da. Beti. Beti ikizto negarra botaten, eta eroa irabazten da. Baina nik atzenengo irure bere irabazitzazte. Bai, Atzenengo iru partidu bere irabazitzazte. Ba, lain gozan.
Horrek, baina grabauta zorre partidok? Ez das grabaute? Kauen zoz. Ontxe, ja datorren aztin barriro Parisekutan hasiko botaten partiduek. Bai. Eta, bueno, Jaun Andreok horri ikusi ahal izango zu ez, Santi beti zaitze, hemen egoten din pike naturalak, honek, Pariseku partiduk, serixo jokatzen di, baina, bueno, euren barre batzuk eta egoten di, eta gero zeupe bakizu, honek, Danelek eta zuk eta dukezuen piki, agaitxo hemen da, gero YouTubetik hartu da rekorti, ez da inotzun hemen tantu eta... A ber, berez, zestazko politxea disfrutau, hor txitezu. Bai. Eta ikesi asko itxozu, hor, ze azkenin... Bueno, hemen erik sakera, sortzitxe lau. Eta dize, winterra politxea, 2.000 eurri jogatzezu, da bat abestie, 2.000 pertsonen aurrin da. Politxea, hori bizizetie, baina benetan zesti disfrutau, eta kantxan gozau, eta hori, nintzat, Parisekutan hemen lagun hartin, pike naturala. Ostras, epa, sale, pelotazo hartu dau. Kanpora doia. Hori gorra. Ez. Hortxe, disfruta zu. Bai, hemen katxondeo da, kara perro, Katxondeo hemen ez da. Partidu horretik eta txorra eta ostin goe, baina... Da, zestian politxena, nire ustez behintzat. Ameriketa jutu zain adibidez, oso gazte edo nahitxe apur bate urte batzu jun, Ameriketa. Jute zatzein, nire abiz Filipinas aguntzein. 18 urtaz, 19 urtaz. Ama gonapetik urten da, Filipinasa, Filipinaseko puntan. Claro, han zeure problema dugu, ez dakizu posinetan, ez dakizu diru asuntu maneketan zelan doien. Gaztau, ez dakizu zoze emergentzia medikoa pasten batzu, ez dakizu gauza asko soluzionetan, ze ordura arte, beti amak edo haitxeko lokuza. Da, eltze zara, da, zeure artean apoio gauza, atzerin zeure kuadri pelota izena, atxea, zeure familia momentu txarretan da honetan. Eta alkarren kontra, zai, nik adibidez hori sale egin kontra. Ni sale egin kontra, bizi guzti joatot, da Daniel nire kontra dizu zan, berak irabazten nik aldu itxonan. Baina alkarra bizi ginen. Da kantxatik urten da beti. Boa, ze pelota sartu da noin be, Zela. Da kantxatik urten da beti, alkarrei lagundu, alkarrei apoiau. Han, ze pite du? Goixe. Bai, goixe jodau. Beratzetxe, 6. Eri da salei horretik. Eri barretxuaz gaurre tranquila da bile, Eri beti joaten da tranquila. Ba, ez pentsau, aurrekune bera buruaz azarratute. Hemen esakortan honek... Enbotozko esen irudixek, euren kapitanaz berbetan, Erik, ostras, kamaratik aparta gutxe zan eta entzute zan, azarratute oso azarre beran buruaz, ze jokaldi asko kanpora dago zoaz itxun. Homendeko goitia. Zain, Ales, edo Iñaki? Ales, oingo figura barrixe. Ikusten YouTubeetik partidu eta ez da galdute gupe kontitako. Ze zuriek. Ales goitia jentia izema guztetak dagoen, eleganti, Gube etxine desietan egoten di, bai? Hori bere bezan otzan, nire Andrei asko guztetako, beran bizitxasun eta frontoien, eta goitia jogatzen badau ikusi mi horren partidue. Goitia jogatzeko eta nahi duke. Burun behar berizi politxe duke. Bai, baina, hemen... Apur bat arrela bine. Gran Slama, gero reboteetan bera pesa lapentzen dute, ez da inun entzun otzan. Horre... Kristelezko frontoen jogatzen, hemen Magin Cityn, reboteetan konfiantzia hartu gara da. Marquinhos Semengo Gran Slamine reboteetan ibili izan perfecto. Eta gero Lopezek ez dutzen lagaten tontok erisei gehitzen, eta jogatuan txapelketat ikusgarrixe. Guri grupoko partidun, hosti gatazkun. Bai. Aurten nik guztet zentraute. Bai. Aurre urtien no se behin inventillon bat, esto otro, bera. Bera mogu, Nervixo dutze. Zozer. Baina urten ikusten oso tentraute, motibaute, da urten oso ondo. Da hola jogatzen badu, nire da bene egin hau kontra.
Winterrin desietan, aia beraz elitezten. Bai, Margino pareji, tak. Txapela Margina. Da, bera bardin izango. Niri bait izatezte. Bai, Seguruna atzetik ez da bardin izaten. Baina, bueno, nire lagunea eta niri bait izatezte, kontraizi zubitzarra. Bai, epa, ostras, sale goingun ez da, basarte 1 milimetru, Baina. Ba, 10 da 7, oinek aurreti doi. Bai, aurten gudan oso ondo bilia. Baina, bera entzuten dagoen, mutriku gira hasi zen. Bai, Margi gira hasi zen, baina mutrikune taka. Hori, Alex, galduteko be kontetotxu, lehenengo partiduen pestote komentatu doble, ez da? 7 finale eta heldu zarile, eta, zazpian ez jokatu, 6 oin arte, 6 jokatu da 6 galdu zuzela. Orduan bakizue bulete guzurrik ez da usaten, eta... Galdute gupe, konteu. Bai. Final eta belduen bida, hori... Adi ez alez, mutriku gure esan heldu. Esan heldu. Bai. Ja, baukogue gogue barri doale hemen jokatzen ikusteko. Etxainen bikau ez da. Bai, Winterrin jogatuko hau. Bai, onek parejak eta noz esan bitzu ez zeinaz jogatu dizuen. Datorren martitzena, malauen dugu, presentazioa. Aurkezpena, malauen. Osea, ontxe, ez zidango esateko, bai, ensegi da. Ez asku ze pelotari goizan jokatza, baina parejak eta ez da dut nio. Ia ba. Ea, Martin Zelaia... Hau behalezen parienti, ezta? Ez di parientik. Martin Zelaia, goitian... Ez. Atxitxe Tomasek niku pelotari dugu, ez beste bat, Bai, ama lehenko zinak ez di. Ez horrek, kuadreu. Ia, goitia, idatzia WhatsAppa. Edarra tantu. Martin. Mucho Martin. Bai, jode. Silvia eta Beatriz lehenko zinak ez dio. Ia, idatzezkun. Bai, gure nuna eltxarto, Bueno, barren da. Ez horre pentsa dizela lagun. Alkarra asko dituzien, baina pentsa lagun dizela. Vale. Ja, honek, hainbeste ordu berbetan ja burue falletan hasitxe dukau, Ja, kontu diferenti, kontu eguz. Bai, bueno, partidu komentan segi dukau. Martin, venga, txup. Martin ebe pelotari hona izeteko zer dana duke, bidana asenteti hondiek, gaztetxu da, eta egule honei alesei berei faltako nahi indala urte batzuk, ezta? Ditxotzu, partidu bat itzela, ero hurrengu, Bai. Baina, bueno, kapazia itzela duke, gero erakusteko osabaie, Alejandro Zelaia. Deuken honena kasku baina, kasku bolitxe duke. Bai, zaitxipa? Zepa, guztatu. Guztatzuleko, zu baina modan berdia ditu eza, Oin zapatia ikusten nirik, kolore diferente guk. Bakizu horregun, neskide partidu ikusten Durangon, eta zahar batzukan, beran ingurun. Bai. Eta zaharrak komenta ezin, hau zabala, igual daltoniku da, zapatia diferente gantzuta, ez da entereu. Da, bestik itxuri algo dizatzen. Ez, entereuko zan, baina igual pare diferente erositxu eta neski itxuri atzin zegoen, esan emitzete egitxeo ez da. Ez dutela esan, zezarrak ondo pastan zeu esan, ba. Ba, hori da, lehenago tabernetako kontu modun ez da. Oine, esatezu da, dudi dagoen ine, mobilin behitzau eta listo, ja dudia maitxua. Lehen da tabernetan da, oine, jente nauzizek ez eitxoan. Jota, gauza bat diskutitzen, 3 egun. Goitea dino uste, entrenamentu. Winterrik desietan deula niaz jogatzu. Zein, goitiak? Goitiak, zu ikusteko be desietan ga, benetan, Txapel bat, txapela berantza dala. Ia ba. Oinan da bilez, da? Oine Ameriketan da, lan pelota batzu dut. Zeran da bilez dut, ez hau dut, honek zeure partidukin, jamen bulezetin seriezen partidukin, eta gero jai alai ligako horrek, semifinalak, finalak, eta hainbeste partidu ikustut, ez dut gehaztek ikusteko maizitikoik, eta orduan ez daitez zelan da bizen.
Izarramen da... Goixerrian aixak eta... Izarramen da, ez da, inoz ikusten da partido bat irabazi dela, baina ez domentan larri irabaztitxunik. Ez. Hau, bueno, han beste biliko txarto. Han beste biliko txarto. Mucho... Martín, beran bigarren lehengozu dela. Bai, ba, hori da, ba, esatzut. Ama lehengozinak. Ze, Nintzaten bihu... Ba, hori da, Beatriz. Bizerko finaletan, Conexión Internacional, igual. Ostras. Mucho, bai genke, Ni pentsu bai. Komentau eta, entrevistatxo bat Alexei. Internacionala. Hola. Alex zeu txantatu, egin gego... Oso, hien arardun ditut ikustau, Holan, jode, privilegio duen zen, gure team serie zen. Bai. Futuroko figura batek berroa itxi, Ze futuroko gaur egungo, Gaur egungo da, ja. Bai, Joder, ezia. Urrestik partidu gitxe irabazitzez, Pentsot, Urrestia beran hartin lau bost Urrestik gitxe irabazitzezela. Bueno, baina Urresti figuri da. Urresti bai eta... Goitea ondio figurin. Bai, behitxu hori da, behitxu ontxe da esaten hori. Hori da, Beatrizen, osea, Martinen amama eta Martinen amama eta Alexen aitzitxe nebarrebak. Hori da. Horrek, familitxan txapelketik dugun da. Horrek, boa. Bai, eta inezkero Tomas Ebera, ez dire lotuko leko barri. Goioan atarrak argoiteatarren kontra. Argoiteatarrape modu di, Argoiteatarrape bauki, Azte esan, ontxe bertan az jokatzen argoitia bat, 2, 3 eta 4 eta kontuk. Bai, ba. Goioan atarra beste pilo bat. Bai. Goioan eta, bueno, Zelaia, bai, dana kontau ezkero. Goiogana eurek, betxu zela letxi ontxe hori Martinek, Sondo Martin, venga Erik. Martin ez da parkatzeko, ondo bai da, baina betxu Erik zela elegante, sartu da ben. Gamba. Zeu getorri, ez zelan irunda ben Erikek, ia eskure, tak, laga. Eta tanto bikaine, zelao, tanto politxe ikusian. Bai, Martin gorre ez peloti eta, zazela mota frontiza, listo, ez dago. Ba, ondo indau, behitxu ondo, ikusi bestien ondau esan, eta arrisko biharri barik. Horrezoan tantu egin, zestizoldo da etxakutu guzan. Bai, hori bai. Egin izan dugu, horre tantu egin. Kontraixo bat alurrin da beste amaiduko arrean. Bueno, ikusi hau txarrok, Eguret? Neuko indegu. Zu aurrelari jokatzen da, hemen saio baten akorteza? Ni aurrelari irabaztxena, neu da elkoro, zein, Gindila lekue. Gindila zein da? Gindi, bai, Gindi. Gindi? Baina zemat urte di hori da? Bo, asko. Pofa. La hostia gotu nahan. Iru leukosteu sartu nitxun. Jode, Gindi bera ez dut ikusi, boa. Bizikletan bibili da urten, ez da udan edo? Neixot, Gindin imagina bizikletan ez komentei. Bueno, venga, partidure, hala. Eri Zaleia 13 eta Zelaia Oienar 9. Xupa, jas! Eta oingun Erik ez da sartu. Erik, pelota gatsa sartzen abile da, baina oingun ez da arrimau egi edo. Erik, goixok, ez da tak-tak tokitxu emoteko horrek zuk izatzen dune... Manixak, zer guztu duzu manixaik? Nik lo único, zesti lotu beti kantxabarron. Kantxabarron? Zesti beti lotu kantxabarron. Horre futbolistatu behitzen dena, beti eskumeko hankiazio, eskerrekoa sartu hori, kanpo de futbola lezuke hori? Ba, nik uste dizeba, zesti... Oien arrebeste duz bat. Zesti lotu mot, kantxatik kanpora igual, nola zerretan, antxorra, eta zesti lotu astute, soltau ditxot, eta atzabe kantxabarron lotu. Hoxeu eta manixa bakarra.
Bueno, partidu horretik Monsterra eta... Monster, ez izan, propaganda egizein. Bueno, egin, bea, pata mago igual. Bai, bueno, bai, emotzu da. Ze moztia. Horrek txarra di, bisotzantzaku eta gero horrek pagau itxen di, Bai. Ostra, edarra pelota zue. Venga, Erik, ostra, hori peloti... Erunen bida hori, Ia, Martinek eskure, ia zeitzen da ben. Behitxua batzera, venga, paseta Zalegi, baina Zalegi beralekun. Zalegi legun azarratut eguen galdu balako partidua. Eta Zalegi hori eskumakazue, nondik atu dugu. Puntxe torreago. Topera da. Bai, puntxe torreago. Akarregi ere ostera gabil. Igual, hortxe mejor edo. Akarregi haringa taldiek, kirol taldiek garbitzen nahi dau. Eta Zalegi topera da. Bai, Zalegi, aprobetxeu. Bai, jente asko guten da, Akarregire pasita. Markina Xemina etorte mazarie, ekarri zabadilak eta badakizue. Apa! Venga, Zalegi! Zarri guten da, epintzen dugu honez Zulaikan podcastak, da haritxek entzutu dut. Bai, inoz haitxetu, Zulaikan podcastak lehengo pelotarixeko inguk interesantik izan, Bai. Bueno, Erik Zalegi 14, Zelaya eta Oienar 11, bueno, ja, Zelaya eta Oienarrek garrantzitzu eduke puntu erdi bintzen lortzeko 12 edeltzie, segero, ia lehengo moduen, lehengo situazio bardinien, Erikek, zelo tanto politxein daben, eta azkenin puntu erdi bari gatu di. Goitea, pikautea. Esatez de, inautek irabazitzezela, Gernike, Markine Horrebantxe eta Mutriku. Gernike irabazitzela, Legeitxo finala eta Karmeto finala. Txaina. Berez importantik, Alesek irabazitzez. Parti importantik. Ze, Ales holan pikaute, Eneuk esango, beran zerixuaz da. Pikoia. Pikoia? Bai, ostras, Karinga mutil zerixu da, ez da tontokerixak esaten ibiltzen dan mutil bat. Zerixu Nire mogo zerixu da. Las comparaciones son odiosas. Zerixu da. Bueno, hemen. Bigarren ez eta... Baina Alesek Winterrik ez dugu. Eta gotxo. Oinek, zenbat urteok ez, 23 edo? 23? Ondio, gaztie. Bai, oinek, 23. Badizu, hau danean, La Máquina, Ulises. Ez? Bate gozan pelota dize. Ulises, entzun de bauket, baina... La Máquina. Haren komentaritxo lan honen entzun dugutena, tienes todo para jugar. Tienes cinta, tienes casco, tienes cesta. Santiola parka eskatu bizet. Hone komentarixo baixik. Etxo da, zerizu, erroaimo. Ja, laugarren partidu da. Bai, lau partidu. Ja, jenti, laugarren partidu zesti eitxik. Bueno, baina Bixerrez aztu, daukezu esamen, partido zora harri bi, baina... Espectakularak. Txapelak entzekuek. Diro bioa jokun. Jode, benetan, Bueno, pilu, batzuentzat igule 11.000 euro ez da ezer, baina, Nik esango nuke baiz, badala pixkat, ez da? Bai, nilako diru nuentzat da ez da asko, baina... Baina, zube azterani mantenimentura. Hartu du bere Kau indios. Venga, Martin, oza, saque eleganti, Honek, gero pelota dizi da, lege dizi da, repartitu egetziet. Bai. Baina abizaute da, danak, lehino eskrita. Organiza horai, trabotxo bat. Bai, Finala ero, pau mintzea, ia. Ni pentso justu dala. Bueno, hemen Erik. Goitea gara Ameriketa aldea, eta pentso pare bat irutra oso zela. Goitea, zerixu za, baina etorte zaren ginen euribe, trabotxo bat hartu ika.
Ez atzet, Mosto bat edo. Bixerre hori txeko. Carmen Goitzurri zen bada, basoko batur. Bixer konexion internazionali txeko, baina ez dute kontesteu egin. Ez, Jokatzen nago gain, jokatzen. Goitia, pronto izte, Bixerre finalak atzaldo segitan. Zutzate berdiko amabixek, Baskal Aurretik. Ondo. Luego kontu batzuk kontau. Egi batzuk eta guzur asko kontute guzule, Ana Ameriketaguk, eta... Ez to bestan Goitia guzurra asko ikontauko da denek. Horre kontatu egin, oso binen. Erik ez zelan ebai da bene, peloti gaztau indau, Txapakan gainien ikusi hori. Bana, markagailoen, bigarrez eta... Gutzago logorren partidue. Eta... Markinen Gabon saria ontsa da. Markina Xemengo Gabon saria. Partido mordue. Gabonetan amaitxu bida. R1 amaitzen da, pentsot. R1 die finalak. Eta ikusten zule, badakizue, negune hotza eurixe eta honin, bardin da Gasteiz Bilbo nungu sarien. Hemen frontoen beti aterri itxen dago, orduan, giro txarra duenein, barixeko danetan, ostiral danetan sarrerie, ez da sarreraik kobretan, zabalik goten da frontoie, ate txikixe zabaldu bida, ate txikixe sartu, eta hemen... Hasi bida ate hondixe zabaltzen baina. Bai, nik hori zatot, nik ate hondixe zaliko, militzakela, ate txikixe jentik ez da ikusten edo. Santiago ez da nahi ate hondixe zabaltzia. Santiago bideko eta betorten dinoz, Santiageruk. Bai. Santiago bi Markina Xemendi paseten da, eta sartzen dinoz ikusta. Gure Santiago... Jubiltan nahi neu. Ez, hori... Barixegutan, oineko esan partidu, oin edo beste bat, bullet bera jokatzen ikusteko aukeri aukitza zuen, lehen ezagun Daniel Bandiola, Egul telebizioen ikusteko aukera ikestu zeuki, baina zuzenin ikusteko beran eskumi oso politxe da, eta frontoin zelan koloketen da ikusgarrixe da. Gero, Jokin Arbe, el mago. Peni zen da urten lesioen indala. Pena, bezuaz txartu abil da, gaina bera behonek buru ez da, buru mepestot hori daukela. Ez da horrekuperetan eta hor da bel. Gero, olaran ebi guztetago etorti, Hemen barixutan partido darra. Partido oso onak egoten di, aurretik bezagen duen. Bai, hemen, ostra, edarra kortadie Martin. Hori da, gorputz eta harime soltetie, bitxu, errepikapenien. Epa, osta librado. Baina ez da ikusiko, bai txekue, gorputz eta harima soltado eta kanto. Lehen behin joz komentau ez da, bulet. Bai Markina Xemen eta bai berritxuko frontoien be. Horrek esateu, bertan urran daukau zelako ez da. Daukezu ez, Markina Xemen eguaztenetan zeiretatik aurra 3 partido normalien eta barixegutan ostiraletan arratzaldeko bostetatik aurrera 5 bat partido gaztiratik hasi eta nauzizek arte doan eta izaten di preparaziokuk eta egoten di Gabon sariko partiduek eta bai, txapelketa desberdinetako sarrera doan da, etorri, tabernatxo bada, negozu errefreskararri gant hartu. Ostras, zelo peloti sartuen Martinek. Zalegi, horre bezartuko, tranquilon. Eta berritxun be, martitzenetik barixekure, atzaldeko 6 telarenetatik aurrera 3 partido daukezu ez. Martitzen eguazten eguena barixekue, partido zoragarrixek, taberna edarra, pintxo edarrakin. Lehen bialdua, Gabon sariko pelotarixek, en exclusiva, esan gau. Ez da, Hola,
Hola, veteran hola. Hola jogatza hori? Bai. Veteranuena bebialdu dabe? Hola, ez, hori da eliteko... Bai, bota eliteko esan, bai. Hola, veteran hola. Zago, arranki duen ondino, berrota gozultaz ikusten dituzu. Ba, ikusi nahan, jokatzen ez da, ikusi nahan. Kaparruz, antzez gaztiaz, oso ondo gatzen da horrek. Bai, Kaparruz eta ez da heldu itxe finalen bata, Durango, nun heldu, Durango? Ez, jokatu egin dago, semifinalin Ez, Frantzius batuan, Olaran Kaparruz, Solozabala nahizu kontra. Da, Olaran Kaparruz irabazitxo. Ez, baina Kaparruz beste ontsa ikusi dute beste txapelketan baten, bueno. Pon izan baten, hoxe poko batu. Bai. Da, Antxon da bailo bai, Ormatxe Elkoro, Kosme Uranga, Leke Zalegi, eta momentuz Erik Zabala, baina Zabala ikusi dugu. Epa, ez da zabaldu, eta Erik ez behitxu. Behitxu ez dago deja, helduko da. Horra, deja da nebeltzen. Eta oin berak. Hala beste. Errepikapen ari da. Zelako... Guatxa, Tantu errein dugu, Benetan be. Eta, laute hiru zela eta hori genarra aurretik. Hemen ondioik, arrain esaldu bari jak, bulet. Gaur lau pelotari sepeko gordabiz, ez ga guzti asko ikusten. Venga, Martin. Mucho zalegi. Baina, eta aspiradora zalegi. Hemen talde urdinek euse. Bi utz, bi bat galdu aldabe. Baina, bost tanto baino gehiago bentaki. Lehenengo zeta zematen dabe, aztote. Lehenengo zeta, 15 eta 11 irazi dabe. 15 eta 11. Ez da behin puntoik, honek, talde moreak. Oin talde moreak irabazten badu, ondino, kontuz. Ez, baina 12 tanto itxen motxo, ia klasifikaute daz. Ine bi 12 tanto. Erik eta Zaleek 12 tanto enbitxura. Moreak enbidau partidu irabazi eta 12 tanto itxen laga ez. Osa, gaz dauke, talde moreak komplikau dauke. Baina, bueno, eta Martinek ezin sartu. Heldu egin da, baina... Toma, Michael Jackson, bai, Eta txapapera, uixez, Martin, Venga. Aldanik eta gutzkitzen egin bidaz, klaro, honek Erik eta Zaleik 12 tanto inezkero, eure zailkatzen di. Txarto Espanabel. Hiru pasana daukez Erik eta Martin zelaiak. 5 eta 4, Erik eta Zalegi aurretik. Erik. Martin sartu, atzera, kendu baina. Behitxu Zalegi zelan erun. Eta oin Erikek, suabe, pum. Arriesgo barik, tanto. Olakutan Erikek ez dago falletan. Amendoie... talde urdine, hemen da bidin, zailkapenan bile, Argoitia hemen ikustau konzentraute partidei begire. Argoitia...
Eta laguna entrevistitxo, baina ez da animau. Ez da nahi. Eingo neukixo, Beran amabe bakite ikusten dauela, Bai, baina. Haupa, Alicia eta Aitxa segongo daigul. Tomas partu ikusten. Hemen da belle, oien arre, ostras, azarra dail, venga, ez hau honei, Martinei, venga, animo, venga, iroazi mieu da. Baina iroazi eta mabi etxakuela Javier. Buah, zelago rebote gatxairun dauen ez da? Eta, behitxu. Sartu gogan, tantu berana. Bai. Baina, hori behizen da, gatxa sartu eta gatxa ipini nahi barik. Bueno, intenzioi horrexo botati izen da, baina. Beti beste urtetan. Ez, gatxartu zuen normalin alegitz, apurra gatxa epintxa, baina ez da erreta egizuten. Amaika laren gitxeia, erlojuen. Ja, Farixo hotzitxu dugu honek. Afari ez duzu, ja. Venga, oien har. Jup. Oingun, behitxu zalek, ikustu lau horre botien? Ja. Martin Zelaiak ez dutze eskapan iban bipareta, ez da urten, eta behitxu, Erik Epai. Martin saiatu da nahi txen gero, Erik eberak buelta motze, eta berak... Baina, marginen... Algotik bipareta, marginen azu zabaltzen da. Baina oingun ez dutze etxako zabaldu, da Erik ekartu da ero bardin eitzen. Igure pelotik gaztaute gongo zan pixkat. Ezatu zuen pelota barritxaz erretzen. Pelota barritxaz zabaltzen da. Pelotik gaztaute duen ez da egin ez zabaltzen. Zorre, peloti beze egitzen daue, zoze, argizaixo egitzen daue barritxanin edo beste barik narruan koipiz edo da. Koipiz ez dugu, Narru, zautzut, hori labantasun emoteko etxako ezer emoten ez da... Ez, koipiz ez dugu, bera narru, koipizia mototzen. Ze narru jozten da, irakitzen urberotan ipintzen dabe narrue. Gero, narru ipintzen dabe da, gero lotu itxena, gero ez dut ezer emoten ez da. Baina hori narru ja txiku, hori narru eurek jozten da, ez dugu zer, lo único peloti irabilia da, peletan juten da, guk pelau izatetzegu, hazen di, narru zolten da mon, orduan orman gehiago kolpetan da. Baina erretxe gaina lan, kuarteo mon hori juten da, ez da. Baina gero, egiz esan, arixo bera, narru jozteko arixek argizaixo eukitzen dugu. Bai, hori bai. Argizaixo, da orduan horrek hartzen da, nien behigule beste hori baten mogotze, egule ez? Gauzia peloti zuen narru hartu zuen garbi da, orduan orman gehiago labantzen dugu. Horrezak egiten dugu, hemen, segun ze pintxuta pintxuzun gehiago gitxea kolpea. Horrek efektu ditutxu. Hemen Martinen okurri gakuen esmalti, emotio, sosolaku, brillu emoteko, da orduan ez dugu pelotik kolpetan. Ja. Bida mogun. Baina, gero peloti, peletan hazen da. Ikuizu, inaute zela, ikuizu? Hori inatu zeta erretzen da. Zalegi pelota, gero erretza ez edo pintxen bat bez, beti oingo, behitxo oingo bai. Txarrena, gatxa sartzen da barritxetu gero. Zukantxan batza beraz joazen, sartzen dugu pelota bera besta gizena sartu den, supone bera besta gizela, baina sartu itxen dugu. Ez, jakitzen dugu, ze asko sartzen dugu. Da itxetzu, barretxu itxetzu. Da ondio, amorro gitxea moz dizen, egimitze tantu, baina ez duzu egiten. Behitxo. Behitxo egin behar. Oin tak, errebote gatxa, da tak orma kontran ipini, da Martinek ezin sartu. Venga, Martin, animo ba. Alejandro barri besteko eta espaldi zen, berane Osabiana, Martinena. Gaixoik Osabiana. Bai, eta ez dakiz, Ja, enterokoa, bixerko. Alejandro ikusten baza, seguro ikusten zegoezela, besarka bat eta harin ikusten harin hemen frontoien. Erik sakera, Erik Mendizabal. Mutrikuko beste arribitxi bat, mutriku zen pelotari hon dauen,
Bai, horre... Goizerrian aixak, Nik orten dut, Mantzi, atzeno Urreisti, epokan, Erik... Atzeno epokan, nik pentsatu berak goizerri nahola lan hona. Buah, ze sartu dugu baina, ikusi hori? Bai, gatxa sartu dut. Zugo mazinen barrun barretxue. Sale egan da traki. Earra, Martin, oso ona! Betxu, errepikapena ikusik hau, Martin zelaian... Bai, engainau da guztiz, engainau da. Goizerri entrenadore pin izan, eta berantzen medizek, bai aratza Goizerri, oso ondo, eta ero Urrestia Mantzi du bai, orduan, ni pentso baugula zer ikusi ze Goizerri entrenadore modu, berak egin daben lana, lau pelotari on atetako. Ez daite ondoen, Goizerrik lagain dauen entreneti edo... Bai, ez haxen zuote neupe Goizerrik lain dabela, eta oin Urrestia bile entrenadore modu. Bai, Bai, ze oso zentzuna, baina ez daite, ez dut ena seguru egon da... Hemen, Erik gozo sartu, bai dau, baina gaztau peloti eta bigarren jarri zen, bigarren, bai. Ba, gero Markino, aipatzu profesional mailan, Goitea, Ibar Luzea, Zalegi, Arbe... Zeu? Neu bai, Danean oso ondo, utxe zelaia Dania doie, Markino eskolik individualmente pelotari pilo bat atetatxu. Bai, hombre. Eta gorengo mailan da izenak, aurrek urtin adibidez, Winter, All Star, Donosti, Hondarribi, danak Markino pelotari xigo zinak. Gero nesketan bai, nesketan Erika Arai, dana irabazten da. Kantxeru bezer ikusiko da orduan? Ba, por supuesto. Erran Santi Olabe. Atzein entrenadora ona bizu, da gero Markineko ona bai partido asko organizetan di. Hori da. Toki danetatik etortzen di pelotarisek. Geure hartin lehen egun berroa hori pike esan nuen, horrepe itxetzu nahi zeti bestia irabazi eta motivazio bat. Ez baina garrantzitsuen hori da, hemen pelotari honak etorri nahi izetie ona jogatza barixegutan esate honez, ezta? Hori da, zelan bai daben peloti, amarreta zei, biben tanto bat eitxi, zelaiak eta hoien arrek, baina oso gaz dauke zelkatzea. Bi tanto itxe matxue, ja listo. Bai, listo, ja... Venga, Martin Amedor sakitata, beran peloti eskatu dau. Pentsot, bardinaz doizela, zalegin da pelotia segitza, ze euren gordin dauz iztun. Ba, betxu, honek konteten dine zerak ez da, zerak, aurrekune... Kuriosiadik ez da, ba, Martine itxurian ez, Daniatik hartutez ez da. Martine ez da, Daniatik ekarten idutez itxuria. Da, eukitxotxo arazotxo batzuk dulan humedade diferenti dagoen lez, eta gero hona etorri txekun, ba, klaro, zestibe oso erremintxa berezia ez da, bulet, hori zeupe bakizu. Erutozu da, humedade diferentzizi, ordune igul hemen zestie, de lujo da, dero ara juteza eta igul formi aldatu edo harin apurtu edo alrebez, ez da, hangu hona etorri txekun. Bai, baina... Eixiatik bazu, horrek ejan, normalen egutxu pelotari txarro. Zeuko egutxu, Pelotari txarro egutxu horrik. Ze López ego bateo plastiko, zukin, Lópezek edo zeaz joatzen. Bartemari irabazten dau, erkia ikustxo ez da zaharrekin da Bartemari irabazten dau. Normalin nilago gabarreru, kejeta zestie eta bat eta bestie. Bulet, a ber, zeure buru ez gitxietzi, zazpi finaleta heldu bat urte betin. Hori ez da gabarrero baten, gabarreroan izango zen... Tiene dos lecturas. Ez, baina nire zen da, a ber, zesti behi bada, erratitza... Osta, Martin zelo peloti sartu den oin, Eta gatsa ipini, ja... Bai, salek erongo dago. Salek horretako da. Zesti behi bada, erramintxa bat. Guztora egituzune, ondo sentidu zarine hori, baina... Pelotari handixek,
Bai, edozeaz joatzen da, ez da. apur bat Sale que señor. modu topetan da. Ba, korten asesatea dago, Javi Salaberria, Pichu, el Jordan de las canchas, Miami, azkenengo hori zestazarraz joatzen izan. Javi txarrikua. Konpondu, horre egixarren duken, Javi. Bai. Zestazar bat azibilizala, konpondu itxe bala, da beraz azkenengo horretan. Nik adibidez, zei gertot, nik hiru zestie, nik indarraz jogatzozun lez. Indarraz jogatzuten ez. Zesta indartzu bizo. Nerruxuaz, nik zestik galtzen dabe momentuen apur bat hori, ja igerritxetzet. Puntxe galtzen da niz hori pelotik ezotzu lago bizi urtetan, ez da? Hori da, ja topetan gustora eta horre da eusanak, baina ez dutena, Lopezei moten zuen lau jo zestazarra eta arek Bartemanik galtzen. Hori bezate pesa osten, Lopezek bai, plastikoaz konpondu duk ez ez zan plastikoaz konpondu duk. Bai, ari barren notze. Ari emotzen zu raketa bat zesaz jokatzen dago. Bai, Imanol Lopez. Ez esango bera gaitxik, horrepe dana irabazi dago. Zein eskusak, neu eskusasko pitxeko izena. Ez dut izango esetzik. Ba, segur, ez dut nizu eskusasko ikentzun ba? Ez dut ez etago balitxo. Atzein kontutu izan, zeu guzun hona, zeu guzun txarra, mejorau alduzune txarra. Eta horrek eskusak beti izategun, que si el juez, que si el aire acondicionado, que si no sé qué. Ez dut ez etago balitxo. Inoz pazta mon, azken aldixen igual, pelota bizixe. Da Derrion kontra jobatzu da, jode, ez da justu, horraz pelota bizaz Derriok eskumiaz bera bakarrik. Karo, baina zeupe pelota bizaz, zaiz? Hori abilia hori mineitzeko bera duke. Orduan ba bueno. Ba, baina, galdu iban aurreko partidua, da erkiaz bikote baina. Barandika da Lekerikan kontra, ez da? Bai. Galdu da finalin zuen kontra da zoin. Barandika da Lekerika. Aztelenerako, ze plan daukezu? Bueno, gero artikulu bat irakurnean da... Anitzeke bakarrik jogatu gala pentsakot. Derrio, haitxetu duzu nien. Aritzaz hoxe pazten da. Bai, bera jogatzen da nien... Atzelari ze, astu itxen da. Bai, gero bere presio larregi sartzako, aritzei apurtxu alagain biako arnazi hartzen, Aritze... Bale, honena alabaki hau, baina alagain biako arnazi hartzen, Bere presioek egin biako apurtxu bat, Atzeneko, bi winter eta mo, bai. Ibarluzeaz irabazi hau, da Ibarluzea bai aritzaz irabazi hau. Baina Ibarluzea be... Kriston, partidu getatzen ze Ibarluzeak aurrera? Oso ondo jokatu da bat abezi. Askotan... Egon dela bi winterren esate baterako semifinala Ibarluzeak getatzen. Eta finala be ixixe bai. Bai. Ibarluzeak getatzen. Askotan aritzaz jokatu zuen, atzelari xe... Astu itxen da edo meritxu kentzako atzelari xei, baina partidu askoaz. Atzelari xe laguntzena, aritzeke bidauena hori atzelari xean laguntzea. Izea, aritzeke berakarrik irabazi partidu, baina... Baina, aritzei behi hori presio... Eixate asko guztetan hori zagerue... Bai, gitxestie. Bai. Eta gero aritzei bere presio larregi sartzi ez da honan itzago, ze... Aritz tranquil dagoen joko da, potenzial dana ordointxetaten dau da. Orduan gozada da ikusti. Kontrari joan zatez, baina... Haupa, Aritz. Sorte hon urrengo winterrin be. Durangon eza finala zailkatu, baina... Bueno, sorteo... Gozatuko zure partidukin barri do. Nire kontra jokatzen hori bai, Zabalan kontra jokatzen zuen nien galdu egin, Egun txarra euki eta... Ez igulak arrazi bitxe zaitu, hori behizeleik, Egulet? Ia honioik, barri do bigarren winterra irazi bizuen. Epa... Abetxu, beratzi garna, batoz beti gora, Baina ikustotena, betxu, aurrelari bitxe daz bost pasagaz, ezta? Bai. Eta hoine kontu zibiliko Martinek. Eta erik ez zelao tanto elegantin da, dejatxu, Vale.
hemen arazatxo bat egon da markagailuen hor YouTubekun, eta... Bueno, ja... Amairu eta amar, ja, Urbietan talde urdine ja sailkatu da finalera, final ondire, Ja, finala dugu, lekoen taldie, Urbietan kontra. Bai. Eta, bueno, ia zelan horre luze junda asuntu beha. Horrengun lau partidu egin igularintxoa zibiko da. Da, bueno, nintxe, erik gatzera, oienar, zelo peloti sartu da ben. Zelako peloti sartu da ben. Zelako peloti sartu da, horma kontra, no? Argoitia bikusitza bolako ma sartzen. Argoitia bekizton partidu jogatu ditxo. Argoitia pelotari zehatxo. Entenditzen ez da benape bera jokatzen ikusitxe, badaki Argoitia pelotari xala. Hor da, gaur behik ezten da. Kontrarizioen kontra zela jogatu, Bixer. Gu handik gure ondun bertan da. Hor da, el futuro, la pelota, horre giru gaztiok. Ia Bixer edo, Ametz eta... Arrasate. Arrasate munduko hankai bizkorna dukezena, ez da? Hanka guin, hanka dukez. Venga, Martin, atzera, txitxaka! Hori berun zale egin seguru. Baina hori zure lagunek... Zeukuen. Ez da berun. Erretzet. Txapara, ostan. Txapara, ostan. Zalegi barre itxen dau. Baina, bueno, ja baki, itxurian ez baki zailkatute dago izela. Finalin daula. Bueno, hantxe... Amaitzen da nien partidua, faltza, jominez? Bulet. Faltza, gara berandu da. Gado kamaik ade, bai, eta gero ze. Estomagun tigri dago izela goera. Hola, ez da lorik itxik. Eta Martineko eskuretorean... Maitxu da, finala badu. Bueno, partidu amaitxu da, eta Bixer daukagu partidu ikusgarrixe. Zeintzu daukauz, alde batetik, Erika eta Alizek jokatuko dabe Lur eta Fridan kontra. Eta beste partidu mutilek jokatuko dabe Aron eta Argoitia. Erik eta Zalein kontra Gabon Bulet. Bai, Gabon. Eta beste ibarik ikusen zuelok, Gabon eta Bixer, badakizue, etorri Markina Xemenera Ferixiaz disfrutatzera lehengo, eta gero, sarrerie merke-merke okezo 10 eurotan, 3 ezin hobie, eta final zoragarrixek.